Egun hon ikusentzuleo gementxe gaude konexio honetan master mailako txirrindulariak irtetzen diren unean Ormaiztegiko nazioarteko 53. ziklo-cross honetan. Gaurkoan guztira 5 lasterketa izango ditugu, masterak oraintxe bistan goizeko 9 puntuan irten direnak, ondoren kadete mailako gizonezko eta emakumezkoak izango dira lehian, juniorrak, open emakumezkoak eta bukatzeko eguerdiko ordu batetan open gizonezkoen txanda izango da. Jekin betera, Julen Goikotxea, egunon? Egunon, Julen. Eta zuk esan bezala ez, 5 lasterketa bizitzeko aukera izango dugu, gaurkoan Ormaiztegin, 53. ziklokros honetan, eta zuk ondo esan bezala, aurten nazioarteko izaera berreskuratu duen lasterketa, UCI C2 mailako lasterketa izango da, eta zuk ondo aipatu duzun moduan, ari gara, master mailako txirrindularien irteera mailakatu hori ikusten, eta lehendabizi, masterren lasterketa hori izango dugu, baina pixkanaka goiza ere, berotzen joango denaren esperantzarekin, hementxe, Ormaiztegin, ziklokros goiz eder bat igarotzeko prest. Hala bai, esaten nuen ez, irterak pixkanaka ematen ari dira master maila honetan, dagoeneko ikuste ditugu azkeneko txirrindulariak irten direla, master 50 eta 60 mailakoak egin zuzen ere. Eta bueno, pixkat errepasoa egin ez, esasiko gara master 30 mailan lehenengoak irten diren hauek, goitzeko 9 puntuan, 11 txirrindulari ditugu. Master 50 mailan 32, hauen minutu bat beranduago irten dira. Eta oraintxe pantailan biztan zeuden noiek, master 50 eta 60 mailako txirrindulariak guztira 22 txirrindulari. Hori da, zuke esan bezala, irteera mailakatu ikusi ditugu, jada Ormaiztegiko zirkuito honetan, gero ere zirkuitoaren inguruan hitz egiteko aukera izango dugu, baditu berrikuntza batzuk aurtengo zirkuito honek ere, antolakuntzan ere badakigu, gauza jakina da, aldaketak egon direla orain, Gorka Izagirre buru duen taldetxo batek hartu du lasterketa antolatzeko ardura, beti ere, iraganean lasterketaren antolaketan aritu diren hoien babesean, horretaz ere jarduteko aukera izango dugu, eta zuk esan dagoa, master maila honetan guztira 65 parte hartzaile izena emanda, guztiak ere irteera mailakatu hoien ostean lanean ditugu, eta pixkanaka joango gara ez, zuzeneko irudi hoietan, lasterketaren bilakaera kontatzen, eta ikusiko dugu, master maila honetan, gero izenak ere ipatuko ditugu ez, gure kinilatxoak ere egingo ditugu, zuek ere, ikusten zule zaretenok ere, gonbidatuta zaudete, YouTubeko txatean, zuzeneko txat horretan, zuen iragarpen, iradokizun, komentario eta gainontzekoak egitera, eta Julen ikusten ari gara, jada Ormaiztegiko barrutian bete-betean lanean ari direla, ziklistak. Hala, ikusten ditugu txirrindulariak ibilbidean daudela, hortxe master 60 mailako txirrindularia, 50 urtetik gorakoak ere. Eta, eguraldian argiago ez, belainoa, eguraldi hotza, 5-6 gradu izango ditugu hementxe Ormaiztegin. Eta, esaten ziklokros giroa, bertan daukagula, atzo Elgoibarren euria, gaur belainoa, hotza, eta zemuzko lasterketak ikusten ditugun gaurkoan. Hori da, ez da orain arte esaten ari ginen, udazkenari kostatzen ari zitzaiola iristea, giro epela, euririk ez, hegoaizea, asteburu honetan ari gara ikusten, hori aldatu dela, azken egunetan euria gogotik egin duelako, inguru hauetan, gaur ere, hortxe ari gara goize fresko hori, belaino itxia, Ormaiztegi inguru honetan, espero dugu, goizak aurrera eginala, eguzkiak ere, zulatzea, belaino horma hori, eta giro goxoago batez gozatu alizatea, eta pixkanaka, ikusten ari garena Julen hori, zirkuitoa nolakoa den, ez zati dituen, joango gara, goizean zehar itzuliak osatuala, lasterketak osatuala, zirkuitoa ezagutzen, baina ari gara ikusten, eta oraingoz behintzat, master maila honetan, maila ezberdinetako txirrindulariak, elkarren segidan, balen da biziko itzuliak osatzen. Eta zenbat itzuli diren oraindik ez dakigu, baina 50 minutuko lana osatu beharko dute gutxi gora bera master mailako txirrindulariek. Lehenengo itzulia osatzen duten momentuan jakingo da zenbat osatu beharko dituzen, eta bien bitarte hortxe ikusten dugu ez, Mikel Santamaria lujua taldeko txirrindularia, master 30 bera favorito nagusietako bat, eta hortxe ikusten genuen suposatzen dugu lasterketa buruan.
Bai, hala iruditu zaigu behintzat, bera erakutsi digute, bizikleta bizkarrean hartuta, Maldangora korrika, ikusiko dugu, barrutia ere, lokatzaldetik eta nola dagoen, eta zuk esan bezala ez, Mikel Santamaria, master 30 maila horretan, erreferenteetako bat, aurten, iragan astean, besteren artean Karrantzan eta Murrion hirugarren postuak lortuta, eta oraingoz behintzat badirudi bera dela lasterketa buru horretan nabarmentzen ari dena, eta ikusi dugu baita ere, master 30 maila horretan Manu Quintanilla bera ere, buruan zebilela, lehendabiziko postuan zebilela, beraz, gutxi gora bera Julen esan genezake ez, hasiera batean aurre ikusi zitezken izenak, lehendabiziko itzuli honetan jada pixkanaka badirudi nabarmentzen ari direla. Hala da, bai, Aitor Zabaleta ere master 60 mailako txirrindulari ikusten dugu hortxe Xabier Mendiaraz master 50 atzetik, eta hauek izan daitezke pixka favorito nagusiak ez da, Mikel Santamaria aipatu dugu, Manu Quintanilla ere 50koen artean, Aitor Zabaleta 60koen artean, eta master 50koen artean ez ditugu ikusi oraindik ere oso zehatz, baina Iñaki Carro izan daiteke izen nagusietako bat, eta favorito nagusia, aurtengo lasterketa ia guztiak irabazi ondoren, soilik Isak Suarez izan du bere aurretik, eta gorkoan Isak Suarez Europako txapelduna ez daukagu bertan. Eta horrek gara ikusten, goizeko bederatziak pasaberriak dira, baina pixkanaka, ormaiztegin arnasten da, jada ziklokrosa, ikusten ari gara, zirkuitoko puntu ezberdinetan, ikusleak ere jada goizeko lehen ordu honetatik ari direla batzen, hori ere eskertzekoa da, badakigu, ormaiztegi ziklokrosa beti denik arnastu izan duela, eta gaurkoan, iazko etenaren ostean, 53. ekitaldi hau, proba berreskuratuta, esan dugu, espero dugu, ziklokros goiz eder batez gozatu ahal izatea, eta orain ikusi dugu, lasterketaren une honetan, ari direla, ziklistak pixkanaka hasierako tropela nagusi hori apur bat sakabanatu, eta jeitxiera zati batean, horbel artean ere ikusten ari gara, eta hori du Julen ziklokrosak hemen teknikak ere asko balio du, eta ikusten ari gara, batzuk aldapa bera arazotxo batzurekin bai, eta hemen ikusten ari gara, beste taldetxo bat ere, tropeltxo bat ere osatu dela. Hala bai, enborren gainetik ere ikusten ditugu txirrindulariak igaro beharko dutela, eta zirkuitari dagokionez, aldaketa batzuk ere badira, ez? Utzi mailako lasterketa denez, hasteko ikusten den gauza nagusiena zintak izan horrez, beste maila bat jarri dute, irizarren kolorekoa, besele nagusiaren kolorekoa entzuten ere, ez? Horri gorkak aipatzen zigun duela egun batzuk. Eta aldaketak ere izan dira, bi kontrola, bi boxeak bizikleta aldatzeko gertu egun barra daukate, bere helmugagunea ere berreskuratu dute aurreneko urtetako gunetara, udaletxe pare hontara, ez da itxune parean egingo azkeneko edizioetan egiten zen bezala. Eta aldapa ere azkeneko edizioetan ohituta gendenez, bihurgune bat egiteko zuzenetzen jaiste, Korka eta Ione egizan zuten erorikoaren ondorioz. Eta aurtengoan berriro ere, zuzen jaitseko dute. Hala ere, master eta kadete mailakoak ez dira aldapa horretan jardungo. Ez goruntz eta ez da beruntz ere. Nola baitere, ormaiztiko ziklokrosaren esentzia hori, malda hori berreskuratuta, eta horre irudietan duela gutxi ikusi dugun beste parte hartzaileetako, beste txirrindularitako bat, Patxi Fia bera da, hau ere master 50 maila horretan parte hartzen ari dena, atzo, Elgoibarren garaipena lortu zuen txirrindularia, beraz, gaurkoan ere saiatuko da, zer esana ematen lasterketa honetan, eta horari gara, zuaitzari heldu, eta bihurgune hartu, eta zuk esan duzuna, Julen, zirkuitoa nola baitere, herrira gerturatu dute, lehendabiziko itzulia ere osatzen ari dira, hortxe, Ormaiztegiko udaletxe plaza inguru honetatik igarotzen ari dira lehendabiziko txirrindulariak, lehendabiziko itzuli hori osatzen, eta Julenek lehen ondo aipatu duen moduan, 41 minutuko lana osatu beharko dute, laster jakingo dugu zenbat itzuli izango dituzten, eta hortxe bertan, helmuga puntu hori, aurtengo berrikuntzetako bat, esan bezala, lasterketa nolabait ere herrira gerturatzea erabaki du antolakuntzak, pandemiaren aurretik egiten zen moduan, beraz, Ormaiztegiko ziklokrosa esaten ari garen moduan, iraganeko ohiturak berreskuratzen aurtengoan. Hala bai, eta lehenengo itzulia osatzen zuten une horretan, ikusten dugu nola 9 minutu pasatako lana egin duten, kalkuloak erresa dira, ez da, 40 minutu, 10 minutu gutxi gora bera lehenengo itzulia, estimatzen dugu, oraindik ere epaileak esan beharko dute, baina 4 itzuliko lasterketa izango dela, beraz, beste 3 osatu beharko dituzte. Horrari gara ikusten, Ormaiztegiko herriguneko, barruti ezberdinetan, helmugatik
igaro aurretik hortxe, berriz ere zelaitik atera, orain tarte, asfaltoko tarte batean sartu, herrigunean bertan, eta Julenek aipatu duen moduan, batzuk jada lehendabiziko itzulia osatuta bigarren itzuli horretan, beste batzuk oraindik ere lehendabiziko itzuli hori osatzen oraintxe ari dira, helmuga puntu inguru horretatik pasatzen, eta horari gara ikusten, bi txirrindulari, nolabait ere, bidean dauden zailtasun horiek gainditzen, esi moduko horiek gainditzen, eta pixkanaka aipatu duguna master maila honetako lasterketa honetan, bakoitza bere lekua hartzen, lasterketa ibilbideari da ziklista bakoitza bere lekuan jartzen, eta hortxe ari gara ikusten une honetan 386 dortsalarekin iruditu zait Cesar Bastardo izan ziteken txirrindulari hori irudietan genuena. Hortxe bai, Cesar Bastardo ikusten lehenengo itzuli hori osatzen, eta oraindik ere lasterketa buruan, Txutxin Ibañez Loio ere enborren gainetik, Europako txapelduna master 60 mailakoa ere ikusten dugu bere atzean. Eta esaten genuena, zaila daukagu horrenik ere streaming honetan lasterketa burua kokatzeko, lehenengoa bai master 30 mailako txirrindularia lehenago ikusi dugun bezala Mikel Santamaria dela aurrek ikusten dugu, baina master 40koa guztiz nahasita ikusten ditugu eta ez da erretxa. Patxizia ikusi dugu, Iñaki Karro oraindik ere ez dugu ikusi, eta Ramon Liaño, Andoni Media ere, suposatzen dugu aurreneko postuetan izango direla, baina kokatzen ditugun gutxinaka. Hori da, joango gara bakoitza bere lekuan kokatzen, eta ikusten ari garen irudi dotore hauek ere, Akon Mediako lagunek drone bidez eskaintzen dizkigutena, gortxe Ormaiztegiko barrutiko zati ezberdinetan, zirkuito honetako zati ezberdinetan, drone bidezko irudiak ikusteko aukera izango dugu, eta horrentxe Julenek aipatzen zuen moduan, hortxe, Juan Mariano Bárcena ikusten ari ginen, Europako txapeldunaren, master 60 mailako Europako txapeldunaren, seinale hori edo ikur hori mailotean ikusten zitzaiola, eta ari gara ikusten Julen jaitxiera hauetan, oraindik ere sekulako lokaztirik ez du ikusten, baina goizak aurrera eginala horre lokatza sortuko dela argi eta garbia da. Hala bai, azkenen belainoa daukagu nagusi, belainoak ezetasuna egertzen du, eta ezetasunarekin beti ere lokatza atzokoan ere nahiko euri izan genuen hementxe, Ormaiztegi inguru honetan, Elgoibarren ere ikusitzen, behingoz lokatzez betetako zirkorosoa, eta argazkiak eta ikusten ibili gara, bertan ezin izan ginen egon, eta benetako zirkorosoa. Gaurkoan ez dut uste, hainbesterainoko lokatza izango unik, baina tira, Ormaiztegiko ibilbide hau gogorra egitena, gogorra baitu pare bat malda, eta bai goruntz, bai beruntz. Egia da, gorazko malda guztiak asfaltu gainean, hormigoi gainean direla, baina beragoan ere tensioa nabarmen, eta tira, erorikoak ere ikusten dira, lokatzaren erruagatik esan dezakegu, pixka nola bizikletak irriste egin, eta gertatzen direla. Zalantzari gabe, erorikoak sarri izaten dira, ziklokrosean, zorionez, esan genezake, lokatzetan edo belar gainean erorita, mina hartzea ez dela, ohiko egia izaten edo, behintzat, leunagoak izaten direla kolpe horiek, espero dezagun, alde horretatik behintzat, inork zentzu horretan minik ez hartzea, arazorik ez izatea, eta hortxe ari gara txirrindulariak ikusten gogoratu, Master 30, Master 40, Master 40, eta Master 60 mailetako ziklistak ari garela ikusten, beraiek dira eguneko lehendabiziko lasterketa honetako protagonistak, Ormaiztegiko 53. nazioarteko ziklokros honetan, eta pixkanaka esaten ari garen moduan, joango gara lasterketa honetan parte hartzen ari diren maila bakoitzeko txirrindularien lasterketako egoera kokatzen, joango gara aipatzen nortzu diren maila ezberdin horietan lasterketa buruan, gogoratu, gure aurreikuspenen arabera, hortxe 4 bat itzuliko lasterketa izango dela, lehendabiziko itzulia osatzen 10 minutu eskas behar izan dituztelako, eta gutxi gora bera 40 minutuko lana izango dutelako txirrindulariek, eta aipatzen ari garen moduan, joango gara, goizak aurrera eginela, zirkuitoa bere osotasunean ikusten, zirkuitoaren ezaugarriak aipatzen, eta baita diogun moduan, lasterketa honetan parte hartzen ari diren txirrindulari bakoitzan, non dabilen eta maila bakoitzeko lasterketa burua nor dagoen kontatzen. Ikusten dugu orentxe pantaia Mikel Santamaria, bera lujua taldeko txirrindularia atzera begira zijoan, beraz aurre ikusi dezakegu gertu dauzkala bere jarraitzaileak, Markel Uriarte ere elastiko urdinarekin ikusi dugu atzo Elgoibarren garaipena lortu ostean,
Tira, jakin ezakegu hor aurreneko postu horietan dela, baina baditu pare bat txirrindulari bere aurretik behintzat. Hortxe Mikel Santamaria beraz kokatuko genuke, Master 30 maila horretako lasterketa buruan, bigarren itzulia osatzen ari direnean, pixkanaka, beste mailetako lasterketaren egoera kokatzen ere, joan gaitezken, aipatu du, Julenek lehen ere, Iñaki Karro ari dela izaten ez, Master 40 maila horretan, orain arte jokatu diren lasterketa ia guztietan jaunda jabe izaten ari den txirrindularia, ikusiko dugu, Patxizia ere ikusi dugulako, eta Master 50 lehen aipatzen genuen, Manu Quintanilla bera ere, lehendabiziko postu hoietan zebilela, berriz ere Patxizia ari zaizkigu erakusten, Patxiziaren irudi hori ere ikusi dugu, hemen beste bi txirrindulari ari gara ikusten, pixkanaka esaten ari garen moduan, joango gara, ziklista bakoitza maila ezberdinetako parte hartzaile bakoitza kokatzen, lasterketaren egoera zein den kokatzen, eta horari gara, Julen, aipatzen zenuen bezala, igoera hoiek ikusten, eta hortxe, bizileta bizkarrean hartu, eta batzuk erdikorrika, besteak oinez, maldako gorroi ere aurre egiten. Eta bien bitarte, ikuste ditugu nola txirrindularia dagoneko bigarren itzulia osatzen ari direla. Horrentxe, helmuga paretik ere ikusi ditugu pare bat txirrindulari, lasterketa buruan direnak igarotzen. Beraz, lasterketaren erdira iritsi gara une honetan, eta lasterketa buruan Mikel Santamaria, baina oraindik ere ez ditugu kokatzen gainontzekoak streaming honetan. Gutxinaga joango gara, egukitzen goiza luzea da, eta bueno. Hori da, hortxe ikusten genuen 353 dortxalarekin, Alejandro González, zirkuitoko zati batean, orain beste 3 txirrindulari jeitxiera bat egiten ikusten ditugu, hementxe beste taldetxo bat ere gogoratu, Master 30, Master 40, Master 50 eta Master 60 mailako lasterketa dela eguneko lehendabizikoa, goizeko 9:00 martxan jarri den lasterketa, ondoren kadeteak izango ditugu, ondoren juniorrak eta pixkanaka eguneko lasterketa nagusietara hurbiltzen ere joango gara, esan Julen? Eta hemen ikusten genuenez, Andoni Jimenez hortxe Master 50 mailako txirrindularia, berarekin batera Jose Luis Rebollo, hortxe ikusi ditugu bi aurreneko txirrindulari horien, Manu Quintanilla ere gertu, eta suposa dezakegu Master 50 mailako lasterketa, hortxe dagoela, ez? Txirrindulari horien artean, Andoni Jimenez, Manu Quintanilla, Jose Luis Rebollo, hie dira hortxe aurreneko imaginatean ikusi ditugun horiek. Hortxe beraz, esan genezake Master 50ko maila horretan, 3 ziklista hoiek, Manu Quintanilla, Andoni Jimenez eta Jose Luis Rebollo direla lasterketako lehendabiziko postuetan dabiltzana, gogoratu, bigarren itzulia osatzen ari direla ziklistak, batzuk jada osatu dute, pixkanaka beraz lasterketa erdia ere gaindituta, eta Master 50 maila horretan, diogun moduan, Manu Quintanilla, Andoni Jimenez eta Jose Luis Rebollo izango genituzke, biziko 3 postu hoietan, eta pixkanaka saiatuko gara, maila ezberdinetako lasterketaren egoera, lasterketaren bilakaera ere kontatzen, orain hortxe ikusten genuen, Juan Carlos Egiluz, besteren artean, horri garo den azkena, Xabi Kortabarria, Master 30 mailako txirrinduleria ere bihurgune horretan ikusi duguna, eta hementxe, helmuga puntutik igarotzen txirrindulariak, bigarren itzuli hori osatzen ari dira pixkanaka txirrindulariak Ormaiztegiko 53. ziklokros honetan. Eta dala, ez, Master 50 mailan esaten genuen bezala, Andoni Jimenez eta Jose Luis Rebollo dira bitxirrindulariak hortxe buruan ikusten ditugunak, Aitor Zabaleta Master 60 ere Aluminioz Txipi taldeko txirrindularia horrentxe bigarren itzuli hori osatzen 60koen artean lasterketa buruan. Eta esan bezala, Master 50etan 3. postuan Iñaki Parada eta Carlos de Miguel 4. postuan. Horiek izango dira, kokatu ditugun txirrindulari horiek. Hortxe beraz, Master 50ko lasterketaren egoera hori, Master 60 maila horretan, Julenek ondo aipatu bezala, Aitor Zabaletak osatu ditu lan erdia, bigarren itzuli hori ere osatu du, eta orain berriz ere, drone bidezko irudia, kakon mediako lagunek eskaintzen dizkiguten drone bidezko irudia hauetan, ari gara, Ormaiztegiko barruti hau, pixkanaka gehiago ezagutzen, hortxe, ziklista bat nabarmenduta ikusten ari gara, ea Master 30 eta Master 40ko lasterketen egoeren berri ere, laster emateko moduan gare, baina hortxe datua, Master 50 maila horretan, Andoni Jimenez eta Jose Luis Rebollo izango genituzke lasterketa buruan. Eta Master 50etan hortxe biztan daugaguna dudarik ez, zalantzarik ez, Mikel Santamaria dela berak
Medina de Pomar eta Bilarkaion garaipena lortu zuen, eta gaurkoan Ormaiztegin ere garaipenaren bila lehenengo minutuetatik ikusi dugu. Lehendabiziko minutuetatik bai nabarmendu da Mikel Santamaria bera esan dugu, iragan asteburuan, Karrantzan eta Murrion ere 3. postu hori lortuta, oraintxe zirkuituak duen igoera hoietako batean ikusten dugu Mikel Santamaria garaipenera bidean, Master 30 maila horretan beste garaipen bat zakuratzeko asmoarekin, lasterketa buruan nabarmenduta ari gara ikusten, Mikel Santamaria esan bezala Master 30 maila horretan, orain berriz ere, asfaltoko zatia utzi eta berriz ere hortxe, bizileta bizkarrera, eta lasterka igoera bat osatzen, zirkuitoko barrutiko igoera bat osatzen Mikel Santamaria atzera begiratzen du, baina oraingoz behintzat, nabarmenduta lasterketa buruan bakarrik, Master 30 mailan Mikel Santamaria. Eta hor ikusten dugu aldaketa nagusi bat, ez? Hortengo ibilbide honetan, esan bezala Master eta kadete mailako txirrindulariak ez dute hormigoizko aldapa hori goraino igotzen, baina beste urte batutan zelaiera sartzen ziren momentuan berantz egiten zuten. Ikusten dugu aurtengo honetan, pixkat maldan gora egiten dutela, eta tira hortxe, bigarren txirrindularia ere ikusten dugu, ez? Elastiko urdin horekin, Markel Uriarte Aretxabaletara, atzo Elgoibarren garaipena lortu ostean, eta gertu dago, Bai, atzo zuk esan bezala garaipena lortuta, horrek ere emango zion indarra gaurkoan, Mikel Santamariarekin leian aritzeko, hortxe ari gara ikusten, Mikel Santamaria, boxetako eremu horretan, eta gertu dauka, Julen, gertu dauka Markel Uriarte, ikusiko dugu, lasterketako bigarren zati honetan, azken itzuli hauetan, atxabaltarrak gai ote den, Mikel Santamaria estu hartu, eta azken itzuli hauetan leia polit bat eskaintzen diguten. Hala, ikusten genuen hortxe lasterketa burua elkartzen ari zera, ez da, 3. txirrindulari bat ere gertu ikusten dugu, baina oraindik ere ezin dugu zehaztu horren, zu oso argi ikusten komediak emandako irudi hauetan, baina hementxe helmugatik igarotzen direnean, dorsalak aputatuko ditugula. Hori da, bi bitartean horrari gara ikusten, Ekaitz Mazorriaga, 352 dortsalarekin, Elorrioko banan taldeko txirrindularia, Master 40 mailako txirrindularia, eta horrari gara, 3. ziklista unorden identifikatu dezakegun, ez dugu dortsaleik ikusterik izan, baina kontua hori da, Master 30 maila horretan, Mikel Santamaria eta Markel Uriarte, lasterrak aso elkartu egin daitezkela, Markel Uriarte gero eta gertuago dagoelako Mikel Santamariaren gandik, eta 3. postu horretan datorren txirrindulari ere, pixkanaka, aurreko bien gana, apurka gerturatzen ari da, eta akaso, esaten ari garen moduan, azken itzuli hauei begira, lasterketa buru horretan, 3 bat ere osatu daiteke Master 30 mailan. Hortxe, ikusten dugu lasterketa burua ibilbide honetako azkeneko metroak egiten, ia 3 kilometroko ibilbidea Ormaiztegin aurtengo honetan egin dutena, eta azpiko kanpau osatzen duten momentuan, helmugagunetik igaroko dira, 3. itzulia osatuz. Dagoeneko pasa dira 23 minutu irtera eman dutenetik Master 30 mailako txirrindulariak, eta hortxe azkeneko bihurgune hori ematen, helmugatik igarotzen, Mikel Santamaria eta Markel Uriarte azkeneko itzuliaren bila. Hori da. Entzun dugu azken itzuliko kanpai hori, Julen? Kanpai hotxa bai. Entzun dugu. Beraz azken itzulian sartuta, Markel Uriarte eta Mikel Santamaria esan genezake da elkarrekin lasterketa buruan, 3. posturako datorren txirrindulari hori, Jose Kobo, 324 dortsalarekin, Jose Kobo, Elorrion aurten bigarren, Iñaki Karro Master 40 lehen da bizikoa, eta 3. postuan Master 30 mailan esan duguna, ez da? Jose Kobo izango genuke, Master 30 maila horretan, 3. postuan, Mikel Santamaria eta Markel Uriarteren atzetik Jose Kobo 3. postuan, eta Iñaki Karro nabarmenduta baita ere, Master 40 maila horretan, lasterketa buruan. Hortxo era, lasterketa burua, oraintxe biztan ditugun hauek, Mikel Santamaria eta Markel Uriarte, biak urren ez urren. Jarraian, Jose Kobo Asturiarra, 4. postuan ere Daniel Armendariz, eta 5. lasterkeran Master 40 mailako lehenengo sailkatua Iñaki Karro favorito nagusia aipatu bezala. Master 40etan 2. Patxi Zia eta 3. Andoni Media.
Horari gara ikusten, esan dugu, Mikel Santamaria lehendabiziko metroetatik nabarmendu dela lasterketa buruan, hasieran bakar-bakarrik ikusi dugu, lehendabiziko bi itzulietan kasik ere bakar-bakarrik ikusi dugu, baina Markel Uriartek atzetik aurrerako jardunean berarekin bat egitea lortu, eta orain, azken itzuli honetan sartu da Julen, aurretik jarri da, lasterketa buruan jarri da Markel Uriarte, Mikel Santamariari estutu bat ematen ari zaio, Jose Kobo ikusi dugu hirugarren posturako, tartetxo batekin, hirugarren postu horretan, baina hortxe albistea Markel Uriarte lasterketa buruan jarri, eta Mikel Santamariari orain estutu bat ematen ari zaio, Markel Uriarte ari da orain, ardura hartu eta lasterketa bizitzen. Markel Uriartek ere aurtengoan bi garaipen ditu, Elgoibarren eta Elorrion, eta oinetaz gain, badakigu orbearekin batera ibiltzen dela enduro lasterketak Espainiko kopan, beraz, ez jaitsiera horietan bera nagusi izango dela. Eta garbi ikusi da, berak igoera horretan, aurrean jarrietan saiatu da. Jaitsiera horretan estutu bat ematen, eta Mikel Santamaria atzean uzten ikusiko dugu, lortzen ote duen edo ez, kontua kontu, aipatu dugu, hirugarren posturako Jose Kobo izango genukela, aurten Elorrion garaipena lortu zuen txirrindularia, eta Tolosan hirugarren postua lortu zuena, eta beraz, ikusiko dugu, Jose Kobo, Markel Uriarte eta Mikel Santamariaren artean, geratzen ote den, Master 30 mailako podium hau, eta Markel Uriarte eta Mikel Santamariak lasterketaren garaipenerako izan dezaketen lehia horretan, ikusiko dugu, nor nagusitzen dute den Santamaria edo Uriarte. Eta bien bitarten Master 50 mailako lasterketa burua ere oraintxe helmugatik igarotzen Andoni Jimenez eta Jose Luis Rebollo, oraindik ere bia batera jarraitzen dute, hortxe lehia bizian Andoni Jimenez ermuko txirrindularia dugu, atzokoan ere Elgoibarren garaipena lortu zuen, Orduñan ere lehenengo sailkatu izan zen, Gijonen, Amurrion, Karrantzan, Elorrion, Medina eta Bilarkaion, hirugarren, beraz, podiunak asko dazka, bigarren posturik ez, eta ez dut uste gaurkoan bigarren posturi nahiko duenek. Iñaki Karro ere ikusten dugu jada, hirugarren postuan lasterketan, eta une batetik bestera lasterketa buruarekin bat egingo du. Erne gero eta gertuago dagoelako, Iñaki Karro. Eta Erne, Markel Uriartek erorikoa izan du bihurgune horretan, ezkerrerako bihurgune horretan erori eginda Atxabaltarra, eta hori baliatu du Mikel Santamariak, berriz ere lasterketa buruan tartetxoa zabaldu, eta ikusten ari gara Julen, Iñaki Karrok ere gainditu duela oraintxe Markel Uriarte, eta Jose Kobo ere gerturatzen ari dela, beraz, bihurgune horren ostean lasterketaren egoera berria daukagu, Mikel Santamaria lehendabiziko postuan tartetxo batekin, eta berarengandik gertuen dagoen txirrindulari orain Iñaki Karro bera da, eta Markel Uriarte eta Jose Kobo atzera xagoti datoz. Hori ikusi dugu nola erorikoa izan duen Markel Uriarte gortxe bihurgune horretan, beraz, ibilbidea irristako hor frontoi atzekalde horretan, eta kaso, ondo datorkio Markeli nola azaldu den Master 50 mailako lasterketa burua, Iñaki Karro, atzetik aurrerako lasterketa egiten ari da, gogoratu, minutu bat beranduago irten dela, eta dagoeneko hortxe daukagu lasterketa buruan aurtengo, lasterketa gehienak irabazi ditun txirrindulari hau. Errepaso eginez, Akredan, Medina de Pomarren, Bilarkaion, Orduñan, Tolosan, Amurrion, eta gaurkoan ere, irudi Ormaizteiko nazioarteko 53. zilogros haue ere berak irabaziko duela. Sekulako lasterketa egiten ari da atzetik aurrerako jardun horretan, aipatu ditugun Mikel Santamaria eta Markel Uriarte eta Jose Koborekin batera, lehendabiziko postu egitara horbildu da, zuk esan bezala Jule, minutu bat beranduago abiatu da Iñaki Karro, baina sekulako sasoi puntua erakusten ari da gaurko honetan, ezpairi gabe zuk aipatu duzu, denboraldian ere nagusi ari dela izaten, garaipen asko pilatzen ari den txirrindularia, eta ikusten ari gara, hortxe Mikel Santamaria jarraitzen duela Master 30 maila horretan, lasterketa buruan, lehen gertu zituen, Iñaki Karro eta Markel Uriarte, orain bizikleta bizkarrean hartuta igoera hori, lasterka egiten ikusten dugu Mikel Santamaria, eta ikusiko dugu, bigarren posturako lehia horretan zer gertatzen den, eta ikusiko dugu, jeitxiera hauetan, lehen orain Markel Uriarte izan duen eroriko horrekin, Julen, akaso, zalantzaren bat ere sortuko zitzaion, konfiantza purba galduko zuen, akaso. Eta bi lasterketa burua dagoneko batera ikusten ditugu hortxe Master 30 eta 50 mailako txirrindulariak, Mikel Santamaria eta Iñaki Karro. Eta seguru Karro gatzetik aurrera egingo duela, eta hori Santamarienako onuragarri.
Zelantzari gabe, Iñaki Karro eta Mikel Santamaria kasik ere bat eginda ikusten ditugu, azken metroetara hurbiltzen ari gara, eta hortxe boxeetan Mikel Santamariak bizikleta aldatu du, Iñaki Karrok ez du bizikleta aldatzeko auturik egin, eta hortxe ikusten ari gara, Iñaki Karro eta Mikel Santamaria, orain, lehengo postuak aldatu da, Iñaki Karro lasterketa buruan, beraren gandik gertuen, Mikel Santamaria. Eta Jose Kobo ere ikusten dugu orantxe 3. postuan lasterketan Markel Uriarteri aurrea hartu herri, hortxe elastiko urdinarekin Aretxabaletarra, eta bere aurretik Jose Kobo ikusten dugu orantxe Puente Biesgoko txirrindularia. Beraz, estu dauzkagu gauzak, Iñaki Karro eta Mikel Santamaria pixkanaka azken zatira iristen, zirkuitoko azken zati horretara iristen ari dira, atzetik Jose Kobo eta Markel Uriarteren arriskurik ez daukate, beraz, bi txirrindulari hauek, Julen, lasterketa buruan azken metroetara iristen ari garenean. Badirudi beste itzuli bat gehiago izango dela, Julen, oraintxe baieztatu digute, gu azken itzuliarekin ari ginen, baina orotara 5 itzuli izango dira, beraz esan genezake, azken aurreko itzulian Gabriela eta Mikel Santamariak lurrera, Julen. Hala, erorikoa Mikel Santamaria ikusten genuen hortxe Iñaki Karroren erritmori jarraitu nahian, baina erritmo bizia doka, Iñaki Karrok. Zalantzarik gabe, beraz, berriz ere gogoratu, ez dela azken itzulia, beste itzuli bat gehiago izango duela lasterketa, gorotara 5 itzuli izango ditu, beraz, oraindik ere Mikel Santamaria eta Iñaki Karro lasterketa buruan, bat Master 30 mailakoa, bestea Master 40 mailakoa izaten ari diren lehia horrek, jarraipena izango du beste itzuli batean, orain badirudie, pixkanaka bada ere, Iñaki Karrok zulotxo bat zabaldu nahi duela, Mikel Santamaria gezti horretarako baimenik eman nahi, eta atzera xeagotik ikusten ditugu, Master 30 mailako, 2. eta 3. sailkatuak liratekeenak, Jose Kobo eta Markel Uriarte. Eta Master 60 mailan, orentxe 2. sailkatu ikusi dugu helmugatik igarotzen Rafa Jurrebaso 3 minutu eta 16 segunduko atzerapenarekin. Lehenengo postuan, Aitor Zabaleta bera, Master 60etan Espainiko txapelduna eta Espainiko Federazioko rankinean liderra. Eta zerbaitagatik ari da, Master 60 maila horretan, Aitor Zabaleta nagusi izaten ari den emaitza hori kontuan hartuta, nabarmen lasterketa buruan, Julenek aipatu bezala, 3 minututik gorako tartea ateratzen dio, Rafa Jurrebaso hori, Aitor Zabaletak, eta lasterketa buruari begira jarrita berriz ere, hortxe dago, Mikel Santamaria eta Iñaki Karroren lehia hori, Iñaki Karro eta Mikel Santamariaren arteko lehia hori, eta pixkanaka, atzetik datozen Markel Uriarte eta Jose Kobok ere, ikusiko dugu, beraien arteko lehia hori nola eramaten duten, nola neurtzen dituzten indarrak lasterketaren azken zati honetan, eta Julen hortxe ari gara ikusten, Iñaki Karro eta Mikel Santamaria elkarrekin ari dira lasterketaren zati hau egiten, pixkanaka esan dugun moduan, 5. eta azken itzulira gerturatzen ari garenean. Hala, bi txirrindularia batera ikusten dugu Master 30 eta 40 mailakoak, 2. postuan Master 30etan Jose Kobo eta berarik ematera Markel Uriarte, hauek 10-12 segunduko atzerapenarekin dauzkagu, beraz, irudi, garaipena da gainean daukatela hortxe nola estutzen dion, Iñaki Karrok ez du nahi berarekin batera, naizta arerioa ez izan Master 30 mailako txirrindulari hori, bera bakarrik iritsu nahi du, helmugara. Iñaki Karro argazki hori nahi du, Julen. Iñaki Karro nahi du, Ormaiztegiko 53. nazioarteko ziklokros honetan, bakarrik helmugaratzeko argazki hori nahi du, eta zentzu horretan, Mikel Santamaria atzean uzteko saiakerak egiten ari da ikusi dugu, malda horretan estutu bat eman diola, orain badirudi, Mikel Santamaria berriz ere gerturatzen ari zaiola, beraz, lehia politari gara ikusten, Julen, Iñaki Karroren eta Mikel Santamariaren artean, eta zuk aipatu bezala, 12 segunduko atzerapenarekin izango genituzke, Master 30 maila horretan 2. eta 3. postu horretarako Jose Kobo eta Markel Uriarte. Iñaki Karro gogoratzen dugu beste behin ere, minutu bateko atzerapenarekin irten dela, baina hori bakarrik ez. Master 30 mailako txirrindulari guztiak pasatu behar izan ditu, lasterketa burura iritsi eta orain ere
Estutzeko gogoak eretzen zaizkio. Bai, eta esan genezak edo iragarri genezak ez dela azken estutua izango, beste saiakeraren bat egingo duela, bien bitartean ikusi ditugu Jose Kobo eta Markel Uriarte biak elkarrekin, aipatu dugun moduan, eta pixkanaka, master berrogei maila, master berrogei eta irurogei maila horietan ere, referentziak gehiago eman ote ditzakegu, baina garbi dagoena da, master hogei tamar eta master berrogei mailetan, lasterketa buruan, hortxe ditugula Mikel Santamaria eta Iñaki Karro, lasterketakaren garaipenaren lehia horretan. Daniel Armendariz eta Patxi Zia dira atzerik ikusten ditugun txirrindulari horiek. Daniel Armendariz laugarren txailkatuan master hogeita mar mailan eta Patxi Zia bigarrena master berrogei mailan. Patxi Zia munduko txapelduna daukagu master kategorietan mountain bikean 2021 eta 2022an eta Ziglorosean ere bigarren sailkatu zen iazko munduko txapelgetan. Beraz, txirrindulari handia bera. Eta orain iruditan berriz ere ari gara ikusten, Iñaki Karro eta Mikel Santamaria, horrelakoetan jendeak egi guztia esateko ohiturarik ez du, baina esan genezak aurpegik ere begiratuta behintzat, Iñaki Karroren aurpegiak sentsazio hobeak ematen dituela Mikel Santamariarenak baino. Akaso ez dugu asmatuko, ziurrenik ez dugu asmatuko Julen, baina Iñaki Karroren aurpegikera oraingoz behintzat Mikel Santamariarena baino hobea dela dirudi. Pedalkanan ere ikustena, ez? Iñaki Karro nola tenteago di joan bizikleta gainean, Santamaria gehiago mugitzen du, gehiago gorputz guztia erabiltzen du hori indar gutxirekin duan seinale. Aipatu dugu, Mikel Santamariak hasieran egin duela, bere apustua, bere saiakera hori lasterketa apurtzearena, ez du lortu, alde batetik Markel Uriarte bera agertu zaiolako, ondoren Iñaki Karro zuk aipatu bezala, eta berriz ere gogoratu behar da, master hogeita mar mailakoa baino minutu bat beranduago abiatu, parte hartzaile guztiei aurre hartu eta lasterketa burura etorri dela, eta ikusten ari garena da, Julen aldi berean, Jose Kobo eta Markel Uriarteren lehia horretan, orain zulo txiki baldin bada ere, Jose Kobok aurrea hartu diola Markel Uriarteri. Aurreko itzulietan nola gune honetan erori den Markel Uriarte, ziur asko bihurgune berdin horretan bildurre sartu dela, eta hortxe metro pare bat galdu, eta gero ez da erraxa, berriro ere bizpairu metro horiek izten. Hortxe ikusten jarraitzen dugu, Ormaiztegiko barruti honetako irudiak Akon Mediako lagunei esker gogoratu, Ormaiztegiko 53. Ziklokrosa eskaintzen ari garela, nazioarteko maila berreskuratuta, UCI maila berreskuratuta, master mailako lasterketa eskaintzen ari gara eta goiz osoan zehar, maila ezberdinetako lasterketa guztiak oso osorik zuzenean jarraitzeko aukera izango duzue, eta Julen borrokak aurrera darrai, Mikel Santamaria eta Iñaki Karroren arteko markaketa estu horrek aurrera darrai, orain biak bizikleta bizkarren hartuta eta lasterka mandangora. Eta begiratu, nola dolesten den Mikel Santamaria esan bezala indarra gutxi gelditzen dira, bihurguneko iskina horietan ere enborretan nola heltzen den alapa gora egiteko, guztia dauka lagungarri, arnaz hartzeko ere alapa ondo etorriko zaio alapa bera, aritzea, eta azkeneko metroetan ikusiko dugu, bia batera iristen diren besoak altxata, edo naizta kategori ezberdineko masterrak izan, lehiatuko duten garaipen hori ere lasterketaren garaipena. Ikusiko dugu, lehen Iñaki Karro saiakera egin du, Mikel Santamaria atzean uzteko, horrek erakusten du, zeintzuk diren bere intentzioak, zein den bere intentzioa, ze asmo duen, ze intentziorekin dabilen, eta oraingoz behintzat, une honetan, esan genezake Mikel Santamaria ondo itxatxi dela bere gurpilera, eta oraingoz, biak ari direla bidea egiten, horre aldapagora, azkenean lasterka ikusi ditugun zati horretan, ez dio Iñaki Karro lehen bezalako estuturik eman Mikel Santamariari, eta bien bitartean, ikusten ari garen bestea da, Jose Kobok ere, pixkanaka, Markel Uriarterekiko zuloa, pixkanaka esan dugu, baina nahiko nabarmen zabaldu duela, Julen. Handitu, bigarren postu hori eutxi nahian Jose Kobo ikusten dugu Pontebizkoko txirrindularia, Markel Uriarte atzean utzita, eta irudi, dominak bentsat, bakoitza bere eskutan hartu, eta horrela geldituko direla. Itxura hori dauka, bien bitartean hortxe jarraitzen dute Mikel Santamariak eta Iñaki Karrok, egia da, lasterketaren azken itzuli honetan, ikusten ari garen itzuli honetan, Iñaki Karro dela buruan jarri dena, horre maldangora estutu bat eman dionetik, bera da, bikote honetan gidari lanak egiten ari dena, orain berriz ere biziletatik jetxi, esioiek gain ditu, jauzi eginda, berriz ere bizileta gainean jarri, eta pixkanaka, azken zatira hurbiltzen. Eta bertan ditugu, azkeneko metroak egiten lasterketa buruan diren bi txirrindulariak, Mikel Santamaria eta Iñaki Karro, une batetik bestera izango ditugu Ormaiztegiko
Irigunean den helmuga honetan, bien bitartu hortxe Joseko ikusten Bai, duen bizikleta, bai. erorita, enborrak igarotzeko orduan, eta 40 minutu luze egiten dira ibilbide hauetan, Zalantzari gabe eta gainera, ibilbidean, zuk aipatu duzu lehen, Julen, uste dut aipatu beharreko datu dela, ibilbideak badirudi labainkor badagoela, erorikoak ikusten ari gara, beraz, irristako horret dagoela esan genezake, eta azken metroetara iristen, Julen? Hala da, azken metroetan ikusten ditugu lasterketa buruan diren bitxirrindulariak, ez dute alkarrekin estutzen, irudi hitz batzuk hitzein dituztela euren artean, bia batera eskutik heltze, eta hortxe Master 30 eta Master 40 mailako irabazleak Mikel Santamaria eta Iñaki Carro, biak eskutik helduta helmugaratzen, ze polita hau. Oso irudi polita, Julen, aipatu dugu, une batean pentsatu dugu, akaso Iñaki Carro bakarrik helmugaratu nahi zuela, baina argi ikusi da azken metroietan, biak ere elkarrekin hizketan, elkarri eskutik helduta, eta hor ari gara ikusten. Joseko orain helmugan sartu den txirrindularia, beraz Master 30 maila horretan, bigarren postuan Jose Kobo izango dugu, eta ondo bidean, hirugarren postu horretarako, Markel Uriartek behar luke, Master 30 maila horretan, hortxe ari gara ikusten, Atxabaltarra ere ari dela helmugara iristen, hirugarren postuan, Master 30 mailako podiuma osatuta, beraz, Mikel Santamaria, Jose Kobo eta Markel Uriarte. Hore guztien genuen, nola Mikel Santamaria lepoari ezinean jarraitu zaitut. Berotu galanta hartuta azkenerako, baina hortxe Iñaki Carrok erritmo bizi-bizia jarri du azken itzuli horretan, baina Mikel Santamariak, berak egiten zuen keinu adierazgarri hori izan da ere, lortu du, berari eustea, eta biak azkenerako esaten ari garen moduan, elkarrekin hormeiztegiko helmuga honetan. Oste lanetan ere bata bestearen atzetik, Uste dutxara ere eskutik helduta iritsiko direla. Alaxi izango da biak elkarrekin egin dute lasterketaren zati handi hori, eta orain ere biak elkarrekin ari gara ikusten, esango zio Mikel Santamariak akaso, estutu galanta eman didazu, eta beste esango zio, nire saiatu nahi atzean uzten, kontu azkenerako biak elkarrekin iritsi dira helmugara, hortxe beraz, Master 30 maila horretan, Mikel Santamariaren zate garaipena, Iñaki Carro bigarren postuan ez, Master 40ko irabazle, eta Master 30ean, Jose Kobo bigarren, Markel Uriarte hirugarren. Eta publikoen artean, oraintxe ikusten genuen profesionala izandako txirrindulari bat, Benjamin Nobal, hain zuzen ere, bere semea gaurkoan lehiatzen du denboraldi honetan aurreneko aldiz, aitaren izen berdinarekin Benjamin Nobal nork ez du ezagutzen ez, mutiko hau, errepiego denboraldi bikaina egin ostea mundialean hortxe aurreneko postuan ikusi genuen, eta esan bezala hori junior lasterketan izango da, juniorretan izango dugu lehiatzen Benjamin Nobal, bere aita, dagoeneko ikusten genuen hortxe, ibilbidean. Hori da, 11 laurden gutxiagotarako, dago iragarrita junior mailako lasterketaren hasiera, eta zuk aipatzen zenuen moduan, Julen, Benjamin Nobalek begiz jota aurtengo munduko txapelketa, ziklokroseko munduko txapelketa, eta dena esaten hasita, ziklokros denboraldeari estreinaldia ere, Ormaiztegiko lasterketa honetan, nazioarteko 53. lasterketa honetan emango dio hasiera diogun moduan Benjamin Nobalek ziklokros denboraldiari, eta aipatu bezala, begiz jota bere helburu nagusia aurtengo ziklokros denboraldi honetan, munduko txapelketa, beraz, badaukagu gogoa Benjamin Nobalek gaurkoan zer egin dezaken ikusteko ere. John Laiz ere ikusten nuen orentxe helmugara atzen, 5. sailkatuan Master 30 mailan eta Master 40ko podiuna ere osatu dugu dagoeneko. Iñaki Carro lehenengo sailkatua esan bezala, 2. Patxizia eta 3. Andoni Media izan da. Beraz, Master 30 eta 40 mailako podiuna osatuta, eta Master 40 ere Andoni Jimenez gaur kontan garaile bezala. Orentxe sartu ere. Hortxe beraz, ari gara pixkanaka, Master maila honetan, maila ezberdinetako, podiumak osatzen, Iñaki Carro Patxizia eta Andoni Media Master 40 mailan podiumean, Andoni Jimenez entzat garaipena Master 30 maila horretan, Master 60koan ere, lehen Aitor Zabaleta oso nabarmen ikusten genuen lasterketa buruan, eta pixkanaka joango gara, emaitza guztioiek, podium guztioiek baieztatzen, eta pixkanaka Julen ikusten duguna da, goizeko 2. lasterketarako irteera erean, atzekaldean irudietan ikusten ari gara, kadete mailako ziklistak ere ari direla pixkanaka prestatzen. Aipatzen zenuen ez, Master 60 mailan Aitor Zabaleta zera buruan ikusten duen txirrindularia, eta konfirmatuta bera izango dela garaie, balin eta
gainontzeko Master 60 mailako txirrindulariak itzulia galduta helmugaratu dira. Bigarren sailkatua Rafa Jurrebaso eta hirugarren Roberto Camiruaga. Hortxe beraz, Master 60 mailako podium hori ere, Aitor Zabaletaren garaipen horrekin, Rafa Jurrebasoren bigarren postu hori, eta podiumeko hirugarren postu horretan, Roberto Camiruaga Elorrioko taldeko txirrindularia, beraz, pixkanaka esan dugun moduan, eguneko lehendabiziko lasterketa honetan lehian izan diren maila ezberdinetako podiumak osatzen ari gara Ormaiztegiko 53. nazioarteko ziklokros honetan. Eta Master 50etan lehenengo eta hirugarren sailkatua baditugu, lehenengo sailkatua Andoni Jimenez izan da, esan bezalaxe, hirugarrena Iban López, eta bigarrenaren albisterik ez daukagu, baina suposatu dezakegu, konfirmazioaren faltan, Jose Luis Rebollo izan dela. Bai, Master 50 maila horretan, lehen aipatu dugu, Manu Quintanilla ere denboraldi aparte osatzen ari zela, baina gaurkoan, lehendabiziko 3 postu egitatik behintzat, badirudi kanpo geratu dela, Julenek aipatzen zuen moduan, Iban López hirugarren postuan, Andoni Jimenez entzat garaipena. Jimenez, hortxe. Irudietan, irripartxu. Argazkirako prest, noski, beti ere, garaipena lortuta. Ezinbestean, irripartxu, pozik, garaipena ospatzen apurka, Andoni Jimenez, Master 50 maila honetan. Eta kadete mailarako 5 minutu falta ditu. Beti dago zentzua ematen digun zerbait. Egiten dugunari zentzua ematen diona. Egin behar delako egiten duzu. Ala horretan sinesten duzulako. Hor dago alde. Sinesten duzu jasotakoa baino mundu hobea utzi behar dela. Sinesten dugun hori zegara. Sinesten dut elkartasuna, bakartasuna baino hobea dela. Elkarlana aurrera egiteko modurik onena dela. Partekatzeak aberastu egiten gaituela. Badute etorkizunik nire herriak, zure negozioak eta gure lanak, horietan sinesten ez badugu. Sinesten dut gure diruak gauzak aldatzeko ahalmena duela. Irabaziak berriro inbertitu behar direla gure gizartea hobetzeko. Badu zentzurik inplikatzeak horretan irmoki sinesten ez baduzu. Sinesten dut egunero dugula hori erakusteko aukera. 1.000.000 eta 200.000 pertsonako taldea gara, eta sinesten dugu badela banka egiteko beste modu bat. Eta zuk, zertan sinesten duzu? Bueno, albiste hoien ondoren, hementxe gara berriro ere, kadete maila nasi aurretik hementxe daukagu Unai Galarraga antolatzailearen izenean, pixka, elkarrizketatxo bat egiteko asmoz. Kaixo, Unai? Kaixo. Bueno, aldaketa asko, ez? Aurtengoan antolakuntza batzorde aldatu duzue, ibilbide aldatu duzue, lasterketaren maila ere goruntz, kontatu duzu. Bai, bueno, aurretio Angel Mari Elorza kenamatezon, bere lan ikaragarri hau aurre atatzeko. Azkenen Espainiko karrera izarrena da, Europako 3. Eta, relebo bat ematea garaia zan. Eman deu, pauso bat aurrea indeu, Euskal Herriko ziklokros maila, esatean bezala, la prueba estrella, pixkat galdutzatola ikuste zan, eta, bultzadatxo honekin, prueba internazionala pentsatu genuen egitea,
asko kostau da, aurre atea da, eskerrak bolondresa eman barra dau, enpresa eta baita, udaletxei, eta bueno, ikustanez ondo atatzen nahi da dana eta horrela segi dezala. Esan dituzu ez, bolondresak, babesleak oie gabe ez dago gaur egun ez ere egiterik. Ez zinezkoa. Bolondresak eta hori, diru launtza eskatzea eta enpresak eta laguntzea guri asko da, eskertzeko da, zati bestela ezinezkoa dago ateatzea. Unai, gauza badazuk esaten duzu, lan asko eskatzen duela, baina nazioarteko maila berreskuratze horrek ere erakusten du. Gogoa, grina, lanerako jarrera bintzat, izan badagoela. Bai, nik ziklokrosa txikitatik ikusi dut, gurasokin da, orduan gero lagune Gorka Izagirre eta Jon Izagirre ziklokrosa nola induten eta haiei segidie txikitatik, orduan Ormaiztiko herri batei ze gutxigo laguntzea eta aurrera ateatzea baztai nola san. Hito historiko bat. Aste guzti honetan sekulako lana dago, aurretik ere hilabete luzetako prestaketa antolakuntza lana dago. Gaurko egunean antolatzaile batek lortzen du? Lasterketaren egunean bertan lortzen da gozatzea, egunarez gozatzea, edo beste gauza batzut erraza dute? Gaur egi esan, lasaiago dijoa egune, atzokoa za pixkat atzerritarrak etorri, jendea kolokatu parkinetan eta telefono deia asko jaso nituen, erantzuna jaso zuten, baina gaurko aia, behin hasi ezkeo karrera martxan, bukaber arte. Eta norrobea, Unai, antolatzaileetako bat baino, YouTube bidez zuzeneko emankizun hau jarraitzen ari dena, eta inguruan daudenak, bertara gonbidatzea baino. Bai, adibidez, datozen txirrindularik, atzerritarrak, Belgikatik, Frantzitik, Suizatik baita etorri die, Espainiko punta-punta dabiltzen eskamutil txirrindulari batzuk baita etorri die. Guaine, datorren urtean Ineos taldeak fitxatu den Benjamin Nobal baita, hemen da parte hartzea. Nahi nuen lortu parrilla bat, txukunda polit bat eta hori, pixkat, espektakulo pixkat ikusteko. Zirkuitoak, nik uste, lortu dugula. Zirkuituari dagokini ez, orentxe aipatzen zenuen, aldaketa nabarmenak ikuste ditugu orduan. Bai, 2020an, pandemi COVID garaia iritsi zen eta urte batzuetan, goikaldea egitea esan zigun alkatea, hori, herrian jendea gehiagiez biltzeko eta orduan, guain ja, pasatu dugu COVID, esan daizken pandemia, ala-olak hori, eta, oain berreskuratu dugu, 2019an horrelako zirkuito antzeko bazen, eta, ala ere, izan dira modifikazio txiki batzuk, eta, nik uste dut, jendea gustora bai dela partida hartzen. Gupentza laserrera politiak ikusi ditugu, ez? Jaitsiera hori berriro ere berreskuratu duzu dute jaitsiera zuzena egiteko nahi hori. Bai, bizi guztian horrela eginda, Antoneneko jaitsiera, horrek saltzen du probare baita, txirrindulari parte hartzen hori nahi dute jaitsi, eta gustora dare. Ormaizteiko esentzia, esan dut. Bai, hori da. Eta, behize bueltatzeaz, proba olako bat, behize egin dugu, jetxira zuzen egitea. Bakarrik, horrena hormigoitik igotze zen, eta, zailtasun puntu hori emateko zea, belarditik igotzea jarri du. Hori ja, Gorka Izagirre da... Esatea, erruduna... Oain ikusi ditugun master mailagoan nola egitzen ziren, orduan maila guztiak igo ira hortik, gora edo...? Ez, kadeteak ingo dute bera aldetik... Zuzenean bera egingo dute, eta gainontzeko hormigoietik igo horrez, orduan korrekan belarditik gora, bai. Ondo dago, jaia.
une batetik bestera martxan dugu kadete mailako lasterketa ere. Unai, eskerrik asko, gurera bisita hau egiteagatik. Zerbait esan nahiko bazenu amaitu aurretik, pentsatzen du zereginak izango dituzula. Gurekin geratu nahi baduzu, gure aldetik zoragarri, baina akaso zereginak izango dituzu, geratu nahi baduzu zatitxo batean gurekin, geratu. Lehenengo eskerrik asko zuei, lan bikaina ingo zuelako, badakit. Eskerrik asko, herria oso ondo da portatzen, badakit zer dan astebukara bat jendea, revoluzio txiki bat egiten da Ormaiztin arzkenean, eta, espero dut, ulertuko dutela, pazientzia pixka beharko dela, eta, gero lehena besan dena, enpresei eta lagundu digunei denai eskerrik asko, eta, datorren urtean berriz egiteko asmoa dago, aurrera. Eta oain lanean segituko dut. Eskerrik asko. Eskerrik asko Unai behon daizuela. Esker Unai. Hortxe beraz, Unai Galarraga antolatzaile nagusietako gaurko honetan Gorka Izagirrerekin batera aipatu bezalaxe. Eta antolakuntza berria, uzti mailako lasterketa gainera eta gogoz ikusi ditugu aurrera egiteko gainera. Zalantza izpirik gabe eta hori da mezurik onena ez, aurrekoek egindako lan hori errespetatuta, ura oinarri hartuta, berrikuntzak ere sartu dituzte, eta berak Unaik Gorkari egotzi dio, Julen, ibilbideko jeitxiraren kontua eta trampatxoa, baina berak ere gauza asko dakizke ibilbideari buruz eta ziur ere berak ere izan duela aurtengo ibilbide hau osatzerakoan edo antolatzerakoan ardura handia, eta ikusi dugu baldi berean egindako lanaz harro eta herriaz ere eskertuta ez, jasotzen ari direne babes guzti hori, herriaren aldetik, udala, babesleak aipatu ditu, beraz, sare hori ez, askotan aipatzen den sareak duen garrantzi hori, Ormaiztegiko ziklokros honetan argi eta garbi ari da bistan geratzen, eta Julen, martxan duguna, kadete mailako lasterketa. Hala bai, kadete mailako lasterketa hasi da dagoeneko 95 parte hartzaile gizonezko eta 18 emakumezkoa minutu bat berandugo, eta bien bitarteko hortxe ikusi dugu. Ulma Loñamendi taldeko Aimar Irizar lasterketa buruan, berak hartu du aurreneko pauso hori, bere atzetik ikusten genuen behintzat MMR Academy taldeko Bruno Cernuda, Izan González ere Castañeda taldeko txirrindularia, eta ari dira aldaketak ere ikusten ditugu hortxe lasterketa buru hortan. Hortxe beraz, zuk aipatu bezala, Aimar Irizar lasterketa buruan, aurten, iragan asteburuan, Karrantzan 7. postua lortuta, Tolosan garaipena lortu zuen txirrindularia, beraz, gaurkoan ere, Ormaiztegin protagonista izan nahiko du, kasu honetan ere, lehendabiziko lasterketan bezala, jongo ara pixkanaka, lasterketak lehendabiziko metroak, lehendabiziko itzuluri osatzen duen neurrian, lasterketaren bilakaera hori kontatzen ikusiko dugu, nola kokatzen direne, lasterketa buru horretan, hortxe orain, Alejandro Diego lehendabiziko postu hori hartuta, lasterketa buru hori hartuta, eta Julenek aipatu modura, guztira, kadete mailako lasterketa honetan, 113 parte hartzaile, 95 gizonezko, eta 18 emakumezko, eta esan dugun moduan, lehendabiziko metro hauetan, taldetxo bat lasterketa buruan, bertan genituen Aimar Irizar bera, eta aipatu dugun Alejandro Diego besteren artean. Eta kadete mailan lasterketa irekia izango dela esan dezakegu, hala ere favorito nagusi bat aipatu behar balin bada, Madrildarra bera 201 dorsalarekin, Asier Gómez, Medina de Pomarren, Villarcayo, Mocejonen, Dark Crossen ere garaipena lortutakoa, lau garaipen guztira, baina hortxe badauzkagu ez, Marco Latorre 2 garaipenekin, Alejandro Diego ere orduñan irabazi zuen, Bruno Cernuda aipatu dugu Las Mestasen garaie, Aimar Irizar Tolosako garailea, atzokoan ere Elgoibarren Amets Fernandezek lortu zuen garaipena, Joanes Aldabak Elorrion, asko dira, garaipena lortutakoa, 2. postuetan ibilitakoa gaurreneko postu horietan lehian ibiltzen diren txirrindulari ugari dira 95 hauen artean, eta ez dago erraxa, aipatzeko zein da favorito nagusia. Ez, eta zuk esan duzun gako hori ez, lasterketa irekia izan daitekeena, horrek, dena esaten hasita, ikuskizunerako atea ere zabaltzen du, amaierar arte emozioa izateko aukera izan genezake, baina hori da guk hasiera batean aurreikusi genezakena, gero lasterketak, beti bezala, bakoitza bere lekuan jarriko du, eta hortxe ari gara ikusten, lehendabiziko itzulia osatzen ari direnean, txirrindulari bat, tartetxo bat zabaldu nahian, atzetik
irukote bat berarekin bat egin nahian, eta hortxe, Ormaiztegiko ziklokros honetan, kadete mailako lasterketan, une honetan esan genezake, hortxe, 4 txirrindulari apur bat nabarmenduta buruan. Eta lasterketaren buruan oraindik ere Aimar Irizar Arrasatearra bera, eta bizena ziur asko ezaguna izango dutela, eta bere aita ere bai. Mikel Irizarren semea entzutzen ere lasterketa buruan. Lehenengo urteko kadetea, bera. Bai, eta begira ze maila ari den ematen, demoraldi aparta ari da osatzen, eta Ormaiztegiko ziklokros honetan, 53. ekitaldi honetan, Ausart hasieratik lasterketa burua hartu, eta berarekin joan nahi dutenek, egin dezatela esfortzua bere erritmoari eusteko, eta zuk aipatu bezala, Mikel Irizar, hemen ibiliko da, akaso saiatuko gara, goizean zehar, egunean zehar, gurera ere gonbidatzen Mikel Irizar, konta diezagun, nola bizi duen, alde batetik semearen lasterketa, eta bestetik, gaurkoan izango ditugun gainontzeko lasterketak ere, Mikel Irizarren semea aipatu bezala Aimar Irizar lasterketa buruan, besteren artean, hortxe ikusten genuen baita ere, Aitor Beloki bera, Alejandro Diego bera ere hortxe genuen, laukote horretan, hortxe ditugu, aipatutako 3 txirrindulari horiek. Hala, bai, aipatu dituzun horiek Aimar Irizar lasterketa buruan Ulma elastikoaren hortxe enborrak bizikletatik jaitsi gabe igarotzen, kadete mailako txirrindularia beste freskotasun bat, beste teknika bat daukate dagoeneko. Lehen zaila izate zen, kadete eta juniorrak ikusten enborra horiek igarotzen bizikletatik jaitsi gabe, baina hortxe, aurreneko bitxirrindulariak Aimar Irizar eta Alejandro Diego bizikletatik jaitsi gabe, barkatu, Aitor Beloki, bigarrena, mountain bikean aditua, hau, saltoki taldeko txirrindularia. Eta hortxe, bizikletatik jaitsi gabe, enborrak igaro dituzte eta metro batzuk atera ere. Artetxoa zabalduta bai, Aimar Irizar eta Aitor Beloki, pixkanaka, lehendabiziko itzuli hau ere osatzen ari direnean, laster izango ditugu, helmugatik igarotzen, Aimar Irizar eta Aitor Beloki, beraiekin batera, Alejandro Diego eta Bruno Cernuda ere ikusten genituen, beraz, lehendabiziko itzulia oraintxe osatuko dute, lasterketa buruan Aimar Irizar eta Aitor Beloki, beraien gandik oso gertu irukote bat, esan genezake Julen, kasik ere boskotea dugula lasterketa buruan, lehendabiziko itzulia osatu den honetan. Hala, bai, 7 minutuko itzuli osatu dute, eta aipatu bezala Alejandro Diego eta Bruno Cernudarekin batera, Álvaro Taramona daukagu hortxe, Alain Pérez ere Miribilla taldeko txirrindularia biak, Jon Sanz, Daniel García, Amets Fernández, Igor Biela, Izan Ariz, gaurreneko 10 txirrindularia hortxe, boskotea, 6kotea lasterketa buruan, 7garrena ere sartzeko prest ikusten dugu. Esan bezala lasterketa irikia momentuz bentsat, kadete mailako hau, baina lasterketa buruan beti txirrindulari bat, Aimar Irizar. Bai, saiatu dira Aimar Irizarri aurrea hartzen, baina Aimar Irizarrek oraingoz eutsi egiten dio lehendabiziko postu horri Aitor Beloki, beraren gandik gertuen, Alejandro Diego ere, bere taldeko, Camargo taldeko elastiko maillot beltzori soinean duela, eta orain badirudi Diego bera dela, lasterketa buru hori hartu nahi duena, Aimar Irizarri aurre hartu, eta esan dugun moduan Alejandro Diegok estutu bat eman nahi dio erritmoari bigarren itzuli honetan, Maldangora ditugunean, lasterketan erritmoa bizituta, une honetan kadete mailako gizonezkoen lasterketa honetan, gizonezkoen lasterketa buru honetan, hobeto esan da, Alejandro Diego buruan, eta beraren gandik gertu Aitor Beloki eta Aimar Irizar. Hortxe ikusten genuen nola, Amets Fernández, Simal taldeko txirrindularia sufritu egiten zuen hor, talde hori eusteko, orantxe Maldameren ikusten dugun txirrindulari hori hain zuzen ere, eta irudi ez dutela asko itxaro nahi, eta hasiera atxafleroa botatzen kadete mailako txirrindularia. Bai, hemen bakoitzak bere estrategia eta ikusi dugun, bigarren itzulia hasi orduko Alejandro Diego izan dela, lasterketa buruan erritmoari estutu bat eman, erritmoari bizitu bat eman, eta Aimar Irizar eta Aitor Belokiren aurretik, nabarmendu nahi izan duen txirrindularia, dena den, oraindik ere, aipatzen genuen taldetxo hori apurtzerik ez du lortu, Camargo taldeko txirrindulariak, eta ikusten ari garen moduan, taldetxo ezberdinak ditugu, lasterketa sakabanatu den honetan, taldetxo ezberdinak antolatu dira, bigarren itzulia lehiatzen ari dira, eta hortxe, jeitxiera hau egiteko ere, batzuk errepide bilbidearen, hobeto esan da,
eskuinaldetik, besteek erdiko tartetxo hori ere aprobetxatzen dute, hortxe dromedario taldeko txirrindularia pixkanaka, bigarren itzulia ere osatzen ari gara ormaiztegiko ziklokrosaren 53. ekitaldi honetan gogoratu lasterketa buruan, kadete mailako lasterketa honetan Alejandro Diego genuela tartetxo bat zabaldu nahirik, hortxe Aitor Beloki eta Aimar Irizarrekin hirukote hori lasterketa buruan. Eta komediako irudietan beti gizonezkoak ikusten ditugu lasterketa buruan diren hauek, baina gogoratu emakumezko kadeteak ere lehian direla minutu bat. Beranduago irten dira hauek eta lehenengo itzulia ere osatu dute. Maider Lorenzo lasterketa buruan 200.000 taldeko txerrindularia, bigarren postuan Laura Solarez, Mirat Salamakas ziklismo taldekoa, eta hirugarren eta laugarren alkarrekin ira Katixa Navarro eta Naiara Said de Jauregi. Beraz, 18 emakumezko ere lehian, hortxe lasterketa burua Maider Lorenzo lehenengo itzuli honetan, eta gutxinaka, hauek ere ikusten ditugun, pantailan. Hortxe beraz, Maider Lorenzo lasterketa buruan emakumezkoen maila horretan, kadete mailako lasterketa horretan, lehendabiziko itzulia osatuta, Maider Lorenzo, aurten, besteren artean, Orduñan garaipena lortu du, Elorrion ere bigarren postuan, Karrantzan iragan astean hirugarren postua erdietsita, beraz, Maider Lorenzo, Julenek epatzen zuen moduan, emakumezkoen maila horretan lehendabiziko postuan, kadete mailako lasterketa honetan, guztiak ere, bigarren itzulia osatzen ari dira, eta ikusiko dugu, bigarren itzuli honetan, lasterketaren bilakaerak aldaketarik baote duen. Eta zeratik aipatu dugu, ez? Ormaiztegiko 53. nazioarteko ziklokorrosa dela, nazioarteko hitz hori goraipatuz, baina bai master eta kadete mailako probetan oraindik uzik ez ditu alaxe irudikatzen proba hauek, nazioarteko ez dira, baina estatu mailako txirrindulariak bai, etorri zaizkigu Ormaiztegira, horren seinale ez, Laura Solares, Asturiarra Sieroko txirrindularia bigarren postuan emakumezkoetan, eta gizonezkoetan ere, hor, elastiko beltzarekin ikusten dugun hori, Alejandro Diego, hau ere Kantabriara, Asturiasetik ere etorri gira, Valentzitik ere Markola Torre, eta bueno, lasterketa internazionala ez, nazionala bai behintzat, estatu mailako proba, esan dezago. Eta horari gara ikusten Julen, Aimar Irizarrek beste estutu bat eman diola lasterketa buruko talde txorri, berarekin batera bere ritmoari eutxinaian Alejandro Diego, Kamargo taldeko txirrindularia, Aitor Beloki apur bat atzeratuta, hor boxetara sartzen ere ikusi dugu, Aitor Beloki orain beste txirrindulari batekin, 5. posturako Bruno Cernuda izango genuke, baina lasterketa buruan Aimar Irizar esan bezala berarekin batera, bigarren postoretan Alejandro Diego, Aimar Irizar, Unma Aloña Menditaldeko txirrindularia ez dago, geldirik egoteko, eta bai Irizar eta bai Diegok aurrera egin dute lasterketa buruan nabarmenduta. Eta aita ikusi genuen, nola animoak ematen zizkion hor, kontroleri pasa, hostian buia batean hortxe, Markel Irizar Trek taldeko txirrindulari hoia, semea ere Trek bizikletarekin ikusten dugu, seinale, aitak ondo zaintzen duela, semea. Bai, orain estutu bat emango diozuk epatu bezala, animoak emango dizkio etengabe lasterketa honetan, eta oraingoz, bigarren itzulia osatzetik gertu gaudenean, hortxe berriz ere, esi hoiek, zailtasun hoiek bizikletatik jaitxigabe gainditu ditu, eta ikusi dugu, Julen, nola baitere, nola, berak bizikletatik jaitxigabe gainditu dituen zailtasun hoiek, Alejandro Diego jetxi egin behar izan du, eta hortxe, metro batzuk, tartetxo bat gehiago ere, zabaldu du. Aimar Irizarre lasterketa buruan, bigarren Alejandro Diego, hirugarren postuan Aitor Beloki, laugarren posturako Bruno Cernuda. Zen garrantzitsua ziklokorrosean indarra eta sasoia edukitzaz aparte teknika ere egokia izatea, materialaren aukeraketa ere, tubularrak ze presioetara egokitu, hor, bizikleta ez irristatzeko bihurgune horietan, ikusi nola, ia irriste egiten zion, baina ez, teknika txukuna dauka Aimar Irizarrek, eta horrek aukera ematen dio, enborroiek igarotzean aurre hartzeko, segundu batzuk hartzeko, eta hor bi aukera, segi eta estutu, orain ikusten garena, ez, nola, lasaitu egiten den, arnaz hartzen duen, Diego Cernuda iristenen bere gurpilera pixkar ez zinean, eta hor deskantzatu egin du. Aimar Irizarre ziur asko beste estutu bat gehiago emateko. Zalantzari gabe oraindik ere izango du, beste ritmo aldaketaren bate gordean,
ikusi dugu bigarren itzulia osatu dela, iragarri digute 4 itzuli izango dituela kadete mailako lasterketa honek, horrek esan nahi du Julen, lasterketa erdia osatu dugula, Aimar Irizarrek hor ikusi du, zulua egiteko zailtasunak izan zizakeela, hanka apur bat altxa du, berriz ere Alejandro Diego jarri da taldetxoaren buruan, 3. postuan Aitor Beloki dator, 3 ari dira une honetan nabarmentzen, eta gogoratu Julen, Alejandro Diegok bigarren itzulian, lehendabiziko igoera honetan eman diola estutua taldeari ikusiko dugu, 3. itzuli honetan laster izango dira, aipatu dugun lehendabiziko igoera horretan, berriz ere Alejandro Diegok estutu bat emateko autua egiten ote duen, edota 3 batera egiten ote duten, hemendik aurrerako bidea. Hortxe irukotea Aimar Irizar, Alejandro Diego eta Aitor Beloki aurreko itzulian hor puntu horretan bera estutze zuen Alejandro Diego, atzera begiratzen du eta ziur nago oraingoan ere, ez diruri asko estutzen duen, oraintxe hasten da, bizikleta gainean zuti jarri, Belokiko burua bera egiten du eta atzean jarraitzaileak ikusten ditugu Bruno Cernuda eta Jon Sanz, Camargo taldeko, Egurza Cocinas Ibaños taldeko txerrindularia, 5. postuan dela. Hortxe berriz ere, Alejandro Diego igoera hori osatuta jeitsiera horretan taldetxoa gidatzen, Aimar Irizar 2, Aitor Beloki 3. postuan, Bruno Cernuda ere igarotzen ikusi dugu, eta atzera xagotik beste bi txirrindulari ari gara ikusten, jeitsiera zati horretan, hortxe, jeitsierak ezkerreruntzko bihurgune hori egiten duen inguru horretan, lehendabiziko igoera hori osatu, eta jeitsiera horretan, atzetik datozen ziklista gehiago, lehendabiziko 15 postuetan dabiltzan txirrindulariak ari gara ikusten. Jeitsiera honetan, Ormaiztegiko ziklokrosaren 53. ekitaldi honetan, kadete mailako lasterketan, eta, lehendabiziko puntu bero horretan, igoera horretan, Julen, oraingoan Alejandro Diegok ez du lortu lehen ireki duen zulo hori zabaltzea. Ez du lortu ez, Aimar Irizar atzean uzten, baina ikusten genuen, akaso Aitor Beloki pixka gehiago surrizte zuela, ez? Puntu horretan. Horre ikusi dugu Aitor Belokiri apurrak ixiago ari zitzaiola kostatzen, ikusiko dugu, behin zati hau igarota, boxetako zati hori igarota izan da nola baitera Aimar Irizarrek berriz ere burua hartu eta beste estutxo bat ematen saiatu dena, gogoratu, ibilbideko azken zatian dauden zailtasun hoiek, esi hoiek, bizikletatik jaitsi gabe gainditu ostean, helmugarako tarte horretan tartetxoa zabaltzea lortu duela, eta orain berriz ere lasterketa buruko irudietan, Alejandro Diego lasterketa buruan, berarengandik gertuen dagoena Aimar Irizar 2. postuan, badirudi, Alejandro Diego, Julen, lortu duela tartetxoa zabaltzea baldin bada ere. Hala bai, Alejandro Diego gaurre hartu du metro batzuekin gainera, hortxe elastiko beltzaran horregin, eta orduñan garaipena lortu ostean gorban ere Ormaiztegin adi lehenengo metroetatik hortxe Aimar Irizar gainean hartuta, estutu egiten du, behurgunetik irten, estutu egiten du, badaki aldea lortu duela, aurre egin nahi du, eta ikusiko dago oraindik, lasterketa luze egin daiteke, baina alde garrantzitsua eta lasterketako une garrantzitsuenetako bat ikusten ari gara. Zalantzari gabe, lehen erakutsi digute, 4 itzuli izango dituela lasterketak, 3. itzuli honetan gaude, eta orain badirudi Alejandro Diego zuloa egiten ari dela, min egiten ari dela, atzera begiratu du, ikusi du. Aimar Irizar berarengandik gertuen dagoen txirrindulariaren atzerapena gero eta handiagoa dela, orain ari gara ikusten, berriz ere barrutian sartu, bihurgunea eskuinetara, eta hortxe Alejandro Diego, aipatu dugun moduan, Camargo taldeko txirrindularia, horten orduñan garaipena lortuta, lasterketa buruan nabarmentzen ari da, Julen, atzean estutu beharko dute. Diegorekin batekin nahi gerturatzen ari da, berriz ere Aimar Irizar orain bai, zuloa isten ari da, esan dugu estutu beharko zutela, Aimar Irizarrek estutu du, eta gero eta gertuago du lasterketa burua. Eta gogoratzen nahi dugu, Aimar Irizar kadete mailako lehenengo urteko txirrindularia dela, beraz urte bat gazteagoa da, eta hori goraipatzekoa da, azen maila irakusten ari den. Zalantza izpirik gabe berriz ere Alejandro Diego alegin bete-betean ari gara ikusten, orain drone bidezko irudi honetan ikusten dugu, tartea baduela, nik esango nuke urrunago ere izan duela, Aimar Irizarrek Alejandro Diego, baina pixkanaka, posizioiek esan genezake egonkortzen edo ari direla Alejandro Diego lasterketa buruan, kadete mailan gizonezkoetan, 2. Aimar Irizar, eta 3. posturako akaso lehia ondixeagoa, Aitor Beloki eta Bruno Cernudaren artean.
Eta Bruno Cernuda eta Aitor Belokirekin batera, Jon Sanz atzetik aurrerako lasterketa eginez, 229 dorsalarekin, hortxe beraz irukote dominen leian ikusten dugu Beloki hortxe 3. postuan, eta gertu dauzkala MMR Akademi taldeko Bruno Cernuda, eta baita Jon Sanz ere, atzetik ere Simal taldeko Amets Fernandez, hortxe 6. postuan, eta 7. postuan, 11. Miribilla taldeko Álvaro Taramona. Oie beraz, aurreneko postuetan, eta bien bitarte, aldea mantendu zuentzat Alejandro Diego lasterketa buruan, eta Aimar Irizar 2. postu horretan. 6 segunduko tartea gutxi gora bera, lasterketa buruan doan Alejandro Diegok, 2. postuan dagoen Aimar Irizarri ateratzen diona, eta hementxe, aipatu ditugun esioietan, Alejandro Diego berriz ere bizikletatik jeitsi, gainditu ditu esioiek lasterka, bizikleta gainean jarri. Eta aurrera jarraitzen du, Aimar Irizarrek aurreko itzulian behintzat, bizikletatik jeitsi gabe gainditu ditu esioiek, zailtasun hoiek, eta orain, aipatzen genuen, 6 segunduko diferentzia, bere horretan, oraingoan ez dirudi gehiagin lebentzat moztu dionik Aimar Irizarrek. Horreko itzulean akaso ikusten genuen Aimar Irizarren nola buruan pasaituen, eta Alejandro Diego pixkatara batu eginen bizikletatik jaistan, orain nahiko egoki pasa ditu, ez da bizikletatik jaitsita egin, gainea berriro ere bizikleta gainean jartzerakoan estutu egin du alde hori mantentzeko, eta dagoeneko beste itzuli bat osatuz ikusten dugu Alejandro Diego Camargo taldeko Kantabriarra atzera begira berriro ere, alde hori egokitu nahi du, arnaz sartu, eta beste itzuli baten bila. Azkeneko itzulia hain zuzen. Azken itzulian sartuta Alejandro Diego lasterketa buruan 3 itzuli egiteko 21 minutu eta 16 segunduko denbora behar izan du. 5 segundora Aimar Irizar 2. postuan, oraintxe Aitor Beloki 11 segundora lasterketa burutik igaro dena helmuga puntu honetatik, beraz, hortxe ditugu lehendabiziko 3 txirrindulariak, 11 segunduren buruan, 4. Bruno Cernuda 17, Jon Sanz 5. 18 da, Amets Fernandez 6. postuan 19 segundora. Beraz, Julen, azken itzulian, 6 ziklista 20 segunduren barruan. Hala, 7 minutuko itzulia gutxi gora bera osatzen ari da kadete mailako txirrindularia, lehenago droneko imaginoietan ikusten genuen lehenago Unai Galarraga aipatzen ziguna, ez? Kadete mailakoek ez dute ibilbide oso egiten, alapagora egiteko hori lehen bizkal gainean bizikleta eusten zuten une hori ez dute egun beharrik, aldapa ere ez dute osori jaitsi beharri, arrisku gutxiago, ez? Kadete mailako txirrindulari hauen dago. Eta hortxe, tartea mantendu egiten dio Alejandro Diego, Beloki ere atzetik aurrera 3. postu hori mantendu nahian, eta adi Beloki eta Irizarren arteko lehia horretan. Hor ari gara ikusten Alejandro Diego aurrekoan estutua eman duen igoera hori egiten berriz ere, eta Aimar Irizar 2. posturako Aitor Belokik. Aimar Irizar gertu daukala esan genezake, hortxe 15 segundoko tartea besterik ez dauka Aimar Irizarrek, Alejandro Diegok gainditu du igoera hori, aurreko itzulietan estutu eman dion igoera hori, horrein badirudi Alejandro Diego Aimar Irizarrekiko zulo apur bat gehiago zabaltzen ari dela, Aitor Belokiri ere kostatzen ari zaio Aimar Irizarrekiko duen 15 segunduko zulo hori istea, eta atzetik ikusten ari gara, beste txirrindulari batzuk ere ari direla, ohorezko postuetara, podium inguru horretara hurbildu nahian, azken itzulian sartuta garenean, eta erne hor Bruno Cernudak ere jeitxira horretan, bere eskapadatxoa egin duelako, baina lortu du bizikleta kontrolatzea. Amets Fernandez, atzugo Elgoibarren garaipena lortu ostean hortze ikusten dugu atzetik aurrera Cernuda ere atzean utziz, eta berak ere aukerak nahi ditu azkeneko itzuli honetan 3. postu hori lortzeko zailago behintzat, baina zilborrosean edo zer gauza gertaliteke helmuga igaro arte. Zalantza izpiri gabe, hemen edo faktore asko sartzen direlako jokoan, alde batetik aipatu dugu, gaitasun fisikoa, bestetik teknika ere bai, eta dena esaten hasita, ziklokrosean ere askotan ohikoak izaten diren, matxura eta bestelako ezbeharrek ere, bere garrantzia, bere papera jokatu dezaketelako, Ormaiztegiko ziklokrosaren 53. ekitaldi honetan, kadete mailako lasterketa gizonezkoetan aipatu dugun moduan Alejandro Diego lasterketa buruan nabarmenduta
azken itzuliaren barruan, azken metroak osatzen pixkanaka gogoratu, ia 3 kilometroko ibilbidea dutela, 3 kilometroko zirkuituan ari direla, eta horari gara ikusten Julen, Alejandro Diegok, nik uste dut Aimar Irizar bera ere konturatu dela, gehiago zaindu behar duela atzetik datozenak, aurreko harrapatzea baino. Bai, Alejandro Diego galdea dauka, eta badirudi jada beste pedalkada bat ikusten dugu ez, atzera begira, segurtasunez, tartea badauka, badaki, eta orain garrantzitsuena da, akatxo horiek saiestea, ez, bihurgune horietan, atentu ibili, bizikletak ez dezala irristatu, matxurak ere ez daitezela gertatu alden neurrian bentsat, eta tartea dauka, bai, komodu iritsi daiteke helmugara. Bai, dedokoan diferentziarekin gauzak ondo kudeatzeko moduan da, arrisku gehiagirik hartu beharrik ez dauka, tartea zabaltzen ari da, nik esango nuke gainaz, azken metro hauetan, azken minutu hauetan are gehiago zabaldu duela, eta leia polita ikusezakeko Julen, bigarren postu horretarako Aimar Irizar eta Aitor Belokik eskaini ezagukete, podiumeko bigarren koska horrei begirako leia polita izan ere, Aitor Belokik kasik ere esan genezake, Aimar Irizarrekin bat eginda dagoela. Bai, biak batera ikusten dituen, eta hori arriskutsua izan daiteke, ze alkarri begira hasten baldin badira, gertu ikusten genuen Amets Fernandez ere hortxe laugarren postuan dagoeneko, beraz alkartzen momentuan onena bata besteari erasoa jo, eta aurrera segitza izango da. Azkenean zuk esan duzuna ez, beraiek elkarren artean nahazten badira edo distraitzen baldin badira, atzetik Amets Fernandez, zuk ondo esan bezala, atzo Elgoibarren garaipena lortu zuen txirrindulari ere gertu dutelako, Simak taldeko txirrindularia, baina pixkanaka lasterketa buruan gero eta nabarmenago dagoena garaipenaren bila ikusten duguna, Alejandro Diego Camargo taldeko txirrindularia, aipatu dugu, aurten Orduñan garaipena lortu zuela, iragan asteburuan, Amurrion eta Karrantzan, Amurrion 8. eta Karrantzan 5. postuan helmugaratu zen txirrindularia hortxe, boxetako inguru horretan, une batetik bestera bizikleta aldatu eta azken metroak ibilbideko azken zati hori egiteko, azken itzuliko, azken zatia egiteko prest, lasterketa buruan nabarmenduta Alejandro Diego. Eta emakumezkoak ikusten dituen hortxe itzulia galuta Lierni Aldaiturriaga helmugat, bosetako gune horretan sartzen, eta gogoratu emakumezkoak ere leian direla, lasterketa buruan aldaketa izan dugu, Laura Solares lasterketa buruan 11 segunduko aldearekin igaro da orantxe helmugatik, eta bigarren postuan Naiara Saite Jauregi, June del Teso 3. igaro da, beraz emakumezkoetan ere tarteak eginda, minutu batera 4. postuan Katixa Navarro, Maider Lorenzo 5. 6. postuan Laiatze Giguren, eta ari dira eurek ere euren lasterketa egiten, baina lasterketa buruan 11 segunduko aldearekin Laura Solares. Hortxe beraz, egoeraren eguneraketa hori emakumezkoetan Laura Solares lasterketa buruan eta garaipenetik gero eta gertuago ikusten duguna Julen, Alejandro Diego zailtasunak esioiek ere azken aldiz gainditu ditu, beraz esan genezake, laster metro gutxiren buruan ormaizteiko helmuga puntu hori azken bihurgune ezkerretara eginda parez pare izango duela, eta ikusten ari garena da Aitor Belokik aurre hartu diola Aimar Irizarri, beraz une honetan Aitor Beloki 2. postuan, Aimar Irizar 3. Azkeneko metroak egiten hortxe lasterketa buruan elastiko beltzorregin Alejandro Diego Camargo taldeko txirrindularia, eta 2. ere estutzen ari da Aitor Beloki saltoki taldekoa, eta beraz 3. postuan beti leian ibili den Aimar Irizar Unman Loñamendik taldeko txirrindularia, eta hortxe 203 dorsalarekin jada Ziloroseko eremu guztiak eginda azkeneko bihurgunea eta besoak altxatuz lasterketa garaia 53. Ziloroso, eta erorikoa bien bitarte, baina Beloki eta Aimar eta Irizar, bai, Aitor Beloki eta Aimar Irizarek azken bihurgune horretan erorikoa izan dute, bien bitartean Alejandro Diego zeharkatu du helmuga, berarentzat izan da garaipena, Aitor Beloki 2. 10 segundora eta Aimar Irizar 3. postuan podiuma osatuz. 3. postuan, baina, hortxe, Aimar Irizar, lasterketa amaitu, eta ez dakit, min kolpea hartu du, hortxe lurrean jarri da, eta eskuin lepausta inguruari heltzen dio, denak kontatzen hasita esango dugu, ezkerrerako azken bihurgune horretan, helmuga puntua ikusten duten bihurgune horretan izan dela erorikoa, Aitor Beloki
eta Aimar Irizar hortxe erori direla, eta orain helmuga puntua zeharkatu ostean, ikusi dugu Aimar Irizar lurrean etzan dela eta eskuin lepauzta inguru horretara eraman duela eskua, baina bien bitartean Julen, Alejandro Diegorentzat garaipena, Aitor Beloki bigarren eta Aimar Irizar hirugarren gizonezkoen kadete maila honetan. Lastima horrelako helmugaratze bat ikusi izana, hortxe aipatzen ari ginen besoa galtzata Alejandro Diego ikusten genuela helmuga sartzen, eta bien bitarten esprinaren lehian hasi dira Aimar Irizar eta Aitor Beloki biak bigarren postu horren lehian, eta tira, Idristako horra dago, ikusten da azkeneko bihurgune horrek nola lokatza daugan errepidean, horiek izaten dira, une arriskutsuena askotan eta bata bestearen gainean ezin aurka lurretik ikusi ditugu txirrindulariak. Hala ere, Aitor Beloki bigarren izan da gaur honetan eta Aimar Irizar hirugarren postuan. Gutxienez, mantendu dute podiumeko postu horiek. Hori da, eta ikusi dugu, orain lehen epatu dugu, lurrean ikusten genuela, lepauzta helduta, gero ikusi dugu, zutik jarrita oinez Aimar Irizar, beraz, espero dezagun, kolpe batean bakarrik geratze erorikoaren ostean, bestelako arazorik ez izatea, baina, esan dugune batean lurrean etzanda ikusi dugula, baina berriz ere zutik, eta oinez ikusi dugu, beraz, alde horretatik, horrelako gauzak ere esan behar dira, lasaitu egiten gaituzte, eta pixkanaka, podiuma zaratagoko sailkapen hori ere osatzen dugun, kadete mailako lasterketa honetan, goizeko 10:25 minutu dira, eta horrek esan nahi du, 20 minutu geratzen direla gutxi gora bera, junior mailako lasterketari ekiteko, eta ea pixkanaka Julen, kadete mailako sailkapen hori ere osatzen joaten garen. Bien bitarte emakumezkoak ere lehian dira, esan bezala Laura Solares zen lasterketa buruan den, 11 segunduko aldearekin, oraintxe ikusten dugu ere itzulia galutan nola naroa umez iristenen hortxe atzeko urpia zulatuta edo dirudi, bizikleta bizkar gainean zuelari iritsi da helmugara, eta une batetik bestera kadete mailako emakumezkoak ere minutu gutxi barru hemen izango ditugu helmuga honetan. Hori da gizonezkoen podium hori osatu dugu, berriz ere ikusi dugu, Aimar Irizar nola oinez pasaden, berriz ere eskuin lepauzta inguru horretan zuen, baina, espero dugu, esan duguna, kolpe soil batean geratzea, akaso kolpea bezala pena emango zion, horrerorik hori izan da, akaso lortu zezaken bigarren postu hori galdu izanak, azkenerako esan dugulako, Aitor Beloki izan dela bigarren, Alejandro Diegoren atzetik, eta Aimar Irizarrek podiumeko hirugarren koska horrekin konformatu behar izan duela azkenerako. Eta hortxe, helmugaratze gehiago, ikusten ari garenak, txirrindulari gehiago, helmugaratzen ari direnak, kadete mailan, Ormaiztegiko nazioarteko ziklokros honen 53. Ekitaldi honetan, lanak osatzen ari diren txirrindulariak, gogoratu berriz ere, Alejandro Diego izan dela, kadete mailako gizonezkoen maila honetan, lasterketa irabazi duen ziklista, laster emakumezkoen helmugaratze hori ere, emakumezkoen podium hori ere osatuko dugu, eta ondoren, kadete mailako lasterketaren ondoren, pixkanaka, junior mailako lasterketari begira ere jarriko gara, baina tartean, beste protagonista batekin hitz egiteko aukera ere izango dugu. Julen, esaten ari ginena, pixkanaka, emakumezkoen podium hori ere, osatzen joaten garen, kadete mailako lasterketa honetan. Dagoeneko 57 txirrindularitik gora helmugaratu dira jada kadete mailako lasterketa honetan, eta minutu bat beranduago irten diren emakumezkoien zai gaude, une batetik bestera iritsiko da Asturiarra den Laura Solares, Garrantzan garaipena lortu zuen Espainiko kopako lasterketa horretan, Gijonen ere Lamorgalen Medina de Pomarren bilarkaion bigarren postua, eta gaurkoan irudi aldaketarik ez badago behintzat, Ormaiztegiko 53. zirkoros hau irabaziko duela. Ikusiko dugu, bere helmugaratzearen zain jarrituko dugu, Ormaiztegiko helmuga honetako irudiak ikusten ari gara, gero eta gehiago dira, eta hortxe, Laura Solares, emakumezkoen proban, garaipena kadete mailan lortuko duen txirrindularia, helmuga zeharkatuta, eta hortxe, orain badirudi, irper txiki bat atera zaio, Julen helmuga zeharkatu duenean ez dimintzi handirik egin, baina orain helmuga zeharkatutakoan, irriparre hori atera zaio, garaipena, zuk ondo aipatu dezala, denboraldi honetan beste garaipen bat, Laura Solaresentzat.
Eta Naiara Sainz de Jauregi ere ikusten dugu oraintxe Udapa taldeko txirrindularia bigarren postuan sailkatzen. Etzekien, Laura, ez dakit, azkeneko itzulia eman nahi zuen, aurretik beste bat ote zuen galdezka, zalantza puntu batekin ikusi dugu kadete mailako emakumezkoen garaiea gaurko honetan. Horrek esan nahi du fresko iritsi dela. Laugarren itzuli hau osatzera fresko iritsi dela, Julen, bestela, jakingo zuen ondo asko azken itzulia izan behartzuela, baina hortxe emakumezkoen lehendabiziko 2 postu hietan, Laura Solares kadete mailan, Naiara Saez de Jauregi bigarren posturako, eta podiumeko 3. koska horretan izango dugun txirrindulariaren berri izango dugu, laster espero dugu. Lehen Katisa Navarroren izen ere aipatu duzu, minutu bat inguruko atzerapenarekin, ez da gizengarren postuan zetorren. June Elteso dator 3. posturako. 3. zetorren June Elteso, baino gertutik zeukan Katisa Navarro, beraz ikusteko dago, ez? Otzient miribilago elastiko ikusten dugun, eta Zukali Musinekoa. Ikusiko dugu, une batetik bestera. Norplant taldekoa, June Elteso, orantxe, helmugaratzen. Hortxe beraz, kadete mailako emakumezkoen 3. postu horretarako, June Elteso 3. postuan, beraz, Laura Solares eta Naiara Saez de Jauregirekin batera, June Elteso gozatuko du, kadete mailako emakumezkoen podiuma, Ormaiztegiko ziklokrosaren 53. ekitaldi honetan. Eta bentxe, Julen, beste gonbidatu bat ere hurbildu zaigu, luxuzko gonbidatu bat, lehen antolakuntzako kidetako bat izan baldin badugu. Horren beste bat ere hemen dugu, eta esan genezake, lasterketaren aurpegi ere izaten ari dena. Gorka Izagirre, egunon? Egunon, bai. Zer moduz doa, igande goiza? Bueno, ez dakit, ni, gustora ondo, ez? Egi esan dena ondo doa momentuz, eta, arazori gabe, eta, egi esan pozik gaude, eta guain falta dena da, eguerdi parte bitarte, jendea gerturatzea, eta lasterketaz gozatzea. Den esaten hasita esango dugu, eguzkia ere ari dela nola baitere hemen zerua zulatu nahian, goizeko lehen orduan belaino ere izan dugu Gorka. Unairekin aipatzen genuen, honek lan asko eskatzen duela, lan asko daukala atzetik, nahiz eta dena ustez kontrolpean izan, egunean bertan gauzak egiten ari direla, gertatzen ari direla, ondo ateratzen ari direla ikusi arte, pentsatzen du norberak izango duela, ez? Urduritasun puntu hori, gainean horrelako egun batean. Bai, hori da gehien bat, ez? Esan duzun bezala, ikusi arte, ez? Ikusi arte ondo aderila ateratzen, ez? Horri ibili gara, goizean goiz ere, atzo arazotxo batzuk izan genituen, taulekin eta oztopoekin, eta gaur goizean goiz horri ibili gara zuzentzen, eta hori egin dugu, eta lasterketa hasi aurreko lantxo aizkeneko ikutu horiek ere behin eginda, lasterketak ongi hasi dira, eta jendea pozik da, ibilbidearekin eta egindako aldeketekin, eta orain esan bezala ongi joatea besteik ez dugu eskatzen. Gorga, hementxe lehenen urtea antolakuntza moduan, azkeneko Zormaiztegin lehiatu zenean lasterketa txirrindulari moduan izan zinen, garepen lortuz gainera, nola aldatzen diren gauzak ez da? Bai, hala da, bai. Egizan beste aurpegi badau eta, gogoarekin hartzen zu, gogoz eta ilusioz, baina, egia esan bere lanak ditu, ez, eta ez da erresa, beti, arazotxoak egoten dira, eta, horrik jakin behar da nola aurre egin, nola buelta eman, nola konpondu, eta, zorionez lantalde oso politia daukeu, nola beti esateko laukide gehala gorenean gaudenak, eta gero laguntzaile talde bat herritarrak bikainak, ez, berrogei bat laguneko taldea osatzen dugu, eta laguntzaile taldea, eta hori egia esan horrelako egun batean da ekitaldi hau aurrera ateatzeko lehenik eta behin beharrezkoa da, eta herritarren gandik hori jasotzea politia da. Gorka, gogoa aipatu duzu, ilusioa aipatu duzu, 53. ekitaldi bat ez egiten ari gara, horrek esan nahi du aurretik lan asko eta lan ona eginda zegoela, gogoa eta ilusioaren ondoren ardura ere badago, esan nahi dute ardura handia hartu duzu bizkarrean, ez dakit, ardura hori hartzeak
unere batean bertigoa eman dizue, edo gogo eta ilusio horrek gain hartzen dio, arduraren komatxo artean zama horri? Bueno, gain hartu, oraingoz ez digu gain hartu, baina bueno, momentu batzutan hor bilintza balantzan ibili gea, ez? Baina, bueno, ez, egia esan dana, bueno, bideratu deu eta esan bezala, bueno, gertatzen dira, ez? Nik uste, bueno, Julenek jakingo do, nola berak eta ire arten da Lehazpi alden eta, bueno, antolatzaile bezala ibilita edo, bueno, lanetan edo laguntzen bintzat ibilitare askotan zenolako gauzak egoten dien eta bueno, denak aurrera atea ditugu eta laixo da guztua. Esan bezala lan asko dago aurretik, ondoren ere lan asko daukazute dana jaso, dana ondo itxita utzi. Baina, bueno, nik ibilbideari buruz hitzein nahiko nuke pixkat, ez? Unai Galarragak esate zigun aldaketa horiek zuk egin dituzula, eta, bueno, nor hobeto, ibilbidea lehendik ere ondo ezagutzen zuen bate txirrindulari moduan. Ze aldaketa nagusi ikusi dituzu eta nola egiten dira aldaketa horiek? Bueno, horiek egiten dira, besterik gabe, pentsatu eta egin, ez? Eta bueno, nik beti nahi izan dute, bueno, lehenik eta behin aldaketatxo bat izan da, Antoneneko jeitsiera, bueno, ikusgarrien hori, bertaratze hori zelaitik egitea, ez? Hemen daukagun bezala, bueno, horrek eskatzen du, batzuk korrik egin beharko dutela, eta beste batzuk, bueno, agian gainean egingo dute zati bat, beste batzuk gutxiago, bueno, hor ja joku hori sartzen da, bueno, jeitsiera ere bai, azkeneko urteetan aldaketa bat izan zen, bueno, jaitsieran beti izan da historikoki goazen esatea zuzengune bat, gaur daukagun bezala, eta azkeneko urteetan, bueno, pixka bat bihurgune batekin izaten zen. Bueno, hartu ginen baita horrek igual ikusgarritasuna ere galtzea ekarri zuela eta berreskuratu egin dugu, ez? Pixka bat beko zubiko gune hori babes gehiagorekin eta, bueno, alfombra bat ere jarri dugu beran eta bueno, zubiaren inguru guztia ere estalia jarri dugu eta bueno, egin horrela egiten dira, ez? Pentsatu eta hola egin behar da eta aurrera eta ekin ez. Eta, bueno, Uzi mailako lasterketa antolakuntza batzorre berri batentzat, zuzenean Uzi mailako proba egitea, eta ontzun dudanez, pixka, gogoz aurrera egiteko datorren urtetan gainera. Bueno, hori ikusiko dugu. Lehenengo eta baina hau eguna bukatu behar da, eta ero balantzea ere ikusi behar da, ez? Baina, bueno, esan bezala goengoz ongi doa, esan duzu Uzi mailakoa, nik neukan beti izan dudan, bueno, arantzatxoa lasterketa honekin hori izan da, ez? Bueno, ez da inorri ezer leporatzeko, baina egia esan orain arte azkeneko urte luzeetan Ormaiztegiko lasterketa, bueno, ez zuen mundu mailan inongo baliorik, bertan lortzen zenituen emaitzak lortuta ere, bueno, ez zeukazan, ez punturik, ez gaur egun txirrindularitza antolatuta dagoen bezala behintzat, ez da orain dela 30 urte bezala gauzak asko aldatu dira, eta hor aldaketa bat behartzen, zatik horrek azkenean txirrindulari zuzeu profesionala zarenean eta saiatzen zarenean gauzak ongi egiten, gero nahi duzu emaitza horiek fruitu pixkat izatea, ez? Eta kasu honetan puntua dira, puntu horiek balio dizute edo Espainiko txapelketetarako aurreko parrian ateratzeko, edo zeure burua saltzeko Europako txapelketa batzutara joateko, munduko txapelketak egiteko, eta bueno, hor badaude lasterketa maila batzuk, eta maila horietan sartzea da. Hori izan da gure pausoa, sartzea lehen ez ginen ez da sartzen, ez? Eta bueno, pausoa hori izan da, eta bueno, gero streaming bidez lasterketa ematen ari gara zuzenean, eta hori beste pauso bat izan da. Hori nahiko garbi geneukan, egiteko bazela, asko kostatu zaigu, baina zorionez, bueno,
laguntza handia izan dugu, bai Irizar, bai Laboral Kutxa eta nola ez Ormaiztiko udalaren aldetik eta hau aurrera ateratzea eta bueno, gustora gaude bai. Gorka, aipatu duzu, zuek taldetxo bat osatu zaretela, lasterketaren antolakuntzan talde berri bat sartu zaretela. Taldetxoa bakarrik ez du zer egiten, hemen goizetik etorri garenetik ari gara, jende mordo bat, petoa jantzita, batek esiak montatu, besteak bidegurutzea zaindu, Ormaiztegiko herriak ere, erantzun aparta, Ormaiztegiko herriak erantzun aparta ari da ematen. Bai, aipatu dut ez, 40 laguneko lantaldea garela, batzuk petoekin daude, ia gehienak, baina beste batzuk bazkaria prestatzen ari da, gero horako, horiek ere hor daude, eta baina, bai, pixka bat zen batu behar dira bidegurutze guztiak, oinezkoen pasabideak, beti jendea behar duzu, bai alde batean, bai bestean, herrigunea nola hartzen duen ikusi behar da, pasabide horiek nun kokatu, noiz irekita eduki, noiz pasatzen utzi eta noiz inolaz ere ez. Informazio guzti hori lantaldean ondo zabaldua izan behar da. Badauzka bere xerkak ez da, eta horrek ere egiten dizu, lasterketan buru belarri sartzea eta buru belarri sartze hortan, norbera bai Unai, bai ni, Iker zein Iñaki, hor egon gara eta, oraindik ez da amaitu. Ez, oraindik ez da amaitu, baina horrela gure artean, Gorka, orain arte jokatu diren bi lasterketak ikusten ari zineten bitartean edo zuen artean, zenbat gauzaren inguruan aritu zarete, hau ondo, hau hurrengo urteko akaso aldatu inberdi hau, burua deskantzatzen du, 1000 gauzetara zaude, baina horretan ere seguru begiren bat joaten zaizuela ibilbidean gertatzen ari denera. Bai, ez dakit, esango dudan, baina esango dut, ez? Kontrolguneekin hor gabiltza pixka bat, igual behar bada hurrengo urtean edo, ez eztabaida, baina bai, jendearen aldetik feedback hori, ez? Izaten duzun. Eta, jendeari entzun ere egin behar zaio, eta entzundako hori gero jaso eta gure artean eztabaidatu, ez? Eta gero aurrerago eztabaidatuko dugu, baina, esan bezala kontrolgunea behar bada, igual datozen urteetan igual aldatu egin beharko ditugu, moduak behintzat, nola jarri eta nun jarri, eta, holako txikikeriak esango dut, zergatik, beste aldetik nik uste dut, pozik gaude, oraingoz eta irudiekin oso gustora. Esaten zenuen ez, kontroleo gune horiek galatzeko, beti ere uzi mailako araudiei esana bete bartzaie, lehenago izaten zen kontrol bat gune batean, Ormaiztegiko beste puntuan beste bat, orain ere bia bateratu egin behar dira uzi mailako aurotegi horren arabera, hori azken burua uste bat izaten da, antolatzailean dago. Bai, hori da, ez? Lehen aipatu dut, atzo ere burua uste txiki batzuk arratsaldeko 5etan, ia ilunpetan suertatu zaizkigula, eta gaur goizean goizeko 6etan hemen izan gara, eta gauza horiek konpontzen, baina egin ditugu, eta esan bezala zuzendua daude, eta ongi da. Gorka, laster hasiko da junior mailako lasterketa, guk ere badaukagu, pentsatzen duzuk ere izango duzula, Benjamin Nobal ikusteko, aurten denboraldi hasiera du, helburua munduko txapelketa, gantxo politak harri duzu, Ormaiztegira? Bai. Kostatu zaigu, baina konbentzitzea, kostatu zaigu, baina egia esan oso pozik daude Benjaminekin, eta apustu hori egin du berak, eta gu ere txoratzen gaude. Nik oraindik ere ez dut ikusi ziklokrosean lanean, eta deseatzen ea gaur ze itxura ematen digun. Gorka Izagirre, eskerrik asko, bisita hau egiteagatik, gozatu egunaz alduzun neurrian, eta geroko eztabaidak eta aipatu dituzunak gaurko bazkarian ez hori aurreragorako utzi. Izango da eta urtean zehar hori ez buruz hitz egiteko denbora. Hori da. Bale, eskerrik asko zue bioi. Gero arte. Venga, agur. Julen, eta 2 minutu eskasen buruan martxan izango ditugunak juniorrak. Hala da, 50 parte hartzaile denera junior mailako lasterketa honetan, eta esan bezala ez, favorito nagusi bat bai, Benjamin Nobal, baina ez bakarra, eta hor bada gauza bat,
158 dorsalarekin Benjamin Nobal, puntuak ez dauzka, bere lehenengo lasterketa da aurtengo honetan Zilorrosan, beraz, hor ikusten dugun lehenengo marra horretan. Denboraldi hasiera honetan ze pedalkolperekin agertzen den gaurkoan Ormaiztegin, eta zuk aipatu duzu, Benjamin Nobal favorito nagusia, baina bakarra ez izen gehiago ere badira Julen. Hala da, Pablo Jiménez gaztela lehenengo txirrindularia dugu, lehenengo urtekoa bera, eta frantsesak ere bauzkagu hementxe. Hau ja da, nazioarteko lasterketak hementxe hasten dira. Matiz Deben eta Clement Bousseau, Batiz Van Alest, badira txirrindulari batzu, Basen Txabanel ere, Sebastian Txabanelen semea, ez da bilakaso espero genuen maila horretan, baina nordaki horrelako lasterketa batean, gaina Ormaiztegiko proba hau nahiko gogorra izaten da txirrindularientzako, eta akaso horreleko postuetan ikusi ezakegu. Ikusiko dugu bilakaera izaten duen junior mailako lasterketa honek, une batetik bestera izango da irtera ikusten ari gara, jada zuzeneko irudi horietan, Ormaiztegiko irtera puntu horretan prest direla junior mailako txirrindulari guztiak, eta hortxe, irtera junior mailako lasterketarentzat lanean dira junior ziklistak, gizonezkoak eta emakumezkoak Ormaiztegiko 53. ziklokros honetan. Hortxe, ikusten genuen, txirrindulari frantsesak lasterketa buruan, Gipuzkoarra bat ere, Aner Irizar atzokoan Elgoibarren garaipena lortu ostean, hortxe, bigarren postuan ikusten dugu oraintxe, Alinko Campanolo taldeko txirrindularia, gertuko aurretxu zumarrakoa intzuzen ere, beraz, ziurrenik etxetik bizikletan etortzeko aukera izan duela. Ziurrenik bai, horre ikusten ditugu, lehendabiziko metro hietan, lehendabiziko bihurgune horiek, Ormaiztegiko barrutian sartuta txirrindulariak, eta talde nagusi hori, ari da pixkanaka luzatua hartzen, eta behin-behinean, badirudi, bi txirrindulari nabarmentzen ari direla lasterketa buruan, esan bezala, junior mailako lasterketako lehendabiziko metro hauetan. Hala, frantsesak esaten genuen, hortxe favorito nagusien artean, Batist Bana ez, hortxe, lasterketa buruan den txirrindulari hori, Velocilex taldegoa, eta lasterketa burua hartuta bere gurpilean Aner Irizar atzokoan garaipena lortu zuen, Ormaiztegin badaki zerren irabazteak, kalte mailan irabazi zuen eta 2023 urtean, eta atzokoan Elgoibarren garaipena lortuta, seguru gogo handiz izango dugula gorban. Zalantza izpirik gabe motivazioz topera izango da, aipatu dugun ziklista hori, Aner Irizar atzo Elgoibarren garaipena lortuta, jeitxiera hori egiten ikusten ditugu, hortxe, ezkerrerako bihurgune hori ere baduen jeitxiera oraingoz, txirrindularia banakako lerroan bai, talde nagusi batera ikusten ari gara, eta ziklista asko ari gara ikusten, atzetik aurrerako jardunean, posizioak irabazi nahian, lehendabiziko itzulia osatu horretik, Julen, alde neurrian, gerora lasterketaren leian izango den talde nagusi horretatik alik eta gertuen egoteko helburuarekin, junior mailako lasterketa, eta lehen esan dugun bezala, orain hasten dira nazioarteko maila duten, ofizialki esan genezake, lasterketak. Eta gizonezkoen gain, 50 gizonezko ditugu oraintxe leian junior mailan, emakumezkoak ere irten dira, junior emakumezkoak 19 guztira, eta favorito nagusi bezala, Noemi Jurado, bera izan zen Karrantzan garaia, frantsesa bera, eta ziur nago gaurko honetan, Karrantzan garaipena lortu ostean Gijonen bigarren, Amurrion hirugarren, garaipenaren bila irtengo dela, berearen arerio nagusietakoa, Maria Gutierrez, Kataluniarra, Porriñon eta Les Frankesen zen garaipena lortuta, Laia Lera, Bilbotara ere Las Metasen garaipena lortu eta gero, eta zergatik ez, Maili Saizar, atzo Elgoibarren, aurreko asteetan Orduñan ere garaipena lortutakoan, horiek izango dira lasterketa buruan ikusiko ditugun txirrindulariak, eta bien bitarte Raúl López, hortxe lasterketa burua helduta bertako igogailuak eskuik taldeko txirrindularia. 103 dortxalarekin, lasterketa buruan, oraintxe bertan agintea hartuta, lehendabiziko postu horretan jarri, eta talde nagusi hori gidatzen, hortxe ari gara ikusten, 3 eta 6, eta 8 txirrindulariz osaturiko taldetxo bat, lehendabiziko 8 postu horiek osatuz tropeltxo hori, tartetxo bat galduta, beste bi ziklista ere ikusten ari gara, eta Raúl Lópezekin batera, eta hor ari gara ikusten, Julen? Benjamin Nobal. Hirugarren. Ikusten dugu, bai. Hirugarren jada. Hirugarren postuan jada. Espainiako txapeldunaren elastikoarekin, zaigen den, ea noiz iritsikoen, hortxe daukagu. Jazta, lasterketa buruan, iazko munduko txapelketan, 4. sailkatu zen txirrindularia eta
une batetik bestera, ja, lasterketa buruan izango dugu. Dagoeneko bigarren. Ikusten ari gara, gogotsu dagoela, esan dugu, atzetik abiatu behar izan duela, lehendabiziko metroetan izango zuela, nahikoa lan, atzetik aurrerako jardun hori egiten, baina ikusten ari gara, lasterketa burura gerturatu da, une honetan, Raul Lopezen atzetik bigarren postuan genuke, Benjamin Nobal, Asturiarra, gogoratu, esan dugu moduan, aurten jomuga modura, junior mailako munduko txapelketa hori duela, eta une honetan bigarren postuan, baina Julen badirudiko gogotsu dagoela, eta une honetan lasterketa buruan jarri da Benjamin Nobal. Hortxe bera, ZMMR Akademi taldeko txirrindularia momentuz, horretik ere juniorretan urte bete falta zaio eta talde honetan erituko da, Zilgorosean Espainiko txapeldunaren elastiko horrekin, hortxe nola lehenengo postu hori utzi egiten nuen, ez du oraindik ere lasterketaren burua edo karga guzti hori berak eraman nahi, eta esan bezala urrengo urtean 2026an, urrengo denboralean guia, hori da, bai. 26, ja denboralia hasi dugu, denborali berria, Ineos taldean arituko den txerrindularia. Hori da, eta horrari gara ikusten, Raul López eta berarekin batera, Batiste Van Aelst, hortxe, bigarren postu horretan, Velo Silex taldeko txirrindularia, Raul Lópezen gurpilean jarrita da 8 dortsalarekin, eta Benjamin Nobal une honetan laugarren postu horretan ikusten dugu. Raul López jarraitzen du talde hori gidatzen, esan dugun moduan, bigarren Batiste Van Aelst izango genuke, eta hortxe, lehendabiziko postu horietan, 5 ziklista ari gara ikusten, Raul López apurtxo bat nabarmenduta, Van Aelst bigarren postuan, eta gero beste hirukote bat, eta Raul Lópezek eroriko izan duelako eskuinerako bihurgune horretan, bigarren postuan honetan Raul López, baina atzetik aurrera Benjamin Nobal eta beste ziklista batzuk ere aurre hartu diote Raul Lópezi. Iristako ribilbidea, ikusten dugu nola Benjamin Nobal bihurgunetara iristen denean, ez da hola oso hausar sartzen, pixkat atentu dabil, ibilbidea probatu, oraindik ere arrisku handirik hartu gabe, eta ikusten duen, ez? Raul López nola mountain biken aina ditua den txerrindulari bat, munduko txapelketan 45. sailkatutako txerrindulari batek, hala ere, irristegin eta horretin nola bukatzen den. Eta orain bai, Benjamin Nobalek aurre hartu du, lehendabiziko postuan jarri da, eta badirudi Asturiarrak orain estutu bat eman nahi diola talde nagusi horri, Van Aelst dago bigarren postuan, Raul López bera ere hortxe ikusten dugu laugarren postu horretarako, orain drone bidez ikusten ari garen moduan, Benjamin Nobal, MMR Akademi taldeko Espainiako txapelduna junior mailako lasterketa buruan, gizonezkoen maila honetan hortxe, eta Julen badirudi estutu bat eman eta aurrera egin nahi duela orain, zailtasun horiek, esi horiek bizikletetik etxita gainditu ditu Benjamin Nobal, une batetik bestera, lehendabiziko itzuli osatuko dute, eta Nobal jada lasterketa buruan. Eta taldetxo hori izten ikusten ditugu bi euskaldunak, Aner Irizar eta Mikel Llorente biak. Hortxe Mikel Llorente elastiko berde hori eta kasko gorriarekin metro batzuk galduta bera, orduñan garaipena lortu zuen atzo Elgoibarren 3. sailkatutako txirrindularia, eta hortxe, taldetxo hori heldu nahian, eta bien bitarte, aurre hartuta, badoa bera, bakar Espainiko txapelduna, bere Zilgoroseko lehenengo lasterketan, deskantzutik iritsi berri. Hori da, denboraldiko lehendabiziko lasterketa berarentzat, eta zer da, eta jada lehendabiziko itzulia osatu horretik, lasterketa buruan, hortxe bihurgunea ezkerretara helmugako zuzengunea parez pare, lehendabiziko itzulia osatuta Benjamin Nobal lasterketa buruan, 7 minutu eta 24 segundu lehendabiziko itzuli hori osatzeko, bigarren postuan Clemente Buiso, 4 segundora, 3. Raul López, 5. Batiste Van Aelst eta Aner Irizar eta Dario Jimeno hurrengo postuetan. Hala, bai, tropeltxoa ikusten dugu jada luze egin da, 18 segunduko aldearekin 11 aurreneko txirrindulariak, eta hortxe Henry Thatcher eta ikusten dituen frantsesak ere talde txortan sartu nahian, baina horrean areririk ez Benjamin Nobal. Ez, eta iazko demoraldian munduko txapelketan 4. postua lortu zuen Benjamin Nobalek, eta aurten askotan errepikatu dugu, baina begiz jota duen helburu hori da, munduko txapeldun izan nahi du junior mailan ziklokrosean, eta horretarako prestaketa horretan, gaurkoa du, ormaiztegikoa du lehendabiziko itzordua, eta lehendabiziko itzulian lasterketa burua hartu Julen, eta nabarmen, drone bidezko irudi honetan ikusten ari gara, bigarren postuan datorren Clemente Buisori, tartetxoa zabaltzen
kentzen diola, eta Buisorekin batera, ez dakit, Raul López bera ote den 3. postu horretan, edota Van Alst bera ote den 3. postu horretan Frantziarrekin batera doana. López atzetik, López 5. ontxe 4. postuan. Irizar izango da 5. postuan dagoena. Alinko kampanologo elastik horrei irudi 3. postuan doan txirrindularia. Hori da, eta Clement Buisot Frantziarra izango genuke, Batiste Van Alstekin batera, hortxe, 2. eta 3. postuan, Raul López orain 4. postuan, Aner Irizar 5. Mikel Llorente ere hortxe 7. ikusten dugu, eta uste du Dario Jimeno zela 6. postuan, 122 dortxalarekin, beraz, hortxe ari zaizkigu, lehen da biziko orezko postu hietako, postuak apurka egonkortzen, garbi dagoena da Benjamin Nobal, nagusiari dela izaten, 2. itzulian sartuta gauden honetan. Taipatu duzu ez, Benjamin Nobal iazkoan lehenengo urteko juniorra zelarik, 4. sailkatu zen Ziloroseko munduko txapelketan, Liebinen, baina horretaz gain ere munduko kopan 2. postua lortu zuen jovenen, Arez betetako zirkuitu horretan, beraz teknikoki aditua, Dublinen 4. Benidorren ere 4. eta Europako txapelketan ere 4. Beti aurrean ibilitako txarrindularia juniorreko lehenengo urtea zelarik. Errepidean ere, Vuelta Besaia, Montaña Central, Gran Premio Baron, Barromil 3. Paris Roubaix ere 24. eta munduko txapelketan, ezin du esan irabazizuenik, baina gure bihotzea mintzat hortxe zegoen. Segulako maila eman zuen bai, eroriko arek leiatik kanpo utzi zuen bitartean, eta lehen aipatu duzu, eta arrazoi zenuen, nola baitera esieran Biurgunetan, gehiagi arriskatu gabe ari zela sartzen, baina horrelako gaitasuna izan da, zertarako arriskatu beharrik ere ez dagoa ikusten da, teknikoki ere ondo ari dela, baina tarte nabarmena zabaldu du Benjamin Nobalek, eta lehen kadete mailako lasterketan aipatzen genuenaren antzera, Julen esan genezake, duen tarte hori ondo kudeatzen baldin badu, bai horre ikusi dugu, Biurgunean susto txiki bat izan duela, duen abantaila hori ondo kudeatzen baldin badu, gehiegi arriskatu beharrik gabe ere, lasterketan nagusi izan daitekeela, orain hori ikusten dugu, atzetik dituen ziklistekiko tartea zabaltzen ari dela pixkanaka, Benjamin Nobal, lehen gutxi gora bera, tarte honetan ikusi dugu, lehen da biziko 3 postuetara iritsi, eta hemendik aurrera egin du aurrerako bidea, eta ikusten ari gara hortxe, Clement Buisot eta Batiste Van Alst direla 2. eta 3. postu hoietan, Raul López 4. postuan, Dario Jimeno esango nuke 5. dagoen eta Aner Irizarrune honetan 6. Mikel Llorente 7. Hala, ikusi genuen nola Biurgunetan akaso lehenengo lasterketa izanik aurten Zilorosean, teknika puntu hori falta zaiola, aurreko itzulian ere puntu honetan ere ikusi dugu nola atzeko gurpilak irriste egiten zion. Bildurrez ez nuke esango, baina bai kontu handiekin sartzen da Biurguneetan, eta lasai hartu gara, badaki bera dela nagusi, indarra soberan dauka Benjamin Nobalek eta tartea ere sartu du itzulenetan. Bai, eta zuk esan duzuna ez, demoraldiko lehen da biziko lasterketa oraindik ere, teknikoki akaso, erabat ohitu gabe, azken doikuntza horiek egiteko ere izango da, hortxe ikusten dugu, Benjamin Nobal, bizikleta bizkarrean hartu, eta lasterka malda hori igotzen, lasterketa buruan, junior mailan, gizonezkoen maila honetan, nabarmentzen ari den txirrindularia Benjamin Nobal, baina orain esan genezake, badirudila atzetik gerturatzen ari zaizkiola. Horre maldangorako drone bidezko irudi hauetan ikusten dugu, eta hortxe, Raul López berarekin bat egitetik oso gertu, eta Clement Buisot bera ere, Benjamin Nobalena hurbildu da, gerturatu dira bi txirrindulari horiek, beraz, orain ikusiko du, jeitxieran eta ondorengo tartean, Nobalek berriz ere tartea zabaltzen ote duen, baina igoera honetan, Raul López asko gerturatu zaio Asturiarrari. Eta bien bitarte, emakumezkoak ere osatu dute lehenengo itzuli hau, esan bezala favorito nagusia, Noemi Jurado, 40 segunduko aldearekin. 2. posturako hortxe taldetxo bat daukagu Maria Gutierrez, Maixa Odriozola eta Maili Saizar, hirurak batera igaroira 2 kilometro eta 800 metro osatu ostean, eta pixkatxo bat atzerago 5. postuan Laia Lera, 8 segundu atzerago. Hortxe beraz, emakumezkoen lasterketaren eguneraketa hori, kokapen hori, Noemi Jurado Frantziarra nabarmen lasterketa buruan, 40 segunduko tarte horrekin, eta Maria Gutierrez, Maili Saizar, Maixa Odriozola, besteren artean, bere jazarpen lan horretan, Maili Saizarrek esango dugu, atzo garaipen ere lortu zuela, eta gizonezkoen lasterketaren egoerara itzulita,
horari gara ikusten, Benjamin Nobalekin batera, Raul Lopezek bat egin duela berarekin, biak dira lasterketa buruan, eta hirugarren posturako Clemente Buiso, Frantziarra 17 urteko txirrindularia, aurten Gijongo lasterketan 7. postua lortu zuen txirrindularia dagoela, 4. postuan Bana Elst izango genuke, eta 5. eta 6. postuetan Dario Jimeno eta Aner Irizar izango genituzke. Benjamin Nobal, Raul Lopez eta Clemente Buiso zailtasunek doztopoiek gaindituta pixkanaka, 2. itzulia osatzen. Raul Lopezek ere aurreko asteburuan debututu zuen Espainiko Kopako bi lasterketan lehiatuz, bai Amurrion eta Karrantzan, Amurrion 9. sailkatu zen, Karrantzako lokatzetan barrena 6. izan zen, eta gaurko honetan Benjamin Nobalen gurpilean dugun txirrindulari bakarra bera dela esan dezakegu. Gainera atzetik aurrera egindako itzuli honekin. Bai, eta horrari gara ikusten ez dakigu Benjamin Nobalek, 2. itzulia apur bat lasaiago hartu ote duen, edota akaso, bere gorputzaldirik, esan dugu, lehendabiziko lasterketa duela, eta oraindik ere bere gorputzaldirik onenetik apur bat urrun ere egon daitekeela, eta Raul Lopezek hori baliatu ote duen, beraren gandik gertu jarri, eta 2. itzulia osatzeko drone bidezko irudietan Akon Mediak eskaintzen dizkigun irudi horietan 2. itzulia osatuta Benjamin Nobal lasterketa buruan, 2. Raul Lopez segundo batera, Clemente Buiso 3. postuan 4 segundora, Batiste Bana Elst Frantziarra 4. 9 segundora, 5. Aner Irizar eta 6. Dario Jimeno biak 15 segunduko atzerapenarekin, hortxe beraz Mikel Llorente 7. 21 segundora. Hortxe bera, lasterketa buruan Benjamin Nobal eta beraren gurpilean itxatxita Raul Lopez bertako igogailua taldeko txirrindularia. Eta aipatu beharra dago ere, Europako txapelketa lehiatzen ari direla, orduan estatu mailako txirrindulari onenak edo bertan direla ere esan dezagu. Naiz eta, onenak ere, zergatik ez, hemen dauzkagu. Eta junior mailan Martín Fernández, Pelayo Gancedo eta Samuel Castillo dauzkagu lehian Europako txapelketa horretan, eta emakumezkoetan aldiz Mirari Gotxi, Ane Zubeldia, Carla Bañuls eta Aitana Gutierrez dira gaurko honetan lehiatuko direnak, emakumezkoak atzo lehiatu ziren, atzo zatzuten, nire aukera. Middelkerkeko Europako txapelketa horietan, eta hor ikusi dugu, Raul Lopezek estutu bat lasterketa buruan, drone bidezko irudi hauetan ikusi genezaken moduan, Raul Lopezek aurre hartu dio Benjamin Nobali, jeitxieran ikusten dugu, Raul Lopez eta Raul Lopezen sorbalda horrek ere erakusten du, lehengo eroriko horren arrastoa, lurrera bihurgune batean erortzen ikusi dugu, baina altxa eta berriz ere lasterketa buruara gerturatuta, Benjamin Nobalekin batera lasterketa buruan, Clement Buiso 3. Bana Elst 4. posturako, eta hemen ari gara ikusten Dario Jimeno eta Aner Irizar 5. eta 6. posturako, atzera xeagotik Mikel Llorente 7. baina hausarte, Julen Raul Lopez hausart, Benjamin Nobalen aurrean jarri, eta bera orain ardura hartuta lasterketa buruan erritmoa markatzen. Eta hori behar du jendeak ez, pixkatik ikuskizuna egon dadila, ez txirrindulari bat aurretik joan, eta hori ere esarri ikuskizuna izaten da, ikustea txirrindulari bat 40 segunduko aldearekin Noemi Jurado ikusten dugun bezala, baina polita izatena, ez, publikoaren dako, eta gerturatzen direnak, bai etxean daudenentzako, bi txirrindulari 3 hortxe leian ikustea, bata besteari erasoka, eta gero indarra sautzen doazen arabera, katxoiek ere nabarmenduko dira. Zalantza izpiri gabe, eta horre askotan gertatzen da ez, ikuskizunak eta erakustaliak ematen dituen beti berbera baldin bada, azkenerako aspergarri ere bihurtu daitekeela, txirrindulari ezberdina baldin badira, ondo, baina orain ari gara ikusten, Raul Lopez eta Benjamin Nobal junior mailako, ormaiztegiko ziklokroseko gizonezkoen junior mailako lasterketa buruan biak ditugula, une honetan Raul Lopez da buruan jarrita doan txirrindularia, Benjamin Nobal berarengandik gertuen dagoena, atzetik aipatzen genuen, bi ziklista frantziarrek genituela, Clement Buiso eta Batiste Bana Elst, eta hauen atzetik genituen Aner Irizar, eta berarekin batera Dario Jimeno. Hortxe beraz, lasterketa buruan Benjamin Nobal eta Raul Lopez, 2. itzulia osatuta, 3. itzulira bidean. Eta Lopez akaso lasaiago ikusten duen bizikleta gainean, Nobalek baitez ere jaitxiera gune horietan, besoak tenteago dauzka, bizka, lehen esan dudan bezala, beldurra ez, baina bere lehenengo lasterketa du, eta teknika hori berreskuratu behar dauka.
Eta gero egoera horiek kudeaketak ez, zuk saiakera egin duzu, aurrera egiteko, atzetik harrapatu zaituzte, eta hori, horrek akaso zalantzaren bat ere eragingo dio Benjamin Nobali, eta ikusiko dugu, ziklistak gaztea dira, 16-17 urteko txirrindulariak dira, eta oraindik ere egoera hauek guztiak kudeatzen ere ikasi egin behar dute, eta horari gara ikusten, Raul López eta Benjamin Nobal junior mailako lasterketa buru honetan, eta egia da, azken metro desente hauetan, Julen, Raul López dela buruan jarrita, eta Benjamin Nobal bere gurpilan doala. Esatez ez? Benjamin Nobalek akaso zalantzak, eta ziur nago, Raul Lópezek egalak. Euskala, hortxe Benjaminen aurretik ikusita, gaina estutu egiten dio, Bolazkotan hartu, estutu, aurria nahi du, eta hemen nago. Bai, maila apartari da ematen, lehen esan dugu, une batean 5. postuan ere ikusi dugula, baina orain ikusten ari gara, bien atzetik jarrita, baina hor itzulia galdutako txirrindulari bat da, hor bi frantziarrek harrapatu dutena, gainditu dutena, eta hor ezberdintasunak ere ikusten ditugu, Clement Buiso bizikleta gainean ikusten dugu, orain jetxi egin behar izan du, eta Van Aelst berriz, une oro bizikleta bizkarrean hartuta lasterka ari ginen ikusten, eta hori ez dakit, ez Itzulia galdutakoa zen, hori ari gara ikusten, emakumezkoekin batera doazela, Raul López lasterketa buruan, eta Benjamin Nobal, eta zuk esaten zenuena, tentsoago bezala ikustena, tentsio gehiagorekin ikusten da Benjamin Nobal, jeitsi horretan Raul López baino. Aldea dago, bai, esan bezala Raul López denboraldi guztia, edo gehiengoa bintzan montanbaikean egin du, eta naizta lehenengo itzulian irrist egin duen, eroriko hori izan duen, tira. Bentaja izaten da, ez ibilbide irristak horretan, baita ere tubularren presioa egokitzeko eta materiala ondo aukeratzeko orduan, baditu ere Raul Lópezek aurreko asteburuko lasterketen esperientziak, eta aldiz Benjamin Nobal, pixka lehenengo lasterketa hori izaten denean, konfiantza falta izaten da bizikleta gainean, errepide guneetan ziur nago eta indartsu sentituko dela, baina falta zaio, bihurguneetan irriste egiten du, tarteka oso tente heltzen du heldulekua ere bihurguneak emateko, eta horrek azken finean kontsumitu egiten du ere. Zalantzari gabe eta egia da, gaur egun guztia oso neurtuta dagoela, datu guztiak, zenbaki guztiak, balore guztiak, baina gauza bada etxean egiten den lana edo ezkutuan egiten den lan hori, eta gero behin jendaurrera plazara ateratakoan, errendimendu hori ematea batzuik koste egiten zaie, ez dira plaza gizonak esaten den modura, baina Benjamin Nobalen kasuan ari gara ikusten, Raul Lópezen gurpilari itxatxita doala erabat, ikusi dugu, boxetatik atera direnean, Ane Amondaren ere gainditu dutela, hortxe beste txirrindulari bat ere gainditzen ari dira, emakumezkoen mailako Nerea Martin edain zuzen ere, eta 3. itzulia osatzetik gero eta gertuago direnean, Raul López eta Benjamin Nobal lasterketa buruan, biak ere bat eginda, baina berriz diogu, une oro Raul López da. Erritmoa markatzen ari dena, eta une batzutan, saiatzen da, Nobal estutzen, eta saiatzen da Nobal atzean uzten, naiz eta oraingoz behintzat, ez duen lortu, aurki osatuko dute 3. itzulia. Eta bien bitarte jarraitzaileak hemen Buso eta Batiz Van Aelst, geroz eta tarte handiagorekin ikusten ditugu, beraz, estutzen ari dira, ez da biltza bata besteari begira lasterketa buruan, eta itzulia osatzen den momentuan, zer egiten duten, ez? Mugaratik igalotze horretan askotan arnaz hartzeko aprobetxatzen dute, beste batzuk erasoa gotzen dute, begira, bata besteari aurpegia begiratu, eta 4. itzulia 5. Azken aurreko itzulian sartu gara honen bestean, horari gara ikusten orain Benjamin Nobal dela burua hartu duena, 22 minutu eta 5 segundoan osatu dituzte 3 itzuli, Clement Buiso 3. postuan 11 segundora, Baptiste Van Aelst frantziarra 4. postuan 17 segundora, ondo bidean, Jimeno eta Irizarrek beharko lukete 5. eta 6. postuetara, hortxe Dario Jimeno eta Aner Irizar 5. eta 6. elkarren artean segundo bateko tartearekin, beraz, Julen esan genezake, lehendabiziko 5 postu horiek nolabait ere egonkortu direla, biziklista daude. Lehendabiziko 2 postuetan, Raul López eta Benjamin Nobal, 2 frantziarrak izango genituzke akaso podiumeko 3. koska horretarako lehian, eta atzeragotik Aner Irizar eta Dario Jimeno 5. eta 6. postu horietan. Nola, estutzen dio, Raul López egortxe ez dio aurre utzi nahi Benjamin Nobali, baki akaso gorantzko hortan Benjamin Nobalek akaso indar gehiago mugitu dezakela, eta aurretik pasaberra daukat, estuatu noiek saiestu nahian. Orain, igoera hori izango dute une batetik bestera, eta Raul López estutzen ari zaiona Benjamin Nobal. Bere gurpilan ikusiko dugu,
gurpiletik ateratzea lortzen ote duen, baina Novalek ere badirudi, ondo eusten diola Lopezen gurpilari, beraz, azken aurreko itzuli honetan sartuta garen honetan, biek jarraitzen dute lasterketa buruan, gogoratu 5 itzuli izango direla orotara, 4. osatzen ari gara, gogoratu 2 kilometro eta 800 metro inguruko zirkuitoa dela Ormaiztegiko hau, beraz, pixkanaka azken txampa horretara hurbiltzen ari gara, azken itzuli horretara hurbiltzen ari gara, eta orain, badirudi Novalek berriz ere aurrea hartu duela, lehendabiziko postu horretan jarri dela, boxetatik igarotzen ari dira, bizikleta aldatu du Benjamin Novalek, baina badu zerbait, badu matxuraren bat Benjamin Novalek bizikletan, boxetatik irteera horretan jeitsi egin behar izan du bizikletatik, izan du arazoren bat Benjamin Novalek eta hori baliatu du Raul Lopezek aurrera egin, eta lasterketa buruan behin-behinean behintzat bakarrik jartzeko Benjamin Noval matxura gainituta berriz ere Raul Lopezen gurpilaren bila. Eta gertatuko zen hortxeo katearekin edo akaso gustoko pinoietan ez diote bizikleta utzi eta geratu beharra izan du bosetatik irteera horretan, dana bere gustura egokitu eta aurrera baina tarte hori ikuseko dagoea nahikoa den estutu behar dauka. Hori ziur eta estutzean arrisku puntu bat ere hartu behar dago. Bai, baina esan genezake nahikoa ondo ari dela erantzuten eta ez dugu esango errez, baina Raul Lopezek zabaldu dion tarte hori adira pixkanaka murrizten Benjamin Noval, ez dakigu zehazki ze arazo izan duen, zein izan den matxura edo izan duen arazo hori, baina ikusi dugu bizikleta aldatu, bizikletaren gainean jarri eta berriz ere geratu eta bizikletatik jeitsi egin behar izan duela, zerbait bere lekuan jartzeko edo zerbait zuzentzeko, eta hori baliatu du neurri batean Raul Lopezek aurrera egin eta une batean mintza lasterketa buruan bakarrik izateko, baina zuloa isten ari da Benjamin Noval, Raul Lopezek ere bizikletaren heldulekuari horre kolpe bat eman dio, eta pixkanaka 4. itzuli hau osatzen ere ari dira, berriz ere esan genezake Julen, biak bat egin da lasterketa buruan. Bio berriro ere bat egin dute lasterketa buru horretan, auskaloz gertatu den kontrolgunean, baina arraroa da, bizikletari kolpe horiek ematea pixka manetak edo zuzendu nahiean, edo akaso kolperen bat, edo auskalo. Ikusiko dugu, laugarren itzulia osatzen ari dira, guztira 5 izango dituzte, 5 itzuli osatuko dituzte, junior mailako ziklista hauek, eta une batetik bestera ikusiko ditugu berriz ere, Raul Lopez eta Benjamin Noval hortxe ditugu, ezkerrerantze bihurgune hartu, eta maldangora beste estutu bat Raul Lopezek erantzun egiten dio Benjamin Novalek, baina estu ari dartzen Raul Lopezek alduen guztian, estutu bat ematen dio, eta orain badirudi Noval bera ere aurre hartuta, bera ari dela orain erantzuten, kontraerasoan Benjamin Noval, ikusiko dugu Raul Lopezek, Novalen eraso kolpe honi eusterik baote duen orain, biak bizikletatik jetxita lasterka maldangora, eta Benjamin Novalek Julen badirudi beste puntu bat jarri diola lasterketari. Eta korrikan badirudi erasoa egin nahi duela Benjamin Novalek, lehen aipatu gugu ez, Zonjoveneko munduko kopan 2. postua lortu zuela, ezagutzen ez dutenentzat Zonjoveneko zirkuito hori beti arez josita izatena, denbora asko egin behar dago bizikleta bizkar gainean, eta korrikan ondo ibiltzen diren txirrindulariak eta txirrindulari teknikoak ibiltzen dira aurreneko postuetan zirkuito horietan, eta ikusi da, gorazko gune horretan, bizikleta bizkarrean eta tartetxo bat atera duela bentza Benjamin Novalek Espainiko txapeldunaren elastikoarekin doan txirrindulari horrek. Eta hor txarriara jeitxiera ikusten, Antoneneko jeitxiera hori, lehen Gorka Izagirrek eta Unaiek ere, antolakuntzako kidek aipatu digutena, orain osorik egiten ari dire, ikusi dugu, jeitxiera hori aurtengoan, Julen, hori esan dugun moduan, berreskuratu den jeitxiera hori. Eta eroso ikusten zaio, oraingoan oraingoan nola besoa pixka gehiago mugitzen ditun Benjamin Novalek, Raul Lopezek aldiz bizikletatik hankatera behar izan du bihurgune hori egiteko, gogoratu lehenengo itzulian bihurgune horretan erori dela Raul Lopez ere, beraz, ibilbide irristakorra dago eta hasi hemen indarra gutxinaga bera doatzen arabera, aldeak ikusten dira. Eta orain badirudie, Benjamin Novalek ere egin duela apustua, azken aurreko itzuli honetan lasterketa apurtu eta bakarrik aurrera joateko saiakera bete-betean ari gara, baina berriz ere izan du horre, eskuinetarako bihurgune horretan, zuaitzari helduta geldirik ikusi dugu, segundo batez Benjamin Noval, beraz, gaitasunez ari da, Raul Lopez atzean utzi nahian, baina
saiakera horietan beti agertzen zaio ezustekoren bat, arazotxoren bat, eta akaso berak nahiko lukeena baino, zulo txikiagoa zabaldu dio Raul Lópezi, une batetik bestera, laugarren itzulia osatuko dute Benjamin Nobal lasterketa buruan, berarengandik gertu Raul López bigarren, aurki azken itzulian sartuko dira. Eta emakumezkoak ere igaro dira dagoeneko Noemi Jurado lasterketa buruan jarraitzen duen txirrindularia, frantziarra bera, minutu bat eta 33 segundoko aldearekin Maria Gutierrez izan da oraintxe bertan helmugatik igaroena. Hortxe beraz, emakumezkoen lasterketaren egoeraren eguneraketa hori Noemi Juradok diferentzia zabaltzen jarraitzen duela, minututik gorago tartearekin, frantziarra lasterketa buruan eta une batetik bestera azken itzulian sartuko dena Benjamin Nobal izango da hortxe bihurgunea. Ezkerretara, helmugako zuzengunea parez pare, azken itzulian oraintxe Benjamin Nobal sartu da eta Raul Lópezekiko segundo batzutako tartea, 3 segundo ematen dizkigute Benjamin Nobalen alde azken itzulian sartu direnean, orain bai Julen, orain dena emateko unea da eta indartsuenak irabaz dezala. Eta lasterketa motza geldituko da, esan bezala junior mailako lasterketek 40 minutuko inguruko lana osatu behar daukate, eta 29. garren minutua ja osatu da, 4 itzuli, osgarrenaren bila, kalkulatzen dugu 36 minutuko lasterketa izango dela, bai. Buelta horretan... Kurtsua motzagoa, beraz... Eta indarrekin bukatzeko aukera izango dute. Hori da, eta ikusten ari gara, Nobalek eta Lópezek atzekoekiko tartean nabarmen zabaldu dutela, Clement Buiso azken itzulian sartuta 3:35 segundora, Batiste Banaelst 4. postuan 42 segundora, hauen artean egon liteke, podiumeko 3. koska horretarako Leia Polita, eta azken erreferentzietan, hortxe, Aner Irizar eta Jimeno ikusten genituen, Aner Irizar 5. 49 segundora, eta berarekin batera Dario Jimeno zen helen, akaso Aner Irizarrek ere, Jimeno atzean utzi, eta 5. postu horretan, 4. postua 17 bat segundora izango luke, akaso Urruti Xabar, baina oraindik ere azken itzulian, kusiko dugu zer gertatzen den, eta eguzki ere agertu da, Ormaiztegin, lainoa zulatuta, eguzki, oraindik ere atzen ikusten da lainoa, egia da, baina Ormaiztegin honetan Benjamin Nobal eguzkitan ikusi dugu. Hortxe beraz, azkeneko itzuli honetan junior mailako itzuli osatzen Benjamin Nobal lasterketa buruan, eta dotore, justo eguzki irtetzeko momentu honena. Bai, drone bidezko irudiak, berriz ere hortxe ikusten ari gara, kontrol gunean Benjamin Nobal bizikleta aldatu du, oraingoan ondo, ez dirudi arazorik izan duenik, Raul Lópezek ez du bizikleta aldatu, eta hortxe, 3 segunduko tarte horrekin jarraitzen du Benjamin Nobalek, eta orain, hortxe, sokatira, biak leia bete-betean, segundu gutxitako tartean, Benjamin Nobal lasterketa buruan orain indartsu ikusten da, Raul López, 2. postu horretarako, eta gogoratu, bi frantziarren artean, Buiso eta Banaelsten artean, podiumeko 3. koska hori ere, erabaki litekela, eta bien bitartean, emakumezkoen lasterketan, lehen aipatzen zenuen moduan, Julen, Noemi Jurado, nagusi, ari da izaten goitik bera, hasieratik. Dario Jimeno aipatzen zenuen lehenago 6. postuan joango zela, baina ez aldaketa dugu hortxe ere Mikel Llorente pasada minutu bat eta 45 segundutara 6. postu horretan. Beraz, Aner Irizarrek ere badaukat artea, ia 45 segundutik gorakoa, Dario Jimeno pasada 7. helmugatik Mikel Llorente baino 2 segundu atzera xeago, eta berarekin batera Iker Diez, Henry Thatcher, eta Ander Mendizabal, oiek, 10 aurreneko txirrindulariak. Eta orain, Julen, esan genezake, lehen 3 ziren segundoiek, jada 7 ere bihurtu direla, Benjamin Nobalek orain badirudi zuloa zabaltzea lortu duela, Raul Lópezekiko, rari gara ikusten, MMR Akademi taldeko ziklista Asturiarra, Espainiako txapeldunaren mailota soinean daramala, oraintxe bihurguneak ezker eskuin, ondo ari da kudeatzen, eta esan dugun moduan, gero eta zulo handiagoa zabaltzen ari da, jada esan genezake, 10 segunduren bueltako diferentzia ere baduela Benjamin Nobale, beraz, lasterketakun erabaki horrean egon gaitezke, Julen, garaipenetik gero eta hurbilago Benjamin Nobala kaso. Bai, gutxi gora bera, kilometro bat faltako zaio lasterketa bukatzeko, eta ikusten dugu, orainik era estutzeko gozabiela, berotu bat ematen ari zaio gorputzari Benjamin Nobal, kaso aserako urduritasun puntu hori kendu du, ikusi dugu bizikletan ere aldatu duela bere ibiltzeko era, hor
bizikleta gainean zutik jarri eta estutu egiten duala ere, eta bere lehenengo lasterketan, lehenengo garaipena lortzeko asmoz. Eta hor ikusten ari gara, zuloa gero eta nabarmenagoa dela, eta horrelakoetan, esan dugu, probak egiteko egunak bai, gauza probatu, bestea probatu, gorputzaldia nola dagoen ikusi, egin beharreko doikuntzak prestatu, baina beti ere garaipen bat lortzeak, helburu nagusirako bide horretan gauzak ondo egiten ari zarenaren zantzuak eta komentzimendua emango dizu, eta gaurkoan Benjamin Novalek orain daukan tarte hori ikusita, garaipenari eutsi nahiko dio, horari gara ikusten, bizileta bizkarrean hartuta, Mandangorako zati hori, berriz ere bizileta gainean jarri, eta atzetik, Raul López hau ere biziletatik jaitsita korrika, tartetxoa badauka, lehen esan duguna, orain gauzak ondo kudeatzen baldin baditu, behar baino arrisku gehiagorik hartzen ez badu, Novalek ondo bidean, ondo bideratuta dauka garaipena Julen. Hala bai, gainera oraintxe matxura bat baldin badauka berriro ere kontroletik igaroko da, bizikleta aldatzen ez badu seinale ona eta bizikleta horrekin aldatu gabe, helmugaraino. Hortxe, Benjamin Noval lasertak eta buruan, esan bezala, iazkoan Europako txapelketan laugarren sailkatu zen, gaurkoan ari da txapelketa hori lehiatzen, Benjamine ez dago bertan, bere lehenengo lasterketan lehiatzen ari da eta gaurkoan, baina berdin, hemen dugu, Ormaiztegin eta ze plazerra ikuslegoarentzako, eta guretzako, Benjamin Novalen garaipen hau esatari moduan narratzea bentzat. Zalantza izpiri gabe ez, etorkizunean, jada, zer esan asko ematen ari den ziklista, etorkizunean zuk ondo aipatu duzun bezala, errepideko denboraldi begira, datozen 2 urte barru bentzat, Ineos taldearekin egina dauka, bertan ikusiko dugu, beraz, etorkizunari begira ere zer esan asko emango duen ziklista ondo bidean, eta gaurkoan, denboraldia hasieran, ziklokroseko denboraldiaren estreinaldi honetan, berarentzat bentzat estreinaldia den honetan, Ormaiztegin garaipena lortzetik gertu, eta Raul López, bigarren postuan duan ziklista, kasik ere, nekatu aurpegiarekin ikusi dugu, eta da, azken metroetara hurbiltzen ari dena Benjamin Noval oztopoak azken aldiz gainditu ditu, bizikletatik jaitsita, eta da azken metroetan sartuta, laster izango da Ormaiztegiko helmuga puntuan Benjamin Noval. Hortxe beraz, azkeneko metroak egiten Benjamin Noval ala ere bizikleta estutu egiten du, naizta badakien tartea daukala, naizta badakien eskuak altxako dituela Ormaiztegiko helmuga honetan, eta hortxe zelaietik irten, une batetik bestera irtengo da, azkeneko metroak egiten ari da, eta orduan arrasartuko du, Ormaiztegiko nazioarteko 53. ziklokroso honetan garaipena lortzeko. Hortxe une batetik bestera azken zuzengunea parez pare izango du, azken bihurgunea ezkerretara hartuta Benjamin Novalentzat izango da garaipena junior mailan gizonezkoetan hortxe helmuga zeharkatuta. Ez du, keinu handirik ez du egin, Julen izango du, akaso bestelako ez dakit? Disgusto horik ez dugu esan, garaipen lortu da, baina bestelako aserren bat izango du. Raul López bigarren postuan 13 segundora azkenerako, honen bestean garaipena Benjamin Novalentzat, Raul López bigarren 13 segundora, ea bi frantziarren arteko lehia hori podiumerako zertan amaitzen den. Zeu pozik ikusi ez, helmugaratze horretan, 13 segunduko aldearekin irabazi du Benjamin Novalek Ormaiztegiko 53. ziklokroso, Raul López bertako igogailuak espiuk taldeko txirrindularia izan da bigarren, benetan lasterketa bikaina egin dute bi txirrindulariek. Zaten genuen, Benjamin izango zala favorito nagusia, baina ikusteko zegoela. Raulek garesti saldu du, garaipena, maila oso honean ikusi dugu, hainbat unetan, kasik ere estu ere hartu du, Benjamin Noval, eraso kolpe eta erritmo aldaketa ezberdinen bidez, baina azken itzulian sartu orduko, ikusi dugu nolabait ere Benjamin Novalek bere gaitasun hori, eta hortxe, 3. postua, hortxe herrize galdezkaia amaiera ote zen, eta Clement Buiso, 3. posturako, gizonezkoen junior mailako podium horretan beraz, Benjamin Noval, Raul López eta Clement Buiso, frantziarra izango ditugu lehendabiziko 3 postuetan, eta Van Aelst 4. oraintxe helmugan. Botza geratu zaie, lasterketa dirue, Benjamin Novalek ez du besoak ez ditu altxa, ez dugu ikusi bentzan, nola altxa dituen, akaso kamararen ikuspuntu horretan ziren.
Maria Gutierrez, bigarren sailkatua emakumezkoetan. Emakumezkoetan. Horregatik gelditu gara biok isili, ara, bigarrengoa emakumezkoetan, Maria Gutierrez, oraindik ere itzuli baten faltan. Horari gara ikusten bien bitartean, bi ziklista frantziarrak esan dugu, 3. eta 4. Clement Buiso eta Van Aelst, oraintxe, Aner Irizar ere helmugaratu da, 5. postuan, okerrez pagaude behintzat, Aner Irizar, eta lehen aipatu duzu, Julen, 6. posturako Mikel Llorente, genuela. Hala, emakumezkoak ere, hortxe, Maixa Odriozola eta Mari Saizar, Zukali Musin taldeko bi txirrindulariak 3. eta 4. postuan ikuste ditugu, behintzat, azkeneko itzuli honetan ikuste ditugu emakumezkoak. Horrari gara ikusten txirrindularik gehiagoren helmugaratzea, tarte batean iragarkietara joko dugu eta laster izango gara berriz ere zuekin zuzenean Ormaiztegiko 53. nazioarteko ziklokros honetan. Beti dago zentzua ematen digun zerbait. Egiten dugunari zentzua ematen diona. Egin behar delako egiten duzu. Ala horretan sinesten duzulako. Hor dago alde. Sinesten duzu jasotakoa baino mundu hobea utzi behar dela. Sinesten dugun hori zegara. Sinesten dut elkartasuna bakartasuna baino hobea dela. Elkarlana aurrera egiteko modurik onena dela. Partekatzeak aberastu egiten gaituela. Badute etorkizunik nire herriak, zure negozioak eta gure lanak, horietan sinesten ez badugu. Sinesten dut gure diruak gauzak aldatzeko ahalmena duela. Irabaziak berriro inbertitu behar direla gure gizartea hobetzeko. Badu zentzurik inplikatzeak horretan irmoki sinesten ez baduzu. Sinesten dut egunero dugula hori erakusteko aukera. 1.200.000 pertsonako taldea gara, eta sinesten dugu badela banka egiteko beste modu bat. Eta zuk, zertan sinesten duzu? Bale. Hortxe gara, berriz ere zuzenean Ormaiztegiko nazioarteko ziklokrosaren 53. ekitaldi honetan junior mailako lasterketa gizonezkoen podiuma osatu dugu, ea laster batean emakumezkoen podium hori ere osatzeko moduan garen, baina bien bitartean, lasterketa eta lasterketa artean eginduen ari garen moduan, gonbidatu bat gehiago ere badugu gurekin, kasu honetan, Ormaiztegiko alkate jauna, Jon Enrique Galartza, egunon, Jon? Bai, egunon danoi, bai. Zer moduz? Ondo, oso ondo. Gaur gustora, herrin horrenbesteko mugimendu ikusi eta txirrindularitzarekin lotutako froga hau bere puri-purin ikusita gustora. Pentsatzen dut, alkate jaunarentzat politi izango dela ez, herrian, horrelako mugimendu alde batean herriarentzako sortzen duen komatxo artean, zalaparta ere esango dugu, izango da, pentsatzen du zalaparta eta buru oste puntu bat ere, baina gero, herria horrela ikustea, streaming bidez herriari itxura horrela ematea, pentsatzen dut alkate erentzat ere pozgarri izango dela. Zalantzei gabe, bai. Zalaparta izan dek, bai, azkeneko astetan bereziki aste hontan, baina zalaparta hok pozgarri dituk, eta bai, Ormaiztegi ezin da ulertu txirrindularitzari gabe, eta ziklokros froga hau gabe, eta gainera urten eman dioten plus honekin eta esaten dezun bezala streamingen mundu guztian, nahi dunak eskuragarri ikustea eta Ormaiztegi hor mapan jartzea pozgarria da noski. Hori da, nazioarteko izaera, uzi izaera hartu du lasterketak, zebi maila horretan, horrek ere, esaten duguna ez, oihartzuna ere biderkatu egiten du eta oihartzuna barkatu. Ormaiztegi munduko mapa horretan jokatzen du. Bai, zalantzai gabe. Oain arte ere, entzuna zan, baina gehiago hemen Euskadi mailan eta bar, eta salto bada, bai, apostu polite da, eta oihartzuna ematen digu mundu guztian zehar, orain arte txirrindulariek eman digutena, ea hemendik aurrera froga honek ere ematen digun. Pentsatzen dut, Jon, antolakuntza talde horretan izan den aldaketatxo hori, esan nahi dut, arnaz berritze bat, edo ez dakit nola ditu, aurretik egindako lanean, gorkak ipatzen zigun, aurreko egindako lanaren errespetuan oinarrituta,
arnas berritzea, jende gaztea sartzea, hori udalarentzako ere pozgarri izango dela, ez? Herrian gauzak egitea biziri dagoenaren seinale dela. Zalantzarik gabe, bai. Ze askotan partaidetza ere arazo bat izaten da, eta froga honek diozun bezala 40 urtetan lanean eritu dianak, bere posoa utzi dute hemen, bere lana utzi dute, baina horren lekukoa testigoa hartu eta aurrera jarraitzeko bolondrez jendea topatzea eta jende gaztea importantea da. Unai eta Gorka egiten nahi diana miresteko modukoa da, eta berarekin batera ezin ditugu ahaztu erakarri dituzten bolondrez gazte berri desente. Talde polit bat osatu da laneako, etorkizuneak ore prest daudenak lanean, eta gustora danak, noski. Eta zentzurretan pentsatzen dut, udala bide lagun izateko prest beti. Hombre, bai, nola ez. Gu horreon behar dugu beti, bai, zalantzarik gabe. Zer suposatzen dio Ormaiztegi bezalako herri bati, horrelako lasterketa bat antolatzeak, kanpoti datorre jendea, esan nahi dut, lasterketa zaratago herriarentzat gauza gehiago ere bada, ziklokros proba hau. Noski baietz. Atzetik lan handie da, eta lan hortan herritar asko egon behar dute buru belarri, udala bera ere, tokatzen zaizkiolako, baimenak, errepideak, horrelako lan guztiak ere egitea, ikuste ez dana baino atzetik dagoena, baino esaten dugun bezala, konpensazioa importantea da. Julen, bide batez horari gainen ikusten ez, emakumezkoen juniorretako irabazlearen helmugaratzea uste dugu. Orantxe ikusten genuen, Noemi Jurado besoak altxatuta junior mailako emakumezkoen lasterketaren garaiea, lehenengo metrotatik bera ibilia lasterketa buruan, eta garrantzitsua hementxe, nazioarteko garaie bat ere frantsesa bera. Horre berak, Jon, apatzen ari ginenaren bidetik ez, herriarentzako garrantzitsua dela, 53 ekitaldi dira. Esan nahi dugu, ez da atzo goizean hiru herritarri bururatutako zerbait. Hemen erroak daude, tradizio handia dago, honek guztiaren atzean. Hoxe komentatzen genuen duela gutxi, zuzendaritzako eta elkartu geha pixkaten, eta zenbat urte, zenbat pertsona lanean honetan oinarrituta eta errotuta dagoen zerbait. Umeak ere, edozein astetan ikuste dituzu zelaietan entrenatzen, eta gero ona pasatzen dira, laguntzaile izatea, antolatzaile izatea, eta errotutako zerbait da. Lehen esaten nuen ezin dela ulertu Ormaiztegi txirindularitzari gabe, eta alderantziz esango nuke atrebentzia handie balin badare, ez da. Zalantzari gabe, gutegian bere lekua izan duena, urte batzutan nazioarteko mailan, beste batzutan ez, aurten hori ere berreskuratu da, hori ere bada aurrera pauso bat. Etorkizunari begira esan nahi dut, lehen Gorkak aipatzen genion. Aurten hau egin duzue, baina hau urratxo eman baldin bada, ez da aurtengo konturako bakarrik. Ez, zalantzarik gabe. Ez, apustue hau izan da, eta apustu espero dugu luzaroko izatea. Lehen urtea da, seguraski antolakuntza aldetik egongo diela hobekuntzak sartu beharra, baina ilusioa hoixe da, ez? Urteetan irautea eta etorkizuneko apustue. Eta, pentsatzen dut, gaur, alkate jaunak ere, orain streaming bidez ikusten ari den norbait hemen inguruan baldin badabil, eguzki ere atera du, nor hobea, alkate jauna baino, gaurko plana Ormaiztegirako saltzeko. Zalantzai gabe, bai. Baditugu beste plan batzuk Gipuzkoan gaur ere egiteko, baina txirrindularitza maite duna, desde luego, lekue gaur Ormaiztegi da. Lortzen du alkate jaunak gozatzea horrelako egunean, edo dituzun ardura eta egitekoek ez dizuten nahi adina gozatzen uzten? Lehengo txilibitu hotxatik aurrea, bai. Gozatzen dut, bai. Ordura arte nerbio puntu batzuk egoten die, eta beti dago azken orduko gauza lotzeko, baina behin proba hasita gozatzeko apurtxo bat ere izaten dugu. Gorkak hori ere aipatzen zigun badela ez, gauzak egin behar dira aurretik oso ondo prestatu litezke, baina egunean bertan ateratzen ari direla ikuste horrek berak sortzen duela alako pausa bat, eta egunaz neurri batean gozatzeko aukera. Bai, horrela da, bai. Aigea pixka bat gozatzen, oraindik ez dut aukera hondik izan froga ikusteko, baina orain inguratuko naiz zirkuitora eta froga ikusi pixkat. Tira, gure gati behintzat ez da dila izan, guk ez dizugu denbora gehiago kenduko, probaz gozatu alizateko. Jon Enrique, eskerrik asko, Ormaiztegiko alkate jauna. Zuei lan honetan aritzeagatik eta hoi hartzuna emateagatik streaming bidez. Eta gozatu oraindik asko geratzen da, eta pentsatzen dut gaur arratsalde ere herrian akaso polita izango dela, egindako lan guztiaz gozatzeko. Eskerrik asko, Zalantzai gabe, zuei, venga, animo. Eskerrik asko. Hortxe beraz, Jon Enriqueren hitzak Ormaiztegiko
alkatea ere gurekin izan dugu, eta Julen, pixkanaka, ez dakit emakumezkoen podium hori osatu dugun, Noemi Juradoren atzetik helmugaratu diren gainontzeko ziklistak? Oraintxe bertan, alkatea agultzen genuen bitartean ikusi ditugu Maria Gutierrez bigarren postuan sartu dela, ia 3 minututara. Maili Saizar izan da 3. sailkatua eta Maixa Odriozola 4. Beraz, emakumezkoen podiuna ere osatuta junior mailan eta hurrengo lasterketa 12ak laurden gutxietan open mailako emakumezkoak. Open mailakoa zer, elite eta 23 urte zazpikoak hain zuzen ere. Hemen ere lasterketa internazionala edo nazioartekoa izango dugu. Sara Cueto, Anaiz Moritxon, Lea Stern, Adel Julepop, Ana López, Marta Beti, horiek izango dira akaso aurreneko postuetan ibiliko diren txirrindularia bai elite eta bai 23 urte zazpikoetan ere. Frantziarra, Suitzarra, Asturiarra ere bat dorsalarekin Sara Cueto, lasterketa txukunak ikusiko ditugu. Bai, eta horre aipatzen zenuen bide horretatik ez, Frantziarre parte hartzea, Suitzarra ere bai, Lea Stern, 24 urteko txirrindulari hori, aurtengo demoraldian, nazioartean orezko top 5 asko lortu dituena, bai Italian, Britainian, Portugalen, Suitzan bertan, Frantzian ere bai, Suitzako txapelketan 3. postuan lortuta, aurreko denboraldietan, besteren artean, Kozentainan ere garaipena lortuta, beste postu on asko, jada badira ez, nazioarteko parte hartzeak probari etxekoekiko errespetu faltarik gabe, baina nolabait ere kilateak ematen doaz parte hartzeren inguruan, nazioartetik dozen parte hartze hauek, ziklista hauek, kalitate ukitu hori ematen diote probari. Oraintxe ere, helmugan kontra igaro den txirrindulari horian bukaeran ikusten dugu Unicaja Gijon taldeko Sara Cueto, 33 urteko Gijondarra bera, La Morgalen, Las Mestasen, Zitude Villarrealen garaipena lortutakoa. Eta beti, estatu mailan ikusten dugu hortxe, Lucia González eta Sofia Rodríguezen atzetik dabien txirrindulari hori. Zametzela, Lucia Rodríguezek, Lucia Gonzálezek ez du lehiatuko Europako txapelketa, gaixori dagoelako, baina atzokoa Sofiak bai, lehiatu zuen. Eta 3. txirrindulari hori, rankinean, Espainiko kopakoan eta Espainiko Zigorros rankinean 3. den txirrindularia da Sara Cueto. Eta beste izen bat aipatzearen, Anaiz Moritxon ere, arkean ibilitako txirrindularia, orain talde gabe gelitu da eta Karrantza eta Murrion bentsat elastiko beltzarekin ikusi genuen, maiot beltzarekin. Eta 3. postua lortu zuen Amurrion, 2. Karrantzan, iazko Antroiesen garaipena lortu zuen eta ziurrago gaurkoan hormeiztegi begi zartuta dukala. Zalantza aizpiri gabe gaurkoan protagonista izan nahiko du, Anaiz Moritxon, Frantziarra, 26 urteko txirrindularia, arkea taldean aritua, eta Julenek aipatzen zuen bide horretatik, aurtengo ekitaldi honetan, Ormaiztegiko lasterketa honetan ere, protagonista izan nahiko duen txirrindularia, aipatu ditugun, Lea Stern, Adel Hurtelup eta Sara Cueto eta gainontzekoekin, eta Julen, beste protagonista bat ere, badugu, gurekin. Hala da, Ormaiztegiko 53. nazioarteko ziglorosa ospatzen ari honetan, beti Ormaiztegin omenaldiak egiten dira, eta ortengoan ere omendu bat badaukagu. Angel Elorza antolakuntza lanetan ibilitakoa urte askotan, eta hementxe guk ere bere omenaldia emango dugu. Noski. Ongetorri, Angel. Egunon. Erretiroa hartuta antolakuntza buru horretatik. Bai, eraki nuen lanbidez utzitan neon jubilatuta eta 40 urte inguruen amaren lanean eta nekatuta ere bai eta gogoan nogon usteko eta suerte izan dugu belaunaldia sortu dela, Gorka Izagirre, Unai Galarraga eta beste gazte batzu ingurati eta poztasuna handi eman dit. Zai ezaten da, errelogoa topatzea? Bai, herri askotan arazoa izaten die, zaiteko errelogoa lortzeko. Baina, hemen gu pentsatzen genuen ez nola izango, baina nola Gorkaia erretidota hon, animatu inda. 40 urte antolakuntza lanetan, aurten esaten gu nazioarteko lasterketa dela, baina lehenago ere antolatutzen duten zuek. Bai, ni antolakuntzan egola, 86 egin zan, 8 karrerako txalanje bat, eta bat Ormaiz egin zan munduko txirrindulari hoenenakin. Thaler, Seifel,
De Brouwer, Pascal Richard, eta gero beste ingles bat aurreko urteen kampeon del mundo junior zentzana, eta lasterketa eharra zentzan. Gero gaina Pascal Richard kampeon olimpiko izan zen. Gerora ere, pixkat internazionaltasun hori hain izen garrantzitsua Seifel eta esan dituzu, gerora ere Erik de Bleming eta etorri izan dira, ormaizte dira. Bai, etorri ziren, 1979 etorri zen de Bleming, eta gero, esan berra azkenek urteetan zegoela, eta, baina jende asko ekarri zen. Lortu zenuten, ormaizteiko lasterketa un mapan jartzea, gokaleku, ez bakarrik Euskal Herri mailan, estatu mailan, baizik eta internazional moduan ere. Bai, ikusita ze mailan dagoen gaurko unez Euskal Herri mailan, ez zola merezi olako karrera bat eskaxa itea, errespeto guztikin parte hartzen duenakin, baina nahi genuen C2 bat egitea, eta horre etortzen da beti txirundolarik, nazioarteko txirundolarik, eta gaur mordoska bat etorri da. Eta antolakuntzako ardura hori kenduta, baina alare petoarekin ikusten zaitugu, akreditazioa, kamera... Bai, hori jarraituko du. Orain arte, tarte katatzen duen argazkik antolatu eta argazkietatzea dana batea oso zaila izaten da, eta orain lasaiago hemendik aurrea. Lasaiago eta gozatuz. Beti, hori gozatuz beti. Angel, pentsatzen dut, aipatu duzu Gorka Izagirre eta taldetxo hori, talde berri bat sartu dela antolakuntzan. Antolatzailea transmisio lana ere aipatzen zenuen ez zaila den, errelebo aldaketa horiek ematea. Zentzu horretan, Ormaiztegin arnastu da, betidanik ziklokrosa arnastu da, horrek esan nahi du, jendeak ikusi duela nola antolatzen den, ikusi egiten da, ikasi egiten da, zuek ere antolatzaile talde oburretako buru modura jendeari erakutsi egin diozue, horrek ere badu garrantzia. Etorkizunean jarraituko baldin badu, aurretik lan hori ere egin behar da. Bai, guk erabaki izanen eak hartu hartzutela, nik dauzket gordeta listatu guztik, tarea guztikin, eta hau, udaletxek hau, antolakuntzago hau, hemen eskatu behar da, hau, bestei abisatu behar zaio, eta gero, eguneotan, aste oso nelia zirkuitoa montatzen, aholkoak ematen ni eta Jose Ramon Izagirre ere behar eta Gorka behar ziklosa asko inda, baina antolakuntzan gauza asko erakutsi dugu. Horrelakoetan, aholkuak emateak gauza bat izaten da, baina entzuteren jakin egin behar da? Bai. Horretarako kuadrilla hotzan atopatu duzue? Bai, ondo hartu da. Hau, adibidez, Gorka txerendolare karrea eta emilia zilugo zen, da, pixkat zautzen da, baina Unai Galarraga fenomeno daukagu, beha arduratu da, gaurko eguneko mediokin, streaming da hori guk ez dugu goia kontrolatzen, da beraiek ardurati hori dara bilatzea eta korredore bilatzea eta pozasuna ematen dago, pozin egoa, utzita gero. Eta pentsatzen duk gaurko eguna, aspaldi etzen nuen alde honetatik biziko, sekula kaso ez, eta gaurko eguna ikusten zaituko esan du, ardura baduzu argazkiekin eta zara, baina beste modu bat ere eguna bizitzea zuretzako berri izango da? Bai, beti deskargatu duzu ardurak eta beste modu batea zeiken. Beti hori biliko gara datorren urterretan, laguntzen zeuzertan, baina gero eak indezatela jakingo dute eta ni beti bezala ditzen naiz argazkietatzen karrea guztitan eta mila historita, Ormaiztiko mila historitan. Eta, oain, esan diate omenaldi bat dudela eta de paso eskertu nik nahi nion ere emazteari, 5 urte ibilizan behar sekretaria bezala ziklokrosean, eta izugarrizko lan eintzon, da, nik zein idiot. Julen, akaso, argazki ateratzen utzi egin beharko diogu, bestela gero guri botako dute kulpa argazki honik ez dagoela, lasterketare aurki hasiko da, eta Angel, gure aldetik, zorionak, behon deizula, egindako guztiagatik, eta alde neurrian gozatuko aurki eguna mereziko dueta. Ale, saietuko behintzen. Eskerrik asko, ondo izan. Hortxe beraz, Angel Elortza izan dugu gurekin gaurko omendua, edo aurtengo edizioko omendua bera, hainbeste urtetan, 40 urtetan esan du antolakuntza lan hoiek hartuta. Erraz esaten da, Gaurkoan ere, alare petoa jantzita. Bai, petoa jantzita eta ziur asko esan diguna baino gauza gehiago egiten eta aurreko egunetan ere egingo zituen. Julen, 2 minuturen buruan, Open mailako emakumezkoen lasterketa martxan izango dugu?
Hala da, 23 parte hartzaile lasterketa honetan, lehenago aipatu ditugu hortxe, Sara Kuetoa, Naiz Moritxon, Lea Ester, pixka favorito nagusiak, baina hemen ere, bi leia izango ditugu, bat elite mailakoa, beste 23 urte zazpikoa, baina oraingo honetan dana batera irtengo dira. Hori da. Guztiak jarraituko ditugu, eta, oraingo honetan ikusiko ditugu emakumezkoak ziglo-grosean. Hor ari gara ikusten, irteera prestatzen ari direla, hor ikusten ditugu, txirrindulariak, jada, orain arte soinean izan dituzten beroki arropaketa kentzen, jada lasterketarako prestatzen, eta pixkanaka, irteera hori ere antolatzen joango gara, eta zuk esan duzuna, irteera guztiek batera izango dute, eta gero hori, 23 urte zazpiko, eta elite mailak kontrolatu beharko ditugu, hori izango da gure egiteko. Eta hauek gutxi gora bera, 45, 50 minutuko lana osatu beharko dute. Hori da. Ikusiko dugu zenbat itzuli da ateratzen den lasterketa, lehendabiziko itzuliaren erritmoa gutxi gora bera zehaztuko digu, eta horren arabera, lehen aipatu dugu, junior mailako gizonezkoena labur xamarra geratu zaigula azkenerako, baina ikusiko dugu, lehendabiziko itzuliak ze bilakaera izaten duen, eta zentzu horretan, jakingo dugu zenbat itzuli izango diren, eta zuk aipatzen zenuenaren bidetik Julen hortxe ditugu, Naiz Morixon, Sara Kueto, Lea Stern, izen garrantzitsuak dira, aurre ikusten dugun, espero dugun, ikuskizun hori ikusteko moduan garen eta ikuskizun hori eskaintzen diguten. Eta hortxe ditugu txirrindulari guztia jada berokidanak enduta. Bai, dena prest. Eta epaiaren esanetara, adi ikusten dira, une batetik bestera emango zaio irtera emakumezko elite eta 23 urte zazpiko lasterketa honi, juniorran lehendik lehiatu dira aurreko lasterketa, Noemi Jurado izan da garaie esan bezala, beraz, hementxe emakumezko helduak lehian. Hori da, une batetik bestera, espikerrak ere esan du 30 segundu baino gutxiago geratzen dira, eta hortxe da, irteera, lasterketanen irteera, open mailako emakumezkoen lasterketa martxan, 12 laurten gutxiagotan, puntuan emantzaio irteera, eta hortxe, irteera bizi-bizian, erritmo bizi-bizian, eta Marta Beti, Cantabria Deporte Rio Miera taldeko txirrindularia, lehendabiziko bihurgune horretara lasterketa buruan iritsi nahian. Marta Beti Rio Miera taldeko txirrindularia, Espainiko txapelduna bera, naizta elastikoa ez duen eramaten, 23 urte zazpikoetan txapelduna da. Eta aukera zaukan gaurko honetan ormezegin elastiko hori jantzeko, baizik eta Sofia Rodríguez, bera elite mailako Espainiko txapelduna bertan ez dagoenez, aukera dago. Eta hortxe, lasterketa buruan, Marta Beti, Sara Kueto bigarren postu hortan, Lea Stern ikusten dugu elastiko more horrekin 3. une honetan, Naiz Moritxon beltzaz jantzita 5. ikusten nuen. Eta laugarren... Luna Carrio. Hori da, Luna Carrio da. Sara Kuetoren taldekidea, laugarren postu horretan, eta Marta Beti 21 urteko ziklista kantabriarra, aurten besteren artean, Medina de Pomarren ere garaipena lortuta, 2025 honetan, eta hortxe ari gara, taldea luze eginda, Marta Beti lasterketa buruan, baina orain, ez dakit matxuruare, ez... Naiz Morixon, atzetik aurrerako jardun horretan, baina orain gozen da biziko metro hauetan, Marta Beti lasterketa buruan, orain txelen da biziko igoera. Nola, gelditu egiten dira nortxe malda horretan eraso beharrean bata besteari begira, irtera bizia egin dute emakumezkoek, eta une hori aprotsatzen zuen Naiz Moritxon, hortxe ezkerraletei Lea Stern, orantxe lasterketa buruan, Moritxon bigarren, Marta Beti, Sara Kueto, Claudia San Justo ere atzetik aurrera ikusten dugu Eneikat taldeko txirrindularia. Hortxe, lehian ikusten ditugu, izen nagusiak. Garbi dagoena da, Lea Sternek hasieratik ardura hartu eta aurrera egin nahi duela, Naiz Morixon bere gurpilaren bila, lehendabiziko kontrol gune horretatik igarotzen ari dira, eta badirudi, Julen, biziklista horiek Stern eta Morixonek tartea zabaldu dutela lehendabiziko itzuli honetan bertan. Hala da, aurre hartu dute, esan beharra dago orainik ere urtengoan ez dituztela garaipenik, bai Lea Stern eta Naiz Moritxonek, ez dutela garaipenik lortu, iazkoan bai, lehen aipatu duzu Lea Sternek kontzertainan eta Ilnau Suizan ere garaipena lortu zuela, Naiz Moritxonek aldiz iazkoan Troyesen lortu zuen garaipena, eta bi hauentzako akaso gaurkoa izan daiteke lehendabiziko aukera, eskuak atxatzeko, baina horren aurretik 50 minutuko lana osatu beharko dute. Garbi dagoena da, haue biek beren erritmora egin nahi dutela lasterketa, oraingoz behintzat,
hasieran Marta beti kantabriarra jarri duen erritmo hori hautsi, eta aurrera egitea erabaki dute. Jeitsieran Lea Stern izan da aurrera egin duena, Anaiz Morison bere gurpilaren bila atera da, eta hortxe suitzarrak, 24 urteko ziklista suitzarrak atzera begiratzen du. Sara Cueto dator 3. postuan, eta Marta beti bera 4. postuan. Diferentziak ez dira handiegiak, baina egia da, Lea Stern eta Anaiz Morisonek tartetxoa zabaldu dutela, lehendabiziko itzulia hobasi eta berehala, eta suitzarra eta frantziarra direla lasterketa buruan, orain drone bidez, Akon Mediako irudiak ikusten ari gara, eta Sara Cueto ere badirudi erritmoa estutzen ari dela alduen neurrian lasterketa buruko bikotearen gana hurbildu, bere gurpilera Marta beti kantabriarra. Lehenengo itzulian tarte hauek iritzen direnean, nabarmen da indarra handiagoa dela bit txirrindulari hauen artean, eta akaso Sara Cuetok egin ditzake hortxe arerio lana, baina jada metro horiek irabazi dituzten momentuan, berak bakarrik egin beharko du aurrera, eta aurreko biak ez daude zai egoteko esperantzan. Ez, 4 segunduko tartea zabaldu dio Morisonek, 2. postuan doan frantziarrak Sara Cuetori. Sara Cuetoren gandik hurbil ikusten dugu Marta beti kantabriarra, baina esaten ari ginena, Lea Stern suitzarra eta Anaiz Morison frantziarrak, lasterketa buru horretan nabarmentzea lortu dute, pixkanaka, lehendabiziko itzulia ere osatzen ari garen honetan, gogoratu, Open mailako emakumezkoen lasterketa lehiatzen ari direla, eta hortxe ikusten ari gara, maldan gora, Lea Stern estutua ematen Anaiz Morison, beraren gandik gertu, Sara Cueto eta Marta beti 3. eta 4. postuetan. Hortxe, Claudia San Justo ere ikusten dugu berarekin batera Joana Lalan, txirrindulari frantziarra. Beraz, hoie dira aurreneko 6 txirrindulariak, 23 urte zazpiko bat ere Andoaingo txirrindulari eskolako Naia Garzia 7. postuan ere ikusi dugu. Naia Garzia badaki zer den ormaiztegin ere besoak atxatzera junior mailan irabazi baizuen. Eta juniorak aipatu, azkeneko Zormaiztegin lehiatu zenean lasterketa hau, 2024ko urtarrian hain zuzen ere, juniorrak eta elite mailako emakumezkoak batera lehiatzen ziren, eta Maier Olanok lortu zuen garaipena Olatz Odriozolaren aurretik. Hortxe beraz, datua eta lasterketaren egoerara itzulita, hor ari gara ikusten, Lea Stern eta Anaiz Morison, Sara Cueto gero eta hurbilago dute, orain bizikleta bizkarrean hartuta lasterka igo behar izan duten malda honetan bazirudien Sara Cueto apur bat gerturatzen ari zela, eta lasterketa buruan orain Morisonek hartu du aurrea, Antoneneko jeitxiera hori egiten ari dira, Lea Stern 2. postuan, Sara Cueto 3., Marta beti 4. Hortxeraz, dagoeneko banan ikusten ditugu txirrindulariak, Anaiz Morison lasterketa buruan, Lea Stern 23 urte zazpiko lehenengo txirrindulari aldiz, Marta beti 5. postuan daukagu. Beraz, aurreneko 3 eliteak eta jarraien 23 urte zazpikoa. Hori da, hori izango genuke. Marta beti 21 urteko ziklista kantabriarra, 23 urte zazpikoen sailkapen horretako lehendabiziko postuan, eta bere aurretik doazen 3, Julenek aipatzen zuen moduan, Anaiz Morison frantziarra 26 urteko txirrindularia, Lea Stern 24 urtekoa eta Sara Cueto 31 urteko asturiarra lehendabiziko 3 postuetan, eta orain purtxo bat baldin bada ere Morisonek Sternekiko tartetxoa zabaltzea lortu du, orain ikusiko dugu, bihurgune hauetan zer moduz moldatzen diren bai bata eta bai bestea. Anaiz Morison frantziarra lasterketa buruan, 2. postuan Lea Stern suitzarra, 3. Sara Cueto Espainiarra, 31 urteko ziklista asturiarra, eta 4. posturako Marta beti Kantabria Rio Miera taldeko txirrindularia. 3. lasterketa jarraian du Anaiz Morisonek Euskal Herrian, aurreko asteburuan Amurrio lehiatu zen larun batean 3. postua lortuz, Espainiko kopako baliagarria zen lasterketa hartan, Karrantzan aldiz 2. postua lortu zuen, eta gaur honetan aurreneko postuan ikusten dugu aldiz, Sara Cueto hortxe ikusten dugu Lea Stern gurpilean hartuta, eta atzeragoa Marta beti eta Claudia San Justo ikusten ditugu. Hori eta Anaiz Morisonek badaki Euskal Herrian garaipenak lortzea zer den, 2021 esate baterako Laudion garaipena lortu baitzuen urte hartan,
Dijonen ere garaipen bat lortu zuen, Karrantzan 3. postua lortu zuen, eta oraingoz behintzat berari da lasterketa buruan nabarmentzen, Anaiz Morison 2 dortsalarekin, 26 urteko ziklista frantziarra, une batetik bestera lehendabiziko itzuli osatuko du Julen, eta gutxi gora bera jakingo dugu zenbat itzuli izan ditzaken lasterketak egiten duen denboraren arabera. 8 minututik gora dagoeneko irtera eman den unetik, hortxe 8 minutu eta 8 segunduko itzulia osatu du Anaiz Morisonek, bigarren Lea Ester eta Sara Cueto hortxe jarraian 5-6 segundotara ikusten ditugu, Marta Beti 23 urte zazpiko lehen dabizeko txirrindulari 13 segundotara, Claudia San Justo ere ikusten duen 17 segundotara igarotzen, eta tarteak hasi dira, lehenengo itzulirik egiten. Bai, hori da, 5 segundoko tartea, Anaiz Morisonek, lasterketa buruan den ziklistak helmugako pasaera horretan, bigarren postuan duan Lea Esternekiko, beraren gandik segundo bakarrera kasik ere elkarrekin esan genezake. Sara Cueto eta Lea Ester, bigarren eta 3. postu horietan, Marta Beti atzerasiago, eta Marta Betiren gandik gertuen, 5. postu horretan, Claudia San Justo izango genuke, Eneikat taldeko txirrindularia, 22 urteko ziklista aurten, Karrantzan iragan asteburuan, 7. postua erdietsi zuena, eta Julen, badirudi, lehen aipatu du gaurreko lasterketa batean ere, Benjamin Nobalek egin duela, hasieran saiakera, oraingoan Morison egiten ari den saiakera ere serioa dela dirudi, eta hortxe, Lea Estern eta Sara Cuetorekiko tartetxoa zabalduta, oraingoz behintzat, sendo ari gara frantziarra ikusten. Sendo abil, Karrantzan eta Amurrion ere ikusi genuen nola erritmo bizia zeukan, ez zela gehiotik gutxi gora joaten, eta nik uste dut 50 minututan mantendu ezakela maila hori, gaina oso txirrindulari elegantea ikusten dugu Anaiz Morison, errepidean Arkea taldean lehiatu da, Arkea taldea desegin berri dela, horregatik ikusten dugu hortxe elastiko beltzarekin akaso talde bila, edo gaurtik aurrera horrela arituko da Anaiz Morison. Eta bien bitarte, metza eta horreneko postu hori hartuta, berantzkoan ere Lea Ester gehiago da Sara Cueto baino, baina 3 txirrindulari hauen nahiko juntu momentuz. Bai, oraingoz behintzat, Morisonek egia da, tartetxoa zabaldu duela, baina oraingoz Lea Estern eta Sara Cueto, orain Lea Estern ere Sara Cuetori estutua ematen ari zaio eta zulotxoa zabaldu dio, Lea Estern pixkanaka badirudi Morisonengana gero eta gehiago ari dela horbiltzen, eta ipatu duzu Julen, Anaiz Morisonen kasu hori, Arkea taldean errepidean arituta, Arkea taldea desegin da oraintxe bertan, talderik gabe izango genukeela, eta zentzu horretan, zuk esan duzu, gaurkoan talde bilakaso, errendimendu honetan jarraitzen baldin badu, maila aparta eman dezake, eta ez da eskaparate txarra, talderen bat beraren gana gerturatzeko ere. Azkain beti garrantzitsua izaten da, ez? Utzi mailako lasterketa batean garaipena lortzea, eta esan bezala oraintxe Lanester Women morbidan taldean lehiatzen da, klub batean. Hori da. Eta zirrorosak hori ematen du. Ez duzu talde handien beharrik, aritzeko eta aurrean ibiltzeko, profesional maila Unicaja Gijon hori bai utzi mailako taldea dugu, Sara Cuetorena, Mario Junkerarekin batera, Luna Carrio ere oraintxe lehian dena, hau talde profesionala da, ara. Gutxigati pasa dira. Bai, horre antolakuntzako kideek lagundu diote, gurpildun aurkian zegoen emakume bati, justu zirkuituaren tarte batean zegoen, eta errepideak gurutzatzen lagundu diote, eta azkenerako beraz, inolako arazorik gabe, pasa izan du Anaiz Morisonek. Une batean pentsatu dut, Julen gertuago zuela Lea Esterne, baina berriz ere badirudi, Morisonek zirkuituaren zati honetan, tartetxoa zabaltzea lortzen duela, eta Lea Esternek izan du hurbilago frantziarra, baina berriz ere, esan duguna, Morisonek tartetxoa zabaldu du, eta nabarmenduta dugu lasterketa buruan, eta zuk esan duzuna, bizikleta gainean estetikoki oso ziklista elegantea, teknika ona ikusten zaio, eta ikusteko ere, esaten dena, ziklista atsegina ikusteko ere. Lehenago ere, kontuan izan dut, kontrolpeti pasatzen ziren une horretan 5 segundu kontatu ditut, helmugatik zeuzkaten berdinak, baina orain aldea handia dirudi, eta ez da seinale ona, kaso Lea Esternek Sara Cueto gurpilean eramatea. Ez, eta ikusten ari gara, behin 3 horietatik atzera, tarteak gero eta zabalagoak ari direla izan ere, aipatzen genuen, Marta Beti ari dela hortxe, 4. postu horretan, Kantabriarra, baina
tarte zabala ja galtzen du podiumeko postu hoietatik eta berarengandik gertuen, eta nahikoa gertu dena esaten hasita, Claudia San Justo, Eneikat taldeko txirrindularia, beraz, top 5 horretarako ere leia polita ikusi dezakegu ziklista hauen artean. Kantabriaren arteko leia beraz. Hori da. Hortxe. Eta gertu ikusten genuen ere Adel Hurteloup ere, abizena ez dira batzutan erresa guretzako. 20 urteko txirrindularia, frantziarra, hau ere 23 urte zazpikoen maila horretan sartu behar duguna, eta aurtengo denboraldian, Suitzan garaipen bat lortuta, Barberren garaipena lortuta, beraz, hau ere, aintzat hartzeko moduko txirrindularia, eta horrari gara ikusten berriz ere, lasterketa buruan Morison, biziletatik jaitsita, lasterka maldan gora, bizileta bizkarrean hartuta, eta berarengandik gertuen doazen bi txirrindulari horiek, Lea Stern eta Sara Cueto, oraingoz elkarrekin, eta zuk esan duzuna. Akaso Lea Sternentzat ez da albisterik onena, Sara Cueto horre berarekin batera joatea, zelen Morisonen gana hurbildu da, baina horren berriz ere Frantziara tartea zabalduta, lasterketa buruan nabarmen, Antoneneko jeitxira hori egiten ikusten dugu, drone bidezko irudietan, orain bai, eguzkia gozo eta eskertzen da ez, egoiza fresko ari da izaten ormaiztegin, hotza ez esateagatik, eta ikusleak, eta juren hori ere ezpimarratu behar dugu, ikusle gero eta gehiago, zirkuitoaren bazterretan, bi aldeetan ikusten ari garena, hori ere eskertzen da, ziklokrosa arnasten dela esan dugu ormaiztegin, eta horren lekuko, gaurkoan, elkartzen ari den, pilatzen ari den jende kopurua. Eta lokatzen dirik ez, bigarren itzulia osatu bizikleta aldatu gabe, ez du ikusten akaso bizikletak lokatzen dirik duenik, bera, zaurreneko orduetan akaso labainkorra zegoen, baina hasi da asentatzen lokatz hori, bizikletara ez da itxasten hainbeste, garbi hau, besterik ez dago. Zu lehenengo orduan bertan esan duzu, belainoak ezetasun ere ekartzen duela, eta belainoa desegiten joan den neurrian, ziurrenik ezetasun hori ere desagertzen joan, eta hori, lekuko hori gonena zuk esan duzuna. Morisonen bizikleta, ez dugu esango, garbi dagoenik, baina bi itzuli egin egoteko oso garbi darama. Masterretan ikusi ditugu nola bizikletak gehiago aldatu dituzten eta bizikletak ere lokaztu gurpil eremu horiek behintzat, eta orain aldiz eremu horiek garbi ikusten dira. Bigarren itzulia osatzen, anaiz Morison oraintxe esi horiek, oztopo horiek gainditzen, bizikletatik jaitsita, jauzi eginda gainditu ditu, honek esan nahi du, behin ja oztopoetara iristen garenean, itzuli amaitzeko gero eta gutxiago geratzen dela, laster egingo du bigarren itzulia, eta orain bai, esan genezake, nabarmen lasterketa buruan bakarrik doala ziklista frantziarra bere buruaren aurkako lasterketa izango duela, 26 urteko txirrindularia lasterketa buruan, bigarren itzulia osatzetik gero eta hurbilago, atzetik Lea Stern eta Sara Cueto, bigarren eta hirugarren, eta orain Sara Cueto ikusten dugu bigarren postuan bakarrik, ez dakigu Lea Sternek bestelako arazoren bat izan duen edo, gaitasunez Sara Cueto gehiago izan, eta Suitzarra atzean ustea lortu ote duen une batetik bestera, bigarren itzuli osatuko du Anaiz Morisonek. Kaso hor, oztopoak igarotzean irudi aldaketa egon dela, eta ez dakit hor ikusten zen Marta beti beste txirrindulari batekin batera, ez dakigu Lea Stern harrapatu duen, edo atzerik aurrera egin duen Claudia San Justo gortxe. Hirugarren itzulia osatzera doa Anaiz Morison, 16 minutuko lana, bi itzuli guztiz osatuta, hirugarren hasi berri. Hori. Sara Cueto bigarren postuan eta Lea Stern hirugarren. Bai, ikusten ari gara, bigarren postu horretan, 5 segundoko tartearekin. Sara Cueto, bigarren, Lea Sterni, 5 segundo aterata. Beraz, atzetik Marta beti esaten nuen beste txirrindulari batekin zijoala, seguru nagoz, Claudia San Justo, zela. Hor jarraitzen du, alegin bete-betean, Anaiz Morison, 26 urteko ziklista frantziarrak, aurten lehen jurenak aipatzen zuen moduan, iragan asteburuan, Karrantzan eta Amurrion, bigarren eta hirugarren postuak lortuta urrenez urren, Frantziako egutegian ere, Albin, hirugarren eta seigarren postua lortuta, Frantziako txapelketan 6garren, munduko txapelketan 19garren izana, eta gaurkoan ormaiztegin nagusi ari da izaten, lehen da biziko unetik aurre hartu, eta hirugarren itzulia osatzen ari den honetan, Anaiz Morison frantziarra nabarmen bakarrik lasterketa buruan. Aldeak gerozotu handiagoa dauka, Anaiz Morisonek, eta irudi kalterik ez da behintzat, eta garaipena lortu ezakela errez gainera. Bai, eta horrelakoetan, Sara Cueto gere akaso ikusi du, Lea Sternek etzuela, erritmo egokia edo, eta saiatuko da,
bigarren postu hori egonkortzen, helmugako pasaeran 5 segunduko abantaila zuen Asturiarrak Suitzarrarekiko, ikusiko dugu horari gara ikusten irudietan, Sara Cueto oraingoz, zirkuitoko lehendabiziko igoera honetan bakarrik Maldangora, Morixonek jada Maldagorakoa atzean utzi eta Maldanberakoa egiten ari da, eta ea, erreferentzia bisual hori izan genezakeen, Anaiz Morixonen atzetik doazen Sara Cueto eta Lea Esternen artean, zenbaterainoko diferentzia hortxe ari gara ikusten, Sara Cueto jeitsiera osatzen ari dela, tartea zabaldu dio, ez dakit 5 segundu edo izango diren, oraindik ere Sara Cueto eta Lea Esternen artean, eta bien bitartean, lehendabiziko kontrolgunetik igarotzen ari dena, Anaiz Morixon bera, eta honek bai tarte zabala du Sara Cuetorekiko. Aurreko asteburuan aipatzen genuen nola Amurrion eta Karrantzan lehiatu zen Anaiz Morixon 3. da 2. postua lortuz, bere atzetik bi lasterketetan Sara Cueto iritsi zen helmugara, gaurkoan ere bera da jarraika daukan txirrindularia. Hori da, Asturiarrak 31 urteko ziklistak, aurten Portugalen, Bilarrealen garaipena lortu zuen, Megalson 2. postua lortu zuen, eta zuk esan duzun moduan, iragan asteburuan, Karrantzan eta Amurrion, aipatu dugun ziklistaren atzetik helmugaratu zen bi kasu hoietan, eta gaurkoan ere, Anaiz Morixonen atzetik protagonista izan nahi du, 2. postu horretan egonkortu nahi du Sara Cuetok, eta zergatik ez, alduen neurrian, Frantziarraren gana gehiago hurbiltzen saiatu ere bai, kontua kontu 3. itzulia osatzen ari gara, jada lasterketa abiatu denetik aurki beteko dira 20 minutu, esan dugu gutxi gora bera, 50 minutuko lasterketa izan genezakela, beraz, Julen horrek esan nahi du, aurki ondo bidean, lasterketa erdira edo hurbildu gaitezkeela. Hala bai, 20 minutu lehiatu dira dagoeneko, 55-50 minutuko probak izaten dira utzi mailan emakumezko elite eta 23 urte zazpikoena. Eta gero, epaileek esan beharko dute zenbat itzuli faltako diren, oraindik ere ez dakigu helmugatik igalotzean zenbat itzuli osatu behar dituzten. Hor ari gara ikusten, Anaiz Morixon, lasterketa buruan nabarmenduta Sara Cueto 2. postuan, badirudi Sara Cuetok Lea Esternekiko tarte hori segundu pare batean edo zabaldu ote duen, orain 7-8 bat segundu izan genezake, erreferentzia bisualen bat hartzeko modua badaukagun, eta Morixonek bien bitartean, hortxe jarraitzen du, bere maila ematen, bere lasterketa egiten, eta Lea Estern inguru honetan pasatzerik ikusten dugu, hortxe 8-9 segundoko tartea, Sara Cuetok Lea Esterni ateratzen diona, helmugan 5 ziren, beste bizpairu zabaldu ditu, horrek esan nahi du, Sara Cueto indartsu dagoela, akaso, Lea Esternek hasieran erakutsi duen zu hori, berak nahi baino lehenago itzali zaiola, Julen. Hala ere, bi aurreneko txirrindularien artean, 14 segunduko aldea kontatu dut. Beraz, aurretik doazen txirrindulariak indartsu, Anaiz Morixon eta baita Sara Cueto ere, ez dirudi Lea Ester gutxira doala, atzetik Marta betik ere hori da. Tarte handia dauka, beraz, indartsu jarretzen duten, eta tarteak gehiagotzen diren edo eta itzuliak aurrera joan ala, gerturatu egiten diren euren artean. Hortxe ikusiko ditugu, une batetik bestera, aurtengo ekitaldi honetan, berrikuntza edo atzera berriz ere, Antoneneko jeitsiera hori bere osotasunean berreskuratu dute, eta horari gara ikusten, oraindik ere zirkuitoa une batzuetan, esan dugu, ez dagoela lokatzen diri, baina beste puntu batzuetan astu xamarra ere badago, eta horari gara ikusten, biziletatik jeitsi, bizileta bizkarrean hartu, eta Anaiz Morixon, emakumezkoen Open lasterketa honetako liderra, bizileta bizkarrean hartuta, lasterka Maldangorakoak egiten, Maldangorakoak osatuta, une batetik bestera Maldanbera, berriz ere bizileta gainean jarri, eta 3. itzuli hau osatzen ari den ziklista frantziarra lasterketa buruan nabarmen, zuk aipatzen zenuen moduan, Julen, hortxe, 14 segunduko tartearekin, lasterketa buruan Antoneneko jeitsiera amaitu berritan. Detaile txiki bat, ez? Anaiz Morixon ezkertiarra dela ikusi dugu, bizikletan normalean bizikletanen ezkerreko aldetik jaisten dira txirrindulariak, hau eskubian hartuta, berak alderantziz egiten du, platerra gorputzera itxatxita, eta kaso Ormaizteiko ibilbide honetan bentaja izan daiteke, oztopo horiek igarotzean, bihurgunean nola eskubitara daukaten, jaisteko errestasun handiagoa ematen dio, lehenago
master eta junior zen kadete lasterketetan ikusi ditugu nola batzuk bizikletatik jaistean esiaren kontra joaten ziren, berak ez dago arrisku horik, eta maldangura hori egiterakotan ere bihurgunea eskubitara da, ez dauka bizikletatik jaisteko, hala ere berak bizikleta gainean egiten du... Aldun guztia. Bai, aldun guztia. Gorkak lehen esaten zuen, batzuk gainean egingo dute, beste batzuk jaitsiko dira, eta guk danak ikusi ditugu bizikletatik jaisten, batira, aurreko lasterketan batzuk egin dute frantsesak izan dira, bizikleta gainean egiten zutenak, da Anaiz Morixonek ere beste klase bat, frantsesak. Bai, maila aparte ematen ari da gaurkoan Anaiz Morixon, 26 urteko txirrindularia, lehendabiziko itzulian bertan lasterketaren burua hartu, eta arrezkero, 3. itzulia osatzeko, gero eta gutxiago geratzen den horretan, hortxe, Julen aipatzen zenuena ez, oztopoetarako jeisten denean, berriz ere, bizikletaren eskuinaldetik jartzen da bizikleta gainean, nolabait ere bizikleta ezkerrean, bere grupotzen ezkerraldera utzita egiten du zatitxo hori, eta behin oztopo hiek gaindituta, balen ere aipatu dugu, oztopok ikusten ditugunean esan nahi duela itzulia osatzeko, gero eta gutxiago geratzen zaiela, laster beraz, 3. itzulia osatuko du, gogoratu, Open mailako lasterketa honetan, elite eta 23 urte zazpiko txirrindulariak ari direla parte hartzen, eta orain arteko referentzien arabera, Marta beti izango genuke 23 urte zazpiko lehendabiziko txirrindularia. Behin-behinean. Aldaketarik, ez badago baipentzat. Ez du ikusi 23 urte zazpiko lege hortxe gertu. Adel Urtelop izango zen akaso arerio nagusiena, eta gertu zaukan, baina momentuz ikusiko dugu, horrentxe erungatik igortzen den. 24 minutu eta 20 segundu pasatxo horrentxe itzulia osatzen duten unean, berez, lasterketaren erdia beharko luko egunenetan. Hori da, beste 3 itzuli geratzen dira. Anaiz Morixon, lehendabiziko postuan, 24 minutu eta 25 segundu, esan da bezala lan erdiak osatuta, beste 3 itzuli geratuko zaizkie, eta tarteak lehen aurreko pasaera baino zabalagoak 2. postuarekiko dagokionean behintzat, Sara Cueto 21 segundora 2. postuan, ikusiko dugu, Lea Esterne Suitzarra, 3. postu horretan zenbateko atzerapenarekin igarotzen den, Sara Cueto 21 segundora igaro da, aurki behar du, Lea Esternek ere 3. postu horretan helmugatik igarotzen, baina oraindik ez da pasa, referentzia horren jarraitzen dugu, 43 segundu horrek esan nahi du, Sara Cuetok 2. postuan dagoen ziklista asturiarrak 22 segundoko tarte ateratzen diola Lea Esterni, hau da, Anaiz Morixonek Sara Cuetori ateratzen duen diferentzi kasi berdin ateratzen dio, Sara Cuetok Lea Esterni. Alde handia dira, alde handiak, lasterketaren erdia soilik egin dute, eta faltaren erdian indarrak bera doantzen arabera, zaila izaten dira 20 segundoien moztea. Zalantza izpiri gabe eta bakoitza bere buruan aurkako lasterketa egiten, esan duguna, 20 segundoko diferentzia horiek zuk ondo aipatu bezala, diferentzia nabarmenak dira, okerra hundirik ezean, hortxe beharko lukete, esan Julen? Eta aldaketa dira, Claudia San Justo pasada 4. postuan eta 23 urte zazpiko lehenengoa, Adele Urtelop. Beraz, Marta beti atzera egin du, Marta betik 20 segunduko, 12 segunduko atzerapena dauka, 7. postuan pasada. Euren artean, Joana Labenz. Beraz, Claudia San Justo 4. postu horretan, hortxe izango genuke San Justoren atzetik, zuk aipatu bezala Juterlope ziklista, Adele Urtelop izango genuke, eta bere izango litzeteke behin-behinean, lasterketa orain dagoen egoera horretan, 23 urte zazpikoen sailkapeneko lenda bizikoa, Marta betiri aurrea hartuta, eta bien bitartean, hortxe ari gara, zirkuituan lenda biziko zati hau ikusten, eta Anaiz Morixonek, Ormaiztegiko pilotalekuaren albotik igarotzen ari diren honetan, lasterketa buruan jarraitzen du, gogoratu, 6 itzuli izango dituela guztira lasterketak, 3 osatu dituzte, 4. osatzen ari dira, eta diferentzia nabarmenak ditugu. Azken helmugako pasaeran Morixonek 21 segundu 2. datorren Claudia San Justori, 43 segundo 3. datorren Lea Esterni, 2. eta 3. artean, 22 segundoko diferentzia. Eta 23 urte zazpiko eta Marta betirekin batera, bat eginda, Ana López ikusten dugu, hortxe, 7. 8. postuetan, 2 txirrindulariak. Hortxe, Ana López, 18 urteko ziklista,
aurten, Les Frankesesen bigarren postua erdietsi duen txirrindularia izango genuke, Marta Betirekin batera doana, eta esan dugu, 23 urte zazpikoen maila horretan, behin-behinean lehendabiziko postuan 20 urteko Adel Hurtelup izango genukela, eta aipatu dugu aurtengo denboraldian, Suezian Barberren garaipena lortu zuela, 2024ko denboraldian ere, postu on asko lortu zituen ziklista gaztea, 20 urteko txirrindularia, beraz, 23 urte zazpikoen maila horretan, lehendabiziko postuan izango genukeena, eta lasterketa buruan, irudietan ikusten ari garen, Anaiz Morixon, 26 urteko txirrindulariak jarraitzen du, 2024ko denboraldi horretan Troyesen garaipena lortuta, 22an ere bertan garaipena lortu zuen, Camorsen ere bai, Osegen ere bai, eta esan dugu Euskal Herrian, 2021an Laudioko lasterketan garaipena lortu zuela, Dijonen ere nagusi izan zen, beraz, Euskal Herrian ere orezko postu honak lortzea zer den dakien txirrindularia, iragan asteburuan ere orezko postuetan ibili zen Karrantzan eta Murrion, eta aurtengo denboraldi honi dagokionean, Euskal Herrian ere beste garaipen bat pilatu dezakeena, Ormaiztegiko nazioarteko 53. ziklokros honetan, garaipenetik hurbil egon baitaiteke Anaiz Morixon. Bien bitarte itzuliei begiran ebian, lehenengo itzulia 7 minutu eta 59 segunduetan osatu du Anaiz Morixonek, urrengoa berriz 8 minutu eta 5 segunduetan, eta oraingoa 8 minutu eta 11 segunduetan. Itzulira 6 segundu okertzen dabilen seinale, baina hala ere tarteak geroz eta handiago dauka. Berak 6 segundu galtzen baditu, atzekoek geroz eta gehiago galtzen dute. Abiadurari dagokionez, orduko 21 kilometro ordukotik gora bada. Ibilbide honetan bada, abiadura bada. Zalantza izpiri gabe eta ikusten zaiona, zuk lehen aipatzen zenuen, bizileta gainean ere oso posizio egonkorra ikusten zaiola, eta horari gara ikusten joelen lehen aipatu dugun iguera hori, zati bat lasterka egiten dutena, bera ere alduen guztia bizileta gainean egiten ari da, eta horren nolabait ere igueraren erdi pare horretara edo iritsitakoan, biziletatik jaitsi, bizileta, esan dugun bezala, ezkerraldera hartu, eta lasterka jarraitzen du, eta Sara Kueto ari ginen ikusten irudi horietan, eta bien bitartean esateran indoan Anaiz Morixon ikusten zaiola, sendotasun hori, erregulartasun hori, ez du utsegiteko itxurarik ematen, bere papera ondo ari da jokatzen, oso egonkor ikusten da, oso sendo ikusten da, eta ez du itxura auskorrik ematen, oraingoz behintzat. Eta erregulartasuna, azkenean itzuli batetik bestera 6 segundu bakarrik galtzea, ibilbidea ere itzulitik itzuli da askotan okertu egiten da, lokatza, trazadak eta aldatzen doaz, beraz ez dira asko 6 segundu horiek, eta beti ere tinko eta orain bai, bizikleta aldatzera da. Laugarren itzulian. Bai, ez dira lokatza asko duene, baina beti ere matxura horiek saiesteko asmoz. Eta alor psikologikoan ere izango da, ezta bizileta karbi bat eramateak, buruaren zakore esango du, hau harintxeago joango da bestea baino, eta daukan tartearekin uste dut horretarako aprobak egiteko moduan ere badela, Anaiz Morixon, eta ikusiko dugu, hemendik helmugara bitartean aldatzen ote duen, edota, lau itzuli bizileta batekin egin baldin baditu, hiru itzuli eta piko, bizileta bakarrarekin egin baldin baditu ikusiko dugu, helmugara bidean, aldatzen ote duen edo ez. Gehiago aldatzen bali badu, ibilbidea okertzen duan seinale, segurasko, edo matxuraren baten seinale, edo saiesteko, ze ikusten da bi bizikleta berdin-berdina dauzkala, bi rideleiak, ez da askotan txirrindulari guztien kasu beti izaten da, bizikleta bat bestea baino gogokoago izaten dena, arinagoa delako, edo baino honek ez, honek bi bizikleta berdina dauzka, bat egin joan edo bestearekin, berdin egingo du horrela. Itxuraz bai, eta horrengoz bai batarekin eta bai bestearekin, itxura oso sendoa ari da ematen, esaten ari garen moduan, oso lasterketa erregularra ari da egiten lehendabiziko itzulitik agintea hartu, eta nagusi ari da izaten, berriz ere, oztopoetara iritsi da, oztopoak gainditu ditu, horrek esan nahi du, laugarren itzulia amaitzeko etzaiola askorik falta, Anaiz Morixon, 26 urteko ziklista frantziarrari, Ormaiztegiko ziklokroseko, 53. ekitaldi honetan, open mailako lasterketan, buru handoan ziklistari. Helmugatik igartzean beste bi itzuli faltako zezkio, beraz, 16 minutuko lana, lasterketa burutzeko, lehenengo itzulitik gaurre hartu dugu, Anaiz Morixon frantziarrak, gogoratzen dugu, Arkea taldean lehiatutako txirrindularia dela errepidean, oraintxe Arkea taldea desegin berri da, eta beraz talderik gabe dugu txirrindulari hau, hortxe elastiko beltzarekin
lehiatzen den seinale hori, eta bigarren postuan aldakerarik ez da egongo, ez dirudi bentsat, Sara Cueto Unicaja Gijon taldeko txirrindularia dugu. Hortxe, azken zuzengunean sartuta, laugarren itzulia osatuta naiz Morixon oraintxe, helmugako arrastori zeharkatzen, lau itzuli osatuta 32 minutu. Eta 44 segundoko denbora berarentzat oraintxe igaro da, gu gauden posizio honetatik, eta frantziarrak tartea zabaltzen jarraitzen du gogoratu, azken helmuga pasaeran, hirugarren itzulian, lan erdietan 21 segundoko tartea zuela, Sara Cuetorekiko, bigarren postuan dauan Asturiarrarekiko, eta Asturiarrak, Sara Cuetok, oraintxe helmugatik pasatzen ari den Sara Cuetok, 21 segundo ateratzen zizkion hirugarrenari. Une honetan, Sara Cuetoren atzerapena 27 segundokoa da. Anaiz Morixonek 27 segundo ateratzen dizkio Sara Cuetori, horrek esan nahi du itzuli honetan 6 segundoko tarte atera diola, zuk esan duzu lehen Julen, itzulik Anaiz Morixon 6 segundo okerrago ari zela egiten, itzuli honetan, Morixonek Sara Cuetori ere 6 segundo gehiago atera dizkio, orotara 27ra joan delako diferentzia, eta hirugarren postuan Lea Estern, lasterketa burutik 48 segundora, bigarren postutik 20 segundora. Hori egonkor mantentzen da. Aldaketarik ez, beraz, lasterketa buruan Anaiz Morixon lehenengo postuan 27 segundutara Sara Cueto Asturiarra, Gijongo txirrindularia bera, eta hirugarren 48 segundutara Lea Estern Suitzarra. Laugarren postuan, hortxe ikusi dugu oraintxe helmugatik igarotzen Claudia San Justoen eikat taldeko txirrindularia eta bere gurpilean 23 urtez azpiko lehenengo sailkatua Adel Hurtelov, 5. postuan. Ana López ere, atzetik aurrera ikusten dugu, 18 urteko txirrindularia Huesca La Magia taldekoa bera, iazkoan Karrantzan Garaie junior mailan, eta bairudi erritmo hartzen hasiela. Eta hortxe, lehiatu nahi duela 23 urtez azpiko garaipena. Marta Beti igaro da oraintxe zazpigarren postuan, hirugarren 23 urtez azpikoetan minutu eta 48 segundotara. Bago lasterketa, 23 urtez azpikoen artean. Lasterketa polita dago, lehia polita dago, 23 urtez azpikoen horretan, Adel Hurtelov, 20 urteko ziklista frantziarrak genuke behin-behinean esan bezala, 23 urtez azpikoen maila horretan lehendabiziko postuan, ikusiko dugu, azkenerako zertan geratzen den, gogoratu, 5. itzulia osatzen ari direla, horrek esan nahi du, egiten ari direnaz gain, beste itzuli bat geratuko zaiela txirrindulariei, gaurtengo ormaizteiko ziklokrosari, 53. nazioarteko ekitaldi honi dagokion emakumezkoen open mailako lasterketa osatzeko, 6 itzuli izango dituzte guztira, eta Anaiz Morixonek sendo jarraitzen du lasterketa buruan, elite mailako lehendabiziko postu horretan bera genuke, gogoratu, 27 segundora Sara Cueto bigarren, 48 segundora hirugarren postuan Lea Estern Suitzarra, eta errepikatuko dugu berriz, 23 urtez azpikoen mailan, behin-behinean lehendabiziko postuan Adel Hurtelov, lasterketako selkapen orokorrean, 5. postuan izango genuke frantziarra. Soilik 9 segunduko aldea, 23 urtez azpikoen artean, beraz, Ana López atzetik aurrerako proba egiten ari da, Marta Beti aldiz horretik atzerakoa, eta ikusiko dugu azkeneko bi itzuli hauetan lehia bizitzen den edo horrela geratzen diren gauzak. Hortxe ikusten ari gara, Anaiz Morixon frantziarra, zirkuitoaren lehendabiziko zati hori osatuta, orain bainbat bihurgune, zuzengune tartekatuko ditu, ondoren lehen ikusi dugun iguera hori, zati bat bizikleta gainean, eta beste zatia lasterka bizikleta bizkarrean hartuta egiten duten iguera hori egin beharko du, Antoneneko jeitxiera hori osatu aurretik, eta ondoren pixkanaka zirkuitoaren bigarren zati horretan, azken zati horretan horbiltzen den neurrian, gogoratu, oztopoie gainditu beharko dituela, helmuga zeharkatu eta azken itzulian sartuko da. Berriz ere, Akon Mediako lagunek eskaintzen dizkiguten drone bidezko irudiez gozatzen ari gara, Ormaiztegin azkenerako goiz pasa ederra geratu zaigu, giro zoragarria eguzkia ere agertu delako, beraz, irudi ederrez gozatzeko aukera ari gara izaten Akon Mediako lagunei esker, esaten ari garen moduan, eta irudietan Sara Cueto lasterketan bigarren postuan duan txirrindularia, bigarren postua ondo egonkortuta, 20 segundutik gorako tartea, hirugarren doan, Lea Esternekiko. Eta ibilbidea guztiz lehor ikusten dugu hortxe belarra, lokatzin iskina horietan belarra nola lehortu egin den, lasterketa aurrera joan ala, eguzki ez da guztiz irten Ormaiztegin, hori ere
nora begiratu belaino pixkat ikusten dugu, baina bai, hasi da argitzen, hasi da, eta baita ibilbidea lehortzen ere geroz eta lokatz gutxiago ikusten dugu bizikletetan, aurreneko lasargetetan laibainkorra zegoen ibilbidea, oraingoan ez dirudi hala dagoenik, ibilbidea azkarra dugu, eta horren seinale, 8 minutuko itzuliak osatzen ari dela Anaiz Morixon, hortxe bizikleta gainean nola gorputz osoa erabiltzen duen, lapa hori horra lapa dago, hemen ez da hainbeste ikusten, bai horra lapa dago. Gu eserita lasai ederrean gaude, baina bai hor ikusten da, gorputzeko zuk esan duzuna, gorputz atal guztiekin indarra eginez, berriz ere bizikletatik jetxi, eta ikusten ari gara, gurpilak ikusten ditugu orain Julen, eta hor gurpilogietan ez dago. Sekulako lokatzik pilatuta, azkenean bai, zertxo bai pilatzen da, baina gaur goizean zuk esan duzuna, master mailako lasterketetan, bereziki, master mailako lasterketa horretan, askotz lokatz gehiago ikusi dugu, eta orain lekuko da, ikusten ari garena, Anaiz Morixonek ere, behin bakarrik aldatu duela bizikleta, eta jada 5. itzulian sartuta gaude, eta orain ikusten dugu Antoneneko jeitxiera hori, osatzen ari dela Frantziarra, pixkanaka, Euskal Herrian lortu dezakeen 2. garaipenera bidean Anaiz Morixon. Eta zubia igarotzen dutenean ere aldaketa nabarmena ibilbidean. Nik oroitzapena dauzkat hemen lehiatuta duela 15 bat urte, zubia pasa eta eskubitara egiten zen bihurgune hori, nahiko arriskutsua izaten zen, irristakorra. Azkeneko urteetan aldiz pandemia ostean, bestaldera ezkerretara giratzen zen helmugaratzeko, erorikoak ere ikusi ditugu, eta aurtengoan aldiz, zuzen, lehenengo aldiz. Hori eta Korkak aipatu digu, lehen, hor alfombra moduko bat ere jarri dutela, eremu hori jetxieraren ostean, ez dakit, seguruagoa edo egiteko, eta ikusi dugu orain artean behintzat, hor ez dela inolako arazorik izan, ez dela inolako goraberarik izan, orain arte ikusi ditugun, lasterketa hauetan guztietan, eguneko 4. lasterketarekin ari gara, gogoratu, maila nagusiko gizonezkoena geratuko zaigula, arratsaldeko ordu batean ekingo diogu lasterketa horri, baina aurrez Open mailako emakumezkoen jarduna osatu behar dugu, Anaiz Morixon lasterketa buruan, 5. itzuliko azken zatian sartuta, laster helmuga zeharkatuko du, eta helmuga zeharkatzen duenean, azken itzulian sartuko da Frantziarra, nabarmen lasterketa buruan, ez ustegorik edo okerrik ez badu, garaipena eskura izango du Ormaiztegiko 53. nazioarteko ziklokros honetan. Hortxe ikusten dugu bizikletatik jaitsi enborrak igaro, berriro ere bizikleta gainera salto batean, eta ez du erritmoa arintzen. Ez du inolaz ere erritmoa arintzen, badaki tartea handia daukala, 30 segundutik gorako tartea dagoeneko, baina garaipena lortu nahi du. Bere lehenengo garaipena denboraldi honetan entzutzen ere. Lehendabizikoa izango luke, eta esaten dena, modu dotorean lortuko luke, lehendabiziko unetik lasterketa burua hartu, eta hasieratik kasik ere amaieraraino, lasterketa buruan nagusi izanez, diferentziak zabalduz, diferentziak itzulitik itzulira areagotuz, une batetik bestera, ezkerretara bihurgune hartu, eta helmugako zuzengune izango du parez pare, azken itzulian sartuko da Anaiz Morixon. Hemen ikusten dugu, azkeneko itzulian sartzen Anaiz Morixon begira nola estutzen duen ala ere, bizikleta gainean zutik jartzen den, ez du arnaz sartzeko etenaldirik egiten, eta azkeneko 8 minutu terdiak falta zaizkio 2 kilometro 800 metroko ibilbide honi, Ormaiztegiko ibilbide berritu honi. Aurreneko itzulian tarte hartu du, eta dagoeneko 51 minutu osatu ditu. Hori da azken itzulian sartuta, 51ean osatu du egin duen azken itzuli hori, horrek esan nahi du, 8 minutu pasatxoan, horxe, 59 minutu pasatxoan, 50 minutu eskaxean geratuko dela lana, hortxe Sara Cueto 2. postuan 31 segundora, azken itzulian sartuta, ikusiko dugu, Lea Esterne suitzarraren atzerapena zenbaterainokoa den, 3. postu horretan ondo bidean, Lea Esterne ziklista suitzarra agertuko zaigulako, baina hori esan duguna, pixkanaka diferentziak zabaltzen, Lea Estern 53 segundora lasterketa buruarekiko, 5. itzulia osatuta, beraz, Anaiz Morixon lehendabizi 51 minutu eta segundo bat, 2. Sara Cueto 31 segundora, Lea Estern 3. 53ra, kontua da, Morixon, Cueto eta Esternekiko diferentzia zabaltzen ari dela, aldiz, Cueto eta Esternen arteko diferentzia hori, 20 segundoren bueltan hor txegon kortuta dagoela.
aurreko itzulia egin du txarra Lea Esternek, akaso matxuraren bat, arazoren bat, erorikoa, ez dakigu ikusi, baina bai galdu dituela 20 segundu inguru, orain aldiz berreskuratu egin ditu, denborak ikusiz, laugarren itzulia, hirugarren itzulia, 8 minuto eta 38etan egin du, eta orain 8 eta 21etan egin du Lea Esternek, beraz, Eta zerbait gertatu zaio. Bai, eta laugarren postuan Ana López ikusi dugu, 18 urteko txirrindularia, beraz, bera izango genuke, 23 urte zazpikoen maila horretan, lehendabiziko postuan, zulen aipatu duzu, Julen, atzetik aurrerako jardunean ari zela, eta haze lasterketa ari den osatzen, laugarren postuan, Ana López, 18 urteko txirrindularia, orten esan dugun moduan, Les Frankesesen bigarren postu hori lortuta, Ormaiztegin ere maila aparta eskaintzen, laugarren postuan, lasterketan orokorrean, 23 urte zazpiko maila horretan, lehendabizikoa. Latinkoa, haze itzuliak egiten ari den Ana López, gogoratu 18 urteko txirrindularia dela bera, Huesca La Magia taldeko ziklista, eta lehenengo urtea duela 23 urte zazpiko elite mailako probetan. Bigarrena sailkatu zen Dark Crossen, Megazon ere Bozuelan 6. da 7. Karrantzan 6. postua lortu zen, Karrantzako benetan zilborroz gogorra izaten alokatza medio, eta iazkoan junior mailan Benidorreko munduko kopan 25. sailkatu zen. Gaurkoan aldiz, 5. sailkatua. Hortxe beraz, datuak eta hortxe duten maila erakusten duten eta baieztatzen duten datu hoiek. Anaiz Morixon esan duguna Ormaiztegin garaipena lortzetik gertu, esan dugu, Euskal Herrian lortzen duen bigarren garaipena izango lukela, 2021 Laudion lortu zuenaren atzetik, eta zuk aipatzen zenuna Julen, 5. helmugako pasera horretan ere, 5. itzulia osatu den horretan ere, zuzengunean sartutakoan beste estutu bat eman dio, badaki, aurkariak jadatzean dituela, eta hor hariko da, bere buruarekin bere testak egiten, bere gorputzari estutu bat ematen, ze horrelakoetan askotan gertaliteke, ez? Erlaxatzeko joera hori, eta ja diferentzia nabarmenak zabaldu ditut, baina ez ikusten ari zaio, ikusten ari gara, estutua ematen jarraitzen duela grupuzeri, hor berriz ere bizikleta gainean zuti jarri eta astindua ematen, erakustalde handi bat eman ez, lortu nahi du garaipena gaurkoan frantziarrak. Aurreko itzulia hobetu egin du, denboran behintzat, baina Sarakotok ere bere denbora hobetu du. Badakiak aso, bat-ematek referentzia pasako izkio, eta naizta tarte handia izan, edozein zulatu, edozein matxura, 20 segundu ez dira ezer. Ez dira ezer. Ez. Lehen ikusi dugu, baita ere, Benjamin Nobal bizikleta aldatu duenean, onu batean, kontrolgunetik atera ezeregoan, geratu egin behar izan duela matxurare bat, gero egia da, bere gaitasunari esker, azkenerako garaipena eroso lortzeko moduan ere izan dela, baina zuk esan duzuna. Hemen faktore asko sartzen dira kontuan, zoriak ere bere papera jokatzen du, eta badaezpada diferentziak gora egiteko moduan baldin bazaude, diferentzia zabaltzeko moduan baldin bazaude, albaldin bada, zabaldu. Sarakotok ere ez du amorerik ematen, ikusten dugu nola bihurgunetik irten zuti jartzenen, estutu egiten duen, beti serioia, serie motza ziklosak eskaintzen dituen, eskatzen dituen serioiek bentsat, azkeneko itzulira artean, ez da 30 segunduko aldea izan, beti aurrera egin behar dago, estutu behar dago, helmuga igaro arte, sailkapenak ez dira ofizialak da. Zalantzari gabezuk dana eman, daukazun guztia eman, eta gero beste azu baino gehiago izan baldin bada, zoriondu eta kito. Baina, zuk bintzat zure aldetik daukazun guztia eman, eta besteari zerbait gertatzen baldin bazaio, edo potx egiten baldin badu, baizu, zuk zure sari ere hor lortu dezakezu. Hor ari gara ikusten, igoeran alegin bete-betean lehen aipatzen zenuen modura, Julen, gorputzatal guztiekin egiten du Anaiz Morixonek indarra igoera horretan, berriz ere bizikletatik jaitsi, bizikleta ezker sorbalda horretan kargatu, eta maldan gora korrika. Ez du, aukerarik Sarakoto ikusteko gune horretan, politia izango litzateke ikustea ea bizikletan egiten duen alde hori, edo jaitxiera egin orduko bizikletatik jaisten den korrikantze. Hor ere, tartea egon daiteke. Eta hor sekulako malda dago, lehen esan duzu, hor ikusi dugu, resiak eta hor zirkuitoa babesteko jarrita dagoen maila urdino hori ere, zelako maldarekin zegoen ikusi dugu, eta hori gaindituta, jada, azken aldiz, Antoneneko jeitxiera hori egiten Anaiz Morixon, pixkanaka, zirkuitoko azken zatira hurbiltzen, pixkanaka, Ormaiztegiko ziklokros honetako, 53. ekitaldi honetako garaipenera hurbiltzen, Open emakumezkoen mailan. Eta eguzkian nabarmen, ikusten dugu publikoan ere jendea, txamarrak eskuetan berotzen hasi da jendea, lasterketak ere eskatzen du hori.
Bai, goxatzen, goiza goxatzen ari da, guardi partea goxatzen ari da, eguzkitan egoteko ederra dago, guk hemen egia esan da, hemen leio bat zabalduta daukagu, eta kalezulo honetan leioetik ere freskura ederra sartzen zaigu, baina gustura ari gara, gozatzen ari gara, orain berriz ere, Akon Mediako laguneko drone bidez eskaintzen ziguten Ormaiztegiko herriaren irudi zoragarri hori, Ormaiztegiko herria eguzkiak jotzen duela ikusten zen irudi zoragarri hori, eta berriz ere, lasterketa burura itzuli gara, Anaiz Morixon, ibilbideko azken zatian sartuta, azken metroetan, Frantziarra. Lehenago ipatzen genuen Julen, nola politia izaten den, erakargarria izaten den lehiak ikustea lasterketa buruan bi txirrindulari erben artean atakea joz, baina esan berra dago, Anaiz Morixon bere elegantziarekin, bere buruari erasoak joz ikusten dugunean ere, horrek ere politia izaten da horrelako lasterketa bat, nahiz eta txirrindulari bat bera bakarrik buruan joan, exhibizioiek ikustea. Zalantzari gabe, eta zuk esan duzuna da hitzan ikuste dute, elegantzia, zerbait baldin badu Anaiz Morixonek hori da, bizileta gainean dotorezi handia duen ziklista dela Frantziarra, eta erakusten ari da, dotoreziaz aparte, gaitasun ere galanta duela, izan ere, bakarrik, erakustaldi handia emanez, une batetik bestera, azken metroetan, azken zuzengunean izango dugu Anaiz Morixon. Hortxe beraz, aurreko asteburuan Amurrion 3. sailkatu zen Lucia González eta Sofia Rodríguezen atzetik. Karrantzan aldiz, Sofia Rodríguez garaie 2. Anaiz Morixon. Eta gaurko honetan gaurko honetan 3. proba Euskal Herrian, 3. UCI mailago B lasterketa, eta lehenengoz besoak atxatuko ditu une batetik bestera, hortxe azkeneko bihurgune egiten, Anaiz Morixon Ormaiztegiko 53. Nazioarteko zirrorosaren garaiea. Hortxe beraz, bi besoak gora dituela, Anaiz Morixonentzat garaipena 59 minutu eta 19 segundoko denbora berarentzat. Ikusiko dugu, Julen, ea Sara Kuetok zenbaterainoko atzerapena pilatzen duen, baina argi dagoena da, inolako zalantzari gabe, zalantzarako tarterik guzten ez duen garaipena lortu duela Anaiz Morixonek, goiti bera nagusi izan da. Ikusi dugu nola lehenengo irtera horretan ez duen lehenengo postu hartu, alare borrokatu egin du, lehenengo malda horietan maldan gora tartea bilatzen zuen iskina batetik eskubitik ezkerretik, aurrena jarri den momentuan, ez du tarte hondirik utzi. Lea Esterlin izan dugu akaso lehenengo metro horietan horretik, baina hortxe. Azkenin atzetik aurrera egin du Sara Kuetok eta hortxe 2. sailkatua Gijongo txirrindularia helmugan sartzen 56 segundoetara. Horrek erakusten du, nola baitere, modu progresiboan joan dela diferentzia horiek zabaltzen, Anaiz Morixon oso lasterketa egonkorra, sendoa egin duela, ez duela usturarik izan, eta oraintxe, helmugan 3. postuan Lea Stern, Suitzarraren atzerapena, minutu eta 6 segundoko azkenerako, eta Kueto eta Sterren artean, 20 segundu, hori bai on dela, kasik ere une oro egonkor. Hala bai, esan bezala ez dakigu matxuraren bat edo arazoren bat behintzat, nik uste izan duela akaso bere gorputzarekin, Lea Esternek eta hor itzuli batean galdu ditu 20 segundu horiek, eta gero mantendu egin ditu bukaeraraino. Eta orain, une batetik bestera, zai gaude, 23 urte zazpikoa, hortxe dugu, 4. postuan, bai, Huesca La Magia taldeko txirrindularia lehenengoa, 23 urte zazpikoetan, 18 urterekin, Ana López, hazen lasterketa. Aipatzekoak, oraipatzeko moduko lasterketa, minutu eta 39 segundoko atzerapena Ana Lópezentzat, Adel Hurtelo 5. postuan, 23 urte zazpikoen mailan 2. sailkatua izango genuke, Hurtelu, eta 6. Claudia San Justo, minutu eta 53. Hortxe beraz, aurreneko 6 txirrindulariak helmugan, 23 urte zazpikoak ere Ana López eta Adel Hurtelo, orain ez beharrik ez balin bada, Marta beti izan beharko luke 3. sailkatua 23 urte zazpikoetan, eta Angel Elorza hortxe ikusten dugu, gustora, gozatuz, lehen gurekin izan dugu, bere kamera eskuan, ikusi ez dutenek, ahotsa jarri dute, hortxe, makinetan. 40 urte zantolakuntzan ibili den gizona. Bai, Angel Elortzak gaurko alguna beste modu batera lasaiago bizi baina oraintxe ere esan du, omenaldia egingo diotela badakiela eta horrek ere sortuko dio, nolabaiteko emozio urduritasun ez dakit, arrotasuna ere bai ziurrenik, ze azkenerako jendeak esaten du askotan ez, jendeak esaten du askotan, badela ez, pozik egoteko motiboa, biden bitartean Marta beti helmugaratzen ikusten dugu, bera izango da 23 urte zazpikoen
sailkapenan 3. Eta guk beste etenalditxo bat egingo dugu, emakumezkoen open mailako lasterketa hau osatuta, iragarki tarte bat egin, eta hemendik aurrera, gizonezkoen maila nagusiko lasterketari begira jarriko gara. Laster gara bueltan. Beti dago zentzua ematen digun zerbait. Egiten dugunari zentzua ematen diona. Egin behar delako egiten duzu. Ala horretan sinesten duzulako. Hor dago alde. Sinesten duzu jasotakoa baino mundu hobea utzi behar dela. Sinesten dugun hori zegara. Sinesten dut elkartasuna bakartasuna baino hobea dela. Elkarlana aurrera egiteko modurik onena dela. Partekatzeak aberastu egiten gaituela. Badute etorkizunik nire herriak, zure negozioak eta gure lanak, horietan sinesten ez badugu. Sinesten dut gure diruak gauzak aldatzeko ahalmena duela. Irabaziak berriro inbertitu behar direla gure gizartea hobetzeko. Badu zentzurik inplikatzeak horretan irmoki sinesten ez baduzu. Sinesten dut egunero dugula hori erakusteko aukera. 1.200.000 pertsonako taldea gara, eta sinesten dugu badela banka egiteko beste modu bat. Eta zuk, zertan sinesten duzu? Itzuli gara dagoeneko albiste egietatik, hortxe, babesle nagusien albisteak ikusi ditugu, Irizarra Ormaiztegiko udalarekin batera babesle nagusia besteak beste, eta gutxinak arira txirrindulariak helmugaratzen Diane Forward. Ikusi dugu oraintxe azkena helmugan sartzen eta errepaso eginez Anaiz Moritxon izan da. Ormaiztegiko nazioarteko 53. Zigorrosonen Garaia Sara Kueto 2. eta 3. Lea Ester Suitzarra 23 urte zazpikoen artean aldiz Ana López Huesca La Magia taldeko txirrindulari gazteak lortu du garaipena. Adel Hurtelup frantsesa 2. sailkatuz eta atxeen aurretik ikusi helmugaratzen ikusi dugun txirrindulari hori Marta Beti izan da 3. Hurrengo lasterketa orduatak puntuan nazioarteko gizonezkoen froga izango da. 23 urte zazpiko eta elite lasterketa. 56 parte hartzaile, bat dorsalarekin Mario Junkera, 2 Gonzalo Iguanzo, 3 Clemen Horni, 4 Anton Jamin, 5 David Obin, 6 Gorka Korrez, eta aurrera denera 56 parte hartzaile. Ea, lasterketa txukona ikusten dugun. Bai, horren esperantzan gaude, goiza eguna borobiltzeko, gustatuko litzekuk ez, maila nagusi honetan, lasterketa eder bat ikustea, hemen ere, lehen aipatu dugu, emakumezkoen open maila horretan, lehen aipatzen aritu gara ez, frantziarrak, suitzarrak, nazioartetik etorritako txirrindulariak izan ditugula, kasu honetan ere, baditugu, Belgika aldetik datozen txirrindulariak, Frantzia aldetik datozen txirrindulariak, beraz, kasu honetan ere, parte hartzea, kilate altuko parte hartzea izango dugu, eta hoiekin batera, aipatu beharko ditugu ez, Belgika aldetik Clement Horni, zuk aipatu duzu, Antoine Jamin, 20 urteko ziklista, Frantziarrak ere baditugu, etxekoak ere bai, dena esaten hasita, parte hartzaileen zerrenda horretan, atzo Aitor Hernandezek ere 20. garaipena lortu zuen, ziklista veteranoa, baina oraindik ere maila honean ari dena, eta hoiekin batera beste bi izen ere aipatu beharrez, zuk aipatu duzun Mario Junkeraren, 28 urteko
Asturiarraren izen hori. Aurtengo denboraldian garaipen batzu lortu ditu, Villarrealen garaipena lortu zuen, Las Mestasen ere bai, Kornellun ere garaipena lortu zuen, Gonzalo Inguanzo bera ere iragan asteburuan Espainiako kopan Karrantzan garaipena lortzen ikusi genuen, 24 urteko ziklista kantabriarra, Espainiako kopako liderra ere badena, aurtengo denboraldian, Karrantzakoarekin batera, Marinen eta Megalson ere garaipena lortuta, Amurrion bigarren izana, Supermercados Freud taldeko txirrindularia, beraz, hautagai asko, izen on asko, eta zuk esan duzuna, osagai guztiak, lasterketa poli bat ikusteko. Eta ezin ahaztu, etxeko txirrindulari bat ere, Ormaiztegiarra, Jon Izagirre irteeran izango dugula, ez dauka goi mailako dorsalik bentzat, aurreneko dorsaletan ez, baina aurreneko postuetan akaso ikusi ezakegu, badaki Ormaiztegin podiunera igotzea zer den. Hori da. Azkeneko urtetan Gorka Izagirre, Jonathan Lastra eta Jon Izagirre izan dira hortxe lasterketaren leian irurako fidiseko arroparekin ikusi genituen azkenekoz. Eta gaurkoan ere, Jon Izagirre pixkat etxeko lasterketa horri bultzada emanez eta eskertzekoa da. Zalantzi baiago profesionalak hementxe zirrorosean gurpila galdatu eta euren deskantxu epean, zelenago lasterketa urtarrian izate zen, akaso erresago martxa hartuta zaudan, baina norengoan deskantxutik irten, atxeden hartu, bizikletara igo eta hementxe izango Jon Izagirre eta Gorka Korres ere. Hori da, Arabarra. Caja Rural taldean lehiatuko den txirrindularia, Euskadiko txapelduna 23 urte zazpikoetan errepidean, eta honek ere atxeden eta lokatzetan ikusiko dugu gorkoan. Hauek ez dakite geldik gauten, Julen, hauek ikusten dutenean horrelako amu bat jartzen dietenean, eta hauek ez dira goiz pasa etorriko, hori garbi izan, Jon Izagirrek parte hartzeko erabaki hartu baldin badu, ez du esango, zuk esan duzuna, lasterketa Morixonek bezala erakustaldi bat eman ez irabaziko duenik, baina lehiakorri izango dela ziur, eta etxean ere maila ona eman nahiko du, etxekoen aurrean ere maila ona erakutsi nahiko du, itxura ona eman nahiko du, eta ziur protagonista izaten saiatuko dela, eta Gorka Korresen kasuan ere, 20 urteko txirrindulari arabarronen kasuan ere, esango dugun, badituela, ziklokrosean garaipenak, 2023-2024 denboraldian ametzagan garaipena lortu zuen, bere garaian junior mailan ere munduko txapelketan aritua da arabarra, beraz, maila honeko ordezkaritza lasterketa honetan, baina esan duguna beti ere, nazioartetik datozen, izen handiago hoien, baimena beharko dute, ohorezko postuetan ibili ahal izateko. Gorka Korresen kasuan gainera Ormaiztegin laugarren sailkatu zen azkenekoz, Gorka Izagirre, Jonathan Lastra, Jon Izagirreren atzetik. Hori, justu orduntxe 18 urte bete berriz euskalarik. Juniorretan Espainiko txapelduna geratu zen biken, ziklorosean, urren urtean jada esan duzun bezala, garaipena lortu zuen Amezagan Aitor Hernandezen aurretik, 18 urte zituelarik. Ziklorosean benetako txirrindulari ona, askotan esatena, ziklorosa zenbat txirrindulari galtzen dituen errepiderako apostu egiten dutelako, Gorka Korresa jakina dugu urrengo urtean errepidean lehiatuko dela profesional moduan Rural Kutxa taldearekin, baina nalare ez dugu galdu horrenik, hemen txauko gorkoan Ormaiztegin. Hori da, hauek gustatu egiten zai, hauek badute horre, barruan sartuta daukate ziklokrosa, eta, beraien egutegi eta planifikazio galbidetzen dieten neurrian, gustatzen zai, etxe inguruko lasterketetan aritzea, horretarako aukera ere, izaten dute, ez akaso beraien nahiko lutuketen adina, baina aldutenean ikusten dugu ezuk esan duzuna gurpila galdatu, eta hementxe Ormaiztegiko barruti honetan, eta gero, izen veterano batzuk ere baditugu, jada klasiko ere bihurtu daitezkena, Aitor Hernandezen aipatu dugu, Aitor Hernandezek badaki, Ormaiztegin irabaztea zer den, duela urte mordoa lortu zuen, baina ohorezko postuetan ere batetan izan da, eta izena emandakoen artean ikusten dugun beste bat, Ismael Estebanen izena, eta honek ere, Ormaiztegin podiumean egotea zer den badaki, ohorezko postuetan ibiltzea zer den badaki, beraz, gaztetasuna izen berriak Julen, garaipenerako hautagai izan daitezkenak, baina akaso pedalkolpez apurra kamustuta egon, baina esperientziaz eta palmaresez, Ormaiztegin bere garaian handiak izan dago izenak ere baditugu, beraz, esan duguna,
osagai guztiak lasterketa eder bate ikusteko, goiza ere dotorea doa dena esaten hasita eta nahiko genuke ez, lasterketa eder batekin borobildu, aurten berriz ere nazioarteko izaera berreskuratuta, Ormaiztegiko ziklokrosaren 53. ekitaldi hau. Apatu dituzu ez da, Ismael Esteban eta Aitor Hernandez biak Espainiko txapeldunak elite mailan izandakoak, dagoeneko 52-53 urteko txirrindularia dira. Lasai asko ibiltzea daukate hortxe Iñaki Karrorekin batera masterretan Isak Suarezek egiten duen bezalaxe, baina hauek ez, hauek oraindik ere elite mailan honentxe lehian ikusten ditugu, eta Aitor Hernandezen kasua, bai Elorrio, bai Elgoibarren garaipena lortuz Euskal Herriko lasterketetan, Tolosan ere 2., Medina Pomarren 3., Bilarkaion ere 2. izan zen, 3. Orduñan. Gazteak beti dabiltza hortxe arerioan, baina beti erderaz esaten daen bezala gallina vieja buen caldo. Hori da, lehiakorrak dira, hauek dabiltzan lekuan lehiakorrak dira, rokero zaharrak esan genezake, baina, zuk esan duzuna, nahiko balute, izango lukete, master 40 maila horretan lehiatzeko aukera, baina ez badute nahi, oraindik ere, euren burua lehiakor ikusten dutelako izango da, gerra emateko preste daudelako, eta ziur gaurkoan ere, gerra horretan ibiliko direla, egurrean ikusiko ditugula, eta ikusiko dugu, gero emaitzak direnak izango dituzte, baina oraingoz behintzat hortxe jarraitzeko asmotan dira, eta gero pixkanaka joango gara, izen gehiago ere aipatzen, epatu ditugun hautagai, balizko hautagai nagusi hoien palmaresak eta ere errepasatzen, baina horixe, 10-11 minutu geratzen dira une honetan, eguneko azken lasterketari ekiteko, maila nagusiko gizonezkoen lasterketari ekiteko, Ormaiztegiko ziklokrosaren 53. ekitaldi honetan, oraindik ere, ikusten ari gara, gero lehian izango diren txirrindulariak ari direla, hori irteera inguru horretan, oraindik ere ez dute osatu irteera eremu hori, baina ari dira, atzera eta aurrera ziklistak pixkanaka irteera eremu horretara hurbiltzen, eta esan dakoa, 10 minuturen buruan ekingo diogu eguneko azken lasterketari, gizonezkoen maila nagusiko lasterketari. Tortxe, atzegaldean ikusten ditugu nola beroketa lanak osatzen ari diren txirrindulariak, eta BH elastikoa ikusi dugu euren artean, BH elastikoarekin Clement Journi eta Anthony Jamin lehiatuko dira belgiarra beraiek. Ez dakiguna da, Journiren kasuan, Belgiako txapeldunaren elastikoa jantziko duen gaurko honetan edo ez, ze Belgikan lehiatzen da, ez? Belgiar txapelketa dakigun bezala, baina elite mailan 2 kategori ezberdin nabarmentzen dira, profesionala direnak eta kontraturik ez daukatenak. Eta kasu honetan, bera da Belgiar txapelduna, elite 2 mailako Belgikako ziklokros txapelduna. Ikusiko dugu, ze zarautu egiten duen, ikusten ari gara, epaileak ere pixkanaka, irteera eremu horretara hurbiltzen ere ari direla, Ormaiztegiko ziklokrosa, aipatu dugu, eguneko azken lasterketa izango dugula, ordu batean hasiko den hau, aurrez master mailako lasterketak izan ditugu, master 30, master 40, 50 eta 60 mailetako lasterketak, kadete mailako lasterketa izan dugu, junior mailako lasterketa ere izan dugu, eta orain gutxi amaitu den horretan, open mailako emakumezkoen proba horretan, Anaiz Morisonek lortu du garaipena elite mailan, maila nagusian, eta 23 urtez azpikoen mailan, Ana Lopezentzat izan da garaipena, junior mailan, gizonezkoetan Benjamin Nobal eta emakumezkoetan Noemi Jurado Frantziarra izan dira garaileak, kadeteetan emakumezkoetan Laura Solaresentzat izan da garaipena, gizonezkoetan Alejandro Diegok lortu du garaipena, eta master mailan, master 30an Mikel Santamaria nagusi, master 40an Iñaki Carro, master 50an Andoni Jimenez, eta master 60an Aitor Zabaleta izan dira irabazleak, hoietxek beraz, orain artean, emaitzei dagokienean, edo irabazlei dagokienean, Ormaiztegiko ziklokrosak eskaini diguna, eta orain Julen, orain gauden gelatxo honetara lehiotik eguzkia ere parez sartzen zaigu, eta gure ari gara goxatzen, eguzkiaren epeltasun hau gustora hartzen ari gara egia esan, eta dena prest, gero eta gutxiago,
lasterketa honi ekiteko, gizonezkoen maila nagusiko lasterketari ekiteko, 7 minutu inguru geratzen dira, pixkanak ikusten ditugu, txirrindulariak ere ari direla, irteera eremu horretara hurbiltzen, laster bertan kokatuko dira, dituzten beroki arropa horiek kendu, eta guztia prest, hormaizte egin, maila nagusiko gizonezkoen lasterketari ere ekiteko. Ordu batetan puntuan emango zaio hasiera elite eta 23 urte zazpiko gizonezkoen lasterketa honi, eguneko azken lasterketa ordu beteko lana osatu beharko dute txirrindulariek, eta esan bezala eguzkiarekin batera ibilbidea lehortzen hasi da, ikusi dugu emakumezkoetan ere azkeneko itzuliak azkarrago eman dituztela, ibilbidea bizitzen hasi da, beraz ikusiko 7 minutu inguruko itzuliak osatuko dituztelakoan, bien bitarte epaiak hasi dira txirrindulariak deitzen, rankingan arabera hortxe Mario Junkera, ikusten ditugu Belgiarrak ere BH elastikoarekin, Gonzalo Inguanzo ere ikusten dugu Supermercados Freud elastiko horrekin, eta tira, ibilbideko imaginak ere, hortxe YouTubeen irakurtzen duen orain dela hortxe, nola irabazi duen ibilbideak maila urdinska horrekin. Ez da ohikoa ikustea, maila urdina, normalean laranja, horiska, tira, beste... Egia da, belarrarekin kontrastea egiten duela eta ondo nabarmentzen dela zirkuituaren trazaera edo ikusteko, orain drone bidezko irudi honetan, Akormediako lagunek eskaintzen diguten irudi honetan, nabarmen ikusten da, zuk esaten duzun maila urdin hori, ibilbidearen bi alboetan jarri duten hori, eta egia da, goiko irudi honetan kontrastea egiten duela eta ondo nabarmentzen dela ibilbidearen trazada zein den, eta bueno, komentari hori egin baldin badute, iruzkin hori egin baldin badute, horrela izango delako, eta bueno, bide batez eskertu gaurko honetan, YouTubeko emankizuna, zuzenean jarraitzen ari zareten guztioi, eta animatzen zaituztegu gurekin ere, iruzkinak egin, zergatik ez, lasterketa nork irabaziko duen zuen apustutxoak ere egitera, eta ea guztion artean, emankizun alik eta txukuran egiten dugun, eta horze Julen, irtera puntuan, irtera postuietan prestatzen ari dira, maila nagusian parte hartuko dutenak, eta hortxe, Angel Elortza ere, kamara eskoan hartuta, saltxan, gorka korrez ikusten ari gara, hortxe, zale gazteekin izketan, irripartxu, Arabarra, Gonzalo Inguanzo bera ere, Freud taldeko mailotarekin, eta hortxe, denak azken prestaketak, azken gelak, kartu, beraiek ere pentsatzen du lasterketa azteko irrikitara egongo direla orantxe bertan. Eta orantxe, epaile bat gerturatu berrezaigo, itzuli azkarrak eta 7 minutuko itzuliak esaten ari ginela, gaurko momentuko itzuli azkarrena Benjamin Obalek 7 minutu eta 2 segundukoa lortu. Horretu Morixon ibili dela 8 minutu aldeko itzulia egin duela azkarrena, Benjamin Obalek minutu bat azkarrago. Eta ziur lago, inguru ibiliko direla. 7:02, hortxe beraz, orain arteko gaurko egun honetako itzuli azkarreraren erreferentzia, junior gizonezkoen mailan, Benjamin Nobalek egindako itzuli hori, gaur, goiz osoan zehar, Ormaiztegiko zirkuituari eman zaion itzulirik azkarrena, 7 minutu eta 2 segundokoa izan da, asko ibili behar da horretarako, Julen? Asko. Orain jendea hasiko da, kalkulagailoarekin konparatzen, hau eliteak baino gehiago ibiltzen da, ezin da jakin, ibilbidea aldatu eginda ere. Hori da. Juniorra lehiatu diren unetik, orain eguerdiko ordu bat agarte, ikusten dugu lehorra dagoela, berez, azkarrago dago orain ibilbidea, baina, ikusiko da, ea elite mailako txirrindulari 7 minututik berako itzulia ematea lortzen duten, edo Benjamin Nobalek eramango duen. Horrek ere jarriko digu, ez? Benjamin Nobalen itzuli horren mailaren muga erakutsiko digu, lasterketa honetan egiten diren denborek erakutsiko digute. Horrek jarriko dugu guztuk esan dezuna, zirkuitu aldatu denetik aurrekoekin ezin alderatu. Orain, elite mailako gizonezkoek egiten duten denboren erreferentzia horrek jarriko du, balioan Benjamin Nobalen 10 segundu gora berako itzuliak izango dira, ziur asko. Ikusiko dugu, guztia prest, 3 minutu geratzen dira arratsaldeko ordu baterako, esan dugu, ordu batean puntuan ekingo zaiola, eguneko 5. eta azken lasterketari, maila nagusiko gizonezkoak izango ditugu lehian, aurrez Julenek ondo aipatu duen bezala,
46 parte hartzaile irteera puntuan, eta garaipenerako hautagaien zerrenda horretan, aipatu ditugun izen batzuk, hortxe bat dortsalarekin, Mario Junkera bera, Gonzalo Inguanzo bera ere hortxe, Belgikarrak, Antoine Jamin eta Clement Jorni, Frantziarrak ere baditugu, parte hartzaileen artean, eta ikusiko dugu, Aipatzen ari garen izen hauetakoren bat izaten ote den nagusi, Ormaiztegiko ziklokrosaren 53. ekitaldi honetan, edota 46 parte hartzaileko zerrenda horretan, oraindik ere, ezkutuan aipatu gabe utzi dugun izenen batek lortzen ote duen garaipena. Orain bai ari gara ikusten, txirrindulariak nola ari diren, orain arte soinean izan dituzten beroki arropa horiek entzen, dena esaten hasita irteera puntu orain ere itzaletan geratzen da, eta hor seguruenik fresko egingo du, hemen eguzkitan gaudena baino freskoago izango dute, baina gorputzak ere beroketaren ostean berotuta izango dituzte, eta gorputzari berotu eta estutu bat emateko asmotan izango dira, minutu eta 45 segundu arratsaldeko ordu baterako, beraz, tarte txiki baten barruan, bere alaune batetik bestera, martxan izango da Ormaiztegiko ziklokrosean gizonezkoen maila nagusiko proba. Hortxe beraz, komunetik pasara eginda, dana prest azken ordu hau gozatzeko, bai etxetik zaudetenagak, edo zaudeten moduan, prestatu, espero dugu lasterketa bizia izango dela Ormaiztegiko hau, azkenek urtetan behintzat ala izan da, Gorka Izagirre, Jonathan Lastra eta Jon Izagirrek lehia bizia izan zuten irurako fidisma elastiko horrekin, azkenekoz ibilbide lokaztuan, gorkonetan ibilbidea lehor dago, eta ziur nago lasterketa azkarrak izango direra. Favorito nagusien artean, aipatu ditugu beste behin ere, Mario Junkera, Gonzalo Inguanzo, Clement Jorni, Anthony Jamin, eta zergatik ez, Gorka Korrez, Florian Gaiar, Aitor Hernandez Egoitzoiaz, ziur asko izango direla aurreneko 5 postoietan lehian ibiliko diren txirrindulariak. Gero askotan izaten da Julen, komentaristek ere kafatzen dituztela, ziklistak izen bat esatea nahikoa izaten dela, arke ez irabazteko gu, mordoska bat esan ditugu, ikusiko dugu, baten bat kafatzen dugu, espero dugu ez? Danak aipatuta espatuko dugu. Hori da, osmatzen ez badugu, arrazoa gure izango da kaso. Baina espero dugu, dena ondo joatea, lasterketa eder batez gozatzeko aukera izatea, eta berriz ere, hortxe, esan duguna, emankizun honetan gurekin uneren batean bat egin duzuen guztioi, eskerrik asko, gurean izateagatik, baita ere, Ormaiztegiko ziklokrosen antolaguntzari eskerrak eman behar, streaming emankizun hau egitera animatu direlako, azkenean lasterketaren irismen ere lortzen duelako, une honetan 200 lagunetik gora bat eginda emankizun honetan, eta hortxe, irteera maila nagusiko gizonezkoen proba martxan! Hasi da beraz, Ormaiztegiko nazioarteko 53. ziklokrosa, Gorka Korrez, ikusten dugu, Kaja Rural elastikoarekin 23 urte zazpiko txirrindularia hortxe lasterketa buruan berak sartu nahi du. Aurreneko postuan Ormaiztegiko zelaiean eta bere gurpilan itxatxita Antoine Jamin 23 urte zazpiko txirrindularia. Lehen aipatzen genuen, akaso Clement Jornik eraman zezakela Belgikako txapeldunaren elastikoa, ez, behatxeko bit txirrindulariak arropa berdinarekin, ez ditugun saltasunik eurek ezaguteko momentuz. Lasterketa buruan, hau bai, lau dortsalarekin Antoine Jamin. Jornik bizileta gorria darama, horrek lagunduko digo Julen. Momentuz behintzat. Hori da, momentuz behintzat, bai, eta korpuzkeraz ere, luxiagoa, altuagoa eta argaltxogoa dela dirudi Jornik, baina hortxe, Belgikarren artean Gorka Korrez tartekatuta, baina badirudi biek ere aurrera egin nahi dut erdi kateatu dira, baina hor ari gara ikusten, bi belgigarrak, BH taldeko belgigarrak tartean, Freud taldeko Gonzalo Inguanzo daramatela, Kantabriarra 24 urteko txirrindularia, hortxe, bi belgigarrekin esan dugu, Antoine Jamin 20 urteko ziklista eta berarekin batera Clement Jorni, gainera, gaur azaroak 9 ditu, azaroaren 11an, aste artean 25 urte beteko dituen ziklista, Clement Jorni 24 urteko txirrindularia, hirurak lasterketa buruan jarrita, lehendabiziko itzulia osatzen, BH-ko biak buruan jarrita, hauen gurpilari jarraitu nahian, Gonzalo Inguanzo, Supermercados, Freud taldeko txirrindulari Kantabriarra. Ontxe elite mailako txirrindularia lasterketa buruan Clement Jorni ikusteko dagoea taldelana osatzen duten azkenaldian ohikoa da, ez Belgikako lasterketetan nola taldelana burutzen den, Powell zauzen taldeko txirrindularien artean, eta ikusteko dago, BH-ko hauek taldelana egingo duten, biak mountainbiketik datoz, mountainbikeen aritzen dira BH taldearekin,
bidaia ere aprobetxatu dute BH-tik pasatzeko Gasteizen izan egin ziren dute, bisita. aurreko gunean, beraz, asteburu kompletoa momentuz BH-en taldeko txirrindularia guentzat. Eta tardea egin dute hirukotea, beraz, lasterketa buruan Antxon Jamin, Clement Horni eta Gonzalo Inguanzo eurekin batera, eta tartea onditu eginda, ez dakigu kateatu direlako edo ez, hortxe Miribilla taldeko txirrindulari bat, Egoitz Oiaz bera, garaitzen, Egoitz Oiaz da, hortxe laugarren postuan duen txirrindularia, eta agerieztena, Gorka Korrez baiatzen ikusten dugu, eta Mario Junkera. Bai, Mario Junkera da, hor falta dena, izen nagusien artean, lehendabiziko postu hietatik falta dena, lehendabiziko hirurak aipatu dugu, Gonzalo Inguanzo, Supermercados Freud taldeko txirrindularia eta berarekin batera BH taldeko bi belgiarra, Clemente Horni eta Antoine Jamin direla. Antoine Jamin gainera, 23 urte zazpikoetan, mountain bikeko Belgikako txapelduna da, eta aurtengo urtean, 2025ean, Belgikako txapelketan, 23 urte zazpikoetan, laugarren postua lortu zuen, eta horari gara ikusten, hortxe Gonzalo Inguanzo orentxe metrotxo batzuk galduta bi belgiarrekiko, bihurgune horretan, arazotxoren bat izan du, eta bi belgiarrak maldangora aurrera egiten, orentxe, bietako biak ere biziletatik jaitsi dira, Gonzalo Inguanzo ere bai, beraz, malda horretan, egia da, orain arte inor baino aurrerago joan direla bizileta, baina azkeneko zati horretan Julen, biziletatik jaitsi, eta hauek ere lasterka egin behar izan dutela. Gorkak esate zuen, akaso baten bat saiatuko zela goraino biziletan igotzen, baina ez da posible. Akaso bera bai. Akaso bera bai, akaso saiakeran emat egin duelako esan du, eta lortu duelako esan izango du, hortxe ari gara ikusten, Clement Horni orain buruan jarrita Antoine Jamin bigarren postuan, Antoneneko jeitxiera hori lehendabiziko osatuta, lehendabiziko itzuli honen bigarren zatian sartuta, bi belgiarrak lasterketa buruan Clement Hornik, eta horre Clement Hornik egin du, boxetara oiuren bat edo, ez dakit, hurrengo itzulirako bizileta prestatzeko edo zer esan dien, baina nabarmena izan da, oiu nola egin duen, eta Horni eta Jamen lasterketa buruan, hirugarren postuan Gonzalo Inguanzo, laster lehendabiziko itzuliko azken zatian izango dira. Aipatzako Antoni Jamin, 23 urte zazpiko txirrindularia, Belgiako txapelduna dela mountain bikean 23 urte zazpiko kategorian. Beraz, biak mountain bikean adituta eta biak Belgiako txapeldunak. Bata 23 urte zazpikoa mountain bikean eta bestea ziklogrosean elite bi mailan. Eta hortxe, horrein badiduri Gonzalo Inguanzo ere lortu duela apur bate gehiago hurbiltzea, lehen bihurgune batean nahiko alan izan du jaitxiera batean, eta bi belgiarrek tartetxoa zabaldu diote, baina kantabriarrak lortu du, belgiarren gurpilera batzea, beraz, hiru ziklista lasterketa buruan, bi belgiarrak, aipatu ditugun Horni eta Jamin, oztopoetan, oztopoiek gainditu dituzte, Horni da buruan jarrita dagoena, Jamin bere gurpilan eta Gonzalo Inguanzo hirugarren postuan, eta Julen, oraingoz behintzat itxura du, lehendabiziko itzulia izateko, diferentzia nahikoa nabarmenak ari garela ikusten lehendabiziko hirurak eta gainontzekoen artean. Ez dakigu, eroriko hori izan delarik akaso tartu ondituta, Baikorka Korrez ikusigu fuerte iten dela, baina gero alde batera gilditu da, akaso bere lana eginda. Eta horrentxe teknikoki ere ikusi dituen, ez? Bi belgiarra bizikleta gainean oztopoak igarotzen, Santillanako txirrindularia aldiz bizikletatik jaitsita, eta bai, tartea handia da, 10 segundutik gorakoa gainera. Ikusiko dugu, une batetik bestera izango direlako, helmuga puntuan lehendabiziko itzulia osatuta, bi belgiarrak lasterketa buruan, segundo bateko atzerapenarekin. Gonzalo Inguanzo, hortxe Clement Horni lehendabiziko postuan igaro da, 6 minutu eta 43 segundo. Julen, hortxe, denbora berean Antoine Jamin bigarren, eta Gonzalo Inguanzo 2 segundora, Benjamin Nobalen itzulirik onena 7-0 bizen, hauek 6 minutu eta 43 segunduan egin dute lehendabizikoa. Benetan itzuli azkarra egin dute eta horren seinale egin duten tartea, ez? Horrentxe, Baptist Carrer 20 segundutara, Marcos Gómez 21, Florian Gaiart 22, 20 segundu asko dira. Mario Junkera ere ikusten dugu 7. postuan, Eneko Olbeira, Egoitzoia sortxe, Aitor Hernández ere 11. Ohikoak diren izen horiek 20 segundu, 30 segunduko atzerapenarekin, itzuli batean. Bai, hor akaso Mario Junkeraren atzerapena, akaso izan liteke, zuk esan duzun eroriko edo matxura horretan kateatuta geratu delako,
akaso korputzaldirik onena ere ez duelago, kontua da, Gonzalo Inguanzorekin orain arte lehian ikusi dugula, eta Gonzalo Inguanzo bi belgiarrekin aurrean ikusten dugu, lasterketa buruko hirukote horretan ikusten dugu, eta aldiz Mario Junkera atzeratuta ikusten ari gara. Orain Gonzalo Inguanzok aurrera egin du, bi belgiarren tartean sartu da, orain arte 3. postuan ikusi dugu, baina une honetan 2. postuan kokatu da Santillana del Marreko ziklista kantabriarra Supermercados Freud taldeko elastiko gorri horrekin, bi belgiarren tartean kokatuta, 2. itzulia osatzen ari dira, maila nagusiko gizonezkoen lasterketa honetan, Ormaiztegiko ziklokrosaren 53. ekitaldi honetan, 3 ziklista lasterketa buruan nabarmenduta, atzetik talde nagusi hori 20 segundora. Eta aipatzen nuen lehen Clement Hornik oiu egiten zuela kontroletara, baina ez du bizikletarik aldatu bentsat itzuli honetan. Hori da, oraingoz behintzat ez du aldatu, baina oiua nabarmena izan da. Eta zuk esan duzuna, Julen, lehen da biziko itzuli bat izateko, diferentzia nabarmenak, kontua da, 6:43ko erritmo horri utxiko ote dioten, edo lehen da biziko itzuli hori sekulako abiaduran egin, eta gero, izango ote duten gaitasuna, erritmo horri eusteko, edo hirukote horretan norbaitek ere lertzeko arriskurik edo izango ote duen fisikoki. Naiz da, aurreko haue lokartu apur bat, atzetik ere 20 segundo hien moztu berra dago, esfortzua handia egin berra, eta lokartzen zarenean indarrak ere gorde egiten dituzu berriro ere jotzeko beraz. Nik uste hiru hauen artean egongo dela gaurko bai garaipena eta baita podiuna ere, eta Gonzalo Inguanzo hortxe ikusten dugu, lehian dela. Nik uste ez dela ona beranen dago 3. postua mantentzea, ze hor taldelana egon daiteke BH-ko taldekien artean, batek aurrea egin, besteak oztopo eta aur. Bai, hori da hor kokapenak asko balio du, asko garrantzia handia dauka, eta zirkuitoko hainbat unetan zuk esan duzuna, batek nolabait ere tapoi lana edo egiten baldin badizu, eta besteak aurrera egiten baldin badu, akaso, zu izan zinteke kaltetuena. Gonzalo Inguanzok zer egin du? Lehendabiziko postuan kokatu da, berari da orain erritmoa jartzen, Clement Horni 2. postuan Inguanzoren gurpiletik gertuen, eta oraingo egia da, bi belgigarren artean ere, aurpegia gehiago ematen ari dena, bai lehen, hirukotearen buruan taldeak gidatzen joan delako, edo bai orain, Inguanzoren gurpilean jarrita dagoelako, Antoan, Horni da aurpegia gehiago ematen ari dena, Antoan Jabi nolabait ere, gordeagoan dabil, eta hemen ikusten ari gara, Mario Junkera, izango da Mario Junkera, berarekin batera hor txamasi dortxalarekin Baptiste Carrere, eta Florian Gallard direla, nolabait ere, 4., 5. eta 6. postu hoietan, 7 dortxalarekin Florian Gallard, 16arekin Baptiste Carrere, eta 1 dortxalarekin Mario Junkera. Beraz, helmugan ikusi dugun talde handi hori ere, ari da bakantzen, batzuk aurrera egiten ari dira. Asturiara, beraz, atzeritik aurrera ikusten dugu Mario Junkera, nik uste dut, bai, aurreneko itzuli horretan kateatu direnean arazoa izan duela, eta horren seinale de 20 segundo horiek galtzea ez da ohikoa izaten. Mario Junkera 20 segundo galduta ikustea lehenengo itzulian, baina lana izango du, orain berreskuratzeko denbora hori. Ikusiko dugu, zertarainoko gaitasuna duen Mario Junkerak, eta ikusten ari gara, zu lehen aipatzen zeuna, une oro, bi belgiarrak aurrea jartzen direnean, Gonzalo Inguanzok edozein zirrikitu baliatzen du, gutxienez 2. jarri. Bi belgigarren artean jarri, ez da hilelia taldeko 3. izan, zezuk esan duzun horren arriskua edo bildurra izango du, biek taldelan egiten baldin badiotea gaso atzeratuta utzi dezaketela, eta orain esaten genuen, berriz ere, Clement Horni bera da aurrean jarrita, Inguanzo 2. eta 3. postu horretan Antoan Jamin oraingoz behintzat gordean, eskutuan, aurpegirik eman gabe, hor dagoen ez dakigu, gaitasunez gutxixiago delako, edota bera delako, akaso uneren batean, lasterketaren bila joateko erasoa jo dezaken txirrindularia. Kulturan izan 2 elite eta 23 urte zazpiko txirrindulari bat doazela lasterketa buruan, bai Gonzalo eta Clement elitea dira, Antion Jamin aldiz 23 urte zazpikoa, nik uste lana utziko diela elite mailako txirrindulariei, eta beti orantxe berriro ere Gonzalo aurreneko postu hartuta, eta bai konturatu nahi zen Gasteiztarrak pozik egongo dira, aurreneko 3 bizikleta BH-ak. Berriz ere gonbidatuko dituzte, orduan Belgigarrak Euskal Herrira eta Lantekira bisita egitera,
eta hor ikusten ari gara Freud taldeko ziklistak ere BH bizikleta daramala, beraz, lehen biziko 3 postuetan 3 BH bizikleta ari gara ikusten, Gonzalo Inguanzo taldea gidatzen, 3kotea gidatzen, Clement Korni 2. postuan, eta Antoine Jamin 3. postu horretan, pixkanaka 2. itzulia ere osatzen, oztopoak gainditzen, 2 belgiarrak bizikletatik jaitsi gabe, eta Gonzalo Inguanzo bizikletatik jaitsita, baina ondo moldatu da Kantabriarra. Oraingoan nola lehenengo postu hartu duen gune horretan, lehen konturatu da belgiarrak bizikleta gainean pasatzen dituzela, eta hor, zu bizikletara igotzen zauden bitartean, erasotzen baldin badute beste biek, hor bentaja guztia galtzen duzu, orduan onena bizikletatik jaisten zarenean, aurreneko postuan pasatzea da. Hor ari gara ikusten, bigarren itzuli honen azken zatira gerturatzen ari dira, une batetik bestera, hor maiztegiko helmuga zuzengune hori bistan izango dute, azken bihurguneak egiten, barrutitik atera, eta hor ikusti dugu, ez dakit Jornik arazotxoren bateo izan duen, baina Jaminek aurrera egin du, bigarren postuan jarri da, belgigarra, eta 3 ere azken zuzengune nagusi horretan, helmugatik bigarren aldiz igaroko dira, bigarren itzulia osatuta, 3kotea lasterketa buruan 13 minutu eta 36 segundoko itzulia eman dute, 3 ere denbora berean. Eta belgiarrak izketan, uren artean, ez da bitza gustora, ez da eskuarekin lehenengo oiu boksetara, orain euren artean ere izketan, eskua altxatzen dute, aurreko itzulian batek eskulatruak kendu, ezagit, azpijokoa haukaten. 10 segundu geldoagoa itzulia uste dut, 53 uste dut egin ditudan kalkuluen arabera, lehendabiziko 53 izan da, bigarren hau 53, eta orain, helmuga zeharkatu ostean, hor ari gara ikusten, berriz ere 3 txirrindulariak, 2 belgikarrak aurrean jarrita, Jorni eta Jamin, 3. postuan Gonzalo Inguanzo, eta aurreko itzulietako gidoia errepikatzen baldin bada, lehendabiziko igoera honetara hurbildu aurretik, Gonzalo Inguanzok berriz ere aurrera egin nahiko du, behintzat 2. postuan jarri nahiko du, ikusiko dugu, gidoi hori errepikatzen ote den edo ez. 3 lasterketa buruko 3kotea, 3. itzuliko lehendabiziko metroak osatzen, orain lehendabiziko igoera horretara hurbilduko dira, 2 belgigarrak buruan, eta oraingoz badirudi, Gonzalo Inguanzok igoera honetan behintzat, 3. postu hori eusteko autua egin duela, ea atzean kontuak zertan diren, Mario Junquera, Florian Gallar eta Baptiste Carrere genituelako jazarpen lan horretan. 24 segunduko atzerapenarekin nogaz. Hortxe, 24 segunduko atzerapen horrekin. Beraz, Julen esan genezake, 2 3kote ditugula, lehendabiziko 3kotea, 2 belgigarrek eta Inguanzok osatzen dutena, eta atzetik beste 3kote bat, 24 segundora. Hala, bai, 24 segunduko aldea lehen 20koa zeukaten, 4 segundu okela gau, eta hor, bai, ikusten dugun nola BH-ko belgiar batek bizikleta aldatzen duen, ez dakigu Jorni edo Jamin izango da, bien bitarte bere taldekideak eutxi egiten dio igantz hori, eta ziur nago une batetik bestera tarte hori, 10 metroko tarte hori, errez, etxiko duela. Ondo bidean bai, gainera bere taldekideak atzera, hori da, atzera begira, uste dut Jamin dela aurrean doan hori, Horni izan dela bizikleta aldatu dena, eta orain, Inguanzok aurrera egin nahi du, noski. Ni ez dago zai egoteko Kantabriarra, eta berak erritmoa bizi mantendu nahi du, baina ikusten dugu, zuloa itxi duela. BH taldeko beste belgigarrak ere, akaso lentxoa joa zuen, baina kontua kontu, oraintxe bertan 3koteak idatuz Gonzalo Inguanzo, BH taldeko 2 belgigarrak gurpilean dituela, 3. itzulia osatzen, gogoratu esan dugu, lehendabiziko itzulia 6:43an eman dutela, bigarrena 6:13an, eta lasterketa buruan ikusten ari garen 3kote honek, 24 segunduko tarte ateratzen ziola helmugako pasaeran, atzetik datorren 3koteari. Gonzalo Inguanzo gazkeneko urteetan apostu nagusia egin du zilorrosarekiko, horren seinale iazkoan Espainiko txapelketan 2. sailkatu zela, 2024an Felipe Hortzen atzetik, eta Karrantzan ere helmugaratu zenean lehenengo postuan nola egiten zuen, ez? Deiaren keinu hori, bagaso amorrio emango dio gaur Europako txapelketan ez egotea Kevin Suárez eta Felipe Hortzekin batera, kapaza izan da, Kevin Suárezen mailara egoteko, eta amorru hori bere ganatu ziur nago gaurkoan tinko lehiatuko duela garipena. Eta hori da ez, bere buru aldarrikatzeko biderik onena ere, gaurkoan alik eta lasterketarik onena egin, garaipenetik alik eta hurbilen ibili, eta ikusten ari gara, Julen, atzetik zetorren 3kote hori ere, apurtu dela, Mario Junquerak aurrera egin du, eta hemen ari gara ikusten Gallart izan liteke, hau bai, 7 dortsalarekin,
Florian Gallard, bosgarren postuan izango genuke, beraz, laugarren postuan nabarmendu den Mario Junkera dugu, eta bosgarren postuan Florian Gallard izango genuke, ez dakigu seigarren postu horretan, lehen hirukote hori osatzen zuen, Baptist Carrera ote dugu, baina lehen biziko bost postuak une honetan nahiko egonkortuta daudela esango genuke. Atzetik ere Eneko Olbeira eta Egoitzoia ikusi ditugu, bi txirrindulari badakite zerren aurten garaipena lortze Euskal Herrian, eta Eneko Olbeirak Tolosan irabazi zuen, gainera Ako Median ikusi ahal izan genuen lasterketa gura ere, eta aldiz Egoitzoia zen Merina Pomarren lortu zuen garaipena Euskal Herrian ez, baina, Orduñan bigarren izan zen. Hor ditugu, berriz ere, lasterketa buruan diren 3 txirrindulariak, ibilbideko maldarik pikoenean, bizikletatik jaitsi, bizikleta bizkarrean kargatu, hauek begira lehen zuk egin duzun ñabardurara itzuliz, hauek eskuinaldera kargatzen dute. Bizikleta eskuineko sorbaldan kargatzen dute, eta horrela egiten dituzte lasterka egin beharreko metroiek. Hala izaten da normalena. Normalean, bai, ez gehientsuenak. Platera behintzat kanpoko aldera, eta normalean gehiengoa jaisten da bizikletatik. Antoneneko jaitsiera 3. egin dute, eta horari gara ikusten, Clemente Jorni taldetxoa gidatzen, lehen bizikleta gorria zeraman, orain taldekidearen kasik ere berdina darama, baina korpuzkeraz ere, esan dugu, hau luxiagoa dela, Clemente Jorni, luxiagoa eta argaltxoagoa ikusten da, Antoine Jamin baino, eta ezberdintzeko moduan gara, eta horre, une oro, bi belgiarrek elkarren artean zulotxoren bat duzten dutenean, berehala sartzen da tartean Gonzalo Inguanzo, ez tie tarterik utzi nahi, ezertarako aukerarik eman nahi, eta pixkanaka, Julen, 3. itzuli honetako, 2. zatia osatzen erari gara. Eta aipatzeko ez, Clement Jorni hortxe lasterketa buruan doan txirrindularionek 4 garaipen dituela zelorrosean horten, Suedian lortu ditu, guziak, gero ere Belgikan lehiatu da Lokeren eta Auersaizeko zelorrosetan, 19. 20. postuetan, goi mailako txirrindulariekin batera, postu txukuna lortuz. Topo goi bat, goi mailako ziklistoiekin, ez dago gaizki, eta zuk esan duzun hori, 4 garaipen horiek, Suedian lortutako 4 garaipen horiek, iaz ere, eta aurreko demoraldien ere, Suedian garaipen horiek berretsi zituen, eta parkeko garaipen horiek, Falunen ere garaipena lortu zuen, eta Troyesen ere 2022an barkatu lortu zuen garaipena. Hortxe, bigarren zatian, zirkuituaren bigarren zatian, une batetik bestera, 3. itzulia osatzen ikusiko ditugu, gogoratu, aipatu dugula, ordu beti inguruko jarduna izango dutela, eta 3. itzulia osatuko dute une batetik bestera, eta gidoia orain artean Julen errepikatzen ari dena, bi belgiarrak hortxe, baina Inguanzo ere, tartean sartzen zaie, batzuetan aurretik jartzen zaie, beste batzuetan atzetik, baina 3. hau egonkor ari da bidea egiten. Lasterketa politia ikusten ari gara, 3. itzulia osatzen duten unean, oraindik ere ez dakigu zenbat itzuli egingo duten, ea jartzen diguten 9, estimatzen dut, gutxo gora bera hala izango zirela, 7 minututik berako itzuliak osatzen, eta berriro ere, helmugatik pasatzen ere bakaitzak gelditu egiten dira, belgiar geuren artean hitzegin egiten dute, itzuli honetan zer egingo dugu, hau, gainetik itzeko. Eta Inguanzo behan bitarten, aurrerik eta Mario Junkerak 4 segundu berreskuratu die lasterketa buruko txerrindularien. Eta hala jarraitzen bali badute euren artean izketan, beste 4 izan daitezke, eta 6 itzulietan gehitu egiten dira. Ikusiko dugu, zuke aipatu duzun bezala, bitxi egiten da, nola itzuli bat osatzen dutenen helmugatik igaro eta elkarren artean hizketan geratzen diren bi belgiarrak, horrek ere akaso psikologia ere izango da, Inguanzo apur bat gogaitu nahiko dute, nastarazi nahiko dute, esan ez da, gure estrategia bat baino gehiago dauzkagu, eta dena martxan jarriko ditugu. Esan dugu, 9 itzuli izango direla, 4. egiten ari dira, beraz, oraindik ere lasterketa erdire iristeko apur bat geratzen zaigu, eta orain ikusi dugu, Gonzalo Inguanzo bera aurrea hartuta, bera lehendabiziko postu horretan jarrita, eta lehendabiziko itzulietan ez bezala, iguera honetan, sarreran ere jada bera buruan jarrita. Horreko itzuli 3. postuan egindu, baina berriz ere belgigarretako batek aurrea hartu nahi dio. Hemen, gerra psikologikotik ere asko izango du, eta belgikarrek mugitu egin beharko dute Inguanzo atzean utzi nahiko dute, bi baten aurka direnez, mugitzearen ondorioz lortu bezakete Inguanzo atzean ustea, baina Inguanzo berare oraingoz sendo ari gara ikusten.
beti erasoa jotzen dute, baina gehiegi jo gabe ere, hala ere biak batera, Bai. Nola jo duten, guazen hau 3. postuan uztea, hortxe metro bateko aldearekin kontrolpean mantentzen ditu Gonzalo Inguanzok, eta berriro ere sartu beharko da, bien artean. Bai, laster ikusiko dugu, mugimendu hori askotan, bi belgiarren artean metro pare bat geratzen diren momentuan, tartean sartzen da, Gonzalo Inguanzo, ez duelako horrelako, ez dakit, nola ditu, akats taktiko batengatik behintzat, lasterketaten jokutik kanpo geratu nahi, eta ikusiko dugu, eta atozen metro hauetan, ibilbideko zati honetan, ze bilakara izaten dute, laster izango dute maldarik gogorrena ere, eta BH-ko biak aurrean jarrita, Inguanzo 3. postuan, bi bitartean, oraintxe Jon Izagirre bera ere, hemen helmuga aurretik pasatzen ikusi dugu, eta Mario Junkerarena, ez dakit, hasieran aipatu dugu, Julen, matxura edo horri izan den kateatze batean kateatuta geratu dela, ez dakigu akaso harkarrapatu duen, ze ikusten ari gara, orain pixkanaka baldin bada ere, aurrekoi diferentzia jaten ari dela, horrek esan nahi du, fisikoki behintzat, ondo dagoela, ez duela bestelako txakalaldirik izan, akaso hasierako arazo horrek harrapatu duela tartean. Hala, bai, egia esan azkeneko lasterketan ez da akaso Gonzalo aina izan, Gonzalo beste ritmo aldaketa batzuk izan zituen adibidez Amurrioko lasterketan, Karrantzan ere garaipena lortzeko, beti jo eta jo ibili da. Mario Junkera ritmo bat jartzen zuen, hor mantendu nahiean, eta beste lasterketa mota bat egiten du Asturiarrak. Hala ere ikusten dugu, gerturatzen ari zaiela. Bai. Egia da, helmuga pasatzen dutenean, hizketan geratzen diren horretan, erritmoa dezente jaisten dutela aurreko hirukote horretan, baina Junkerak gerturatzen ari da, ez dakigu, modurik izango duen aurreraino heltzeko, baina egia da, Gallarrekiko tartetxo hori zabaldu duela, 5. postuan doan Frantziarra baino, aurrerago doala, eta 4. postu hori sendotzen ari dela bien bitartean, hortxe, 10. postu buelta horretan dabiltzan, txirrindulariak ikusten ari gara, Ormaiztegiko ziklokrosaren 53. ekitaldi honetan, gizonezkoen maila nagusiko lasterketa leian, guztira 9 itzuli, 4. osatzen ari dira txirrindulariak, horrek esan nahi du, helmugatik igarotzen direnean, pixkanaka lasterketa erdira hurbiltzen ariko direla, eta hemen ere, ziklistak banaka, beste batzuk binaka eta irunakako taldetxoetan ikusten ari gara, baina hortxe, lasterketa buruko hirukotearen irudiak berreskuratu ditugu berriz ere, maldarik gogorrenean, bi belgiarrak aurrean jarrita, Gonzalo Inguanzo orain, belgigarretako baten aurrea hartuta, 2. postu horretan jarrita, 3 berriz ere, bizikletatik jetxi eta Maldangora lasterka ikusten ari gara. Atzera begiratu duten unean, Gonzalo konturatu da eta hortxe sartu da herrian. Eta iruditu zautarroko imaginetan begiratuz, Ismael Esteban ez otezen atzetik aurrera hortxe, 7. postu inguruan, bera otezen 52 urteko txirrindularia, Aitor Hernández ere ikusi gueneko Olbeira gurpiantzekola, baina hoien aurretik iruditu zait Ismael Esteban zegoala. Hortxe Antoneneko jeitxiera hori ere osatu dute, txirrindulariek, eta orain, hainbatetan errepikatu den gidoi hori, Belkigar bat aurrean, Jorni aurrean, Inguanzo 2. postuan, eta Antoine Jamin, 3. gazteena, aurten esan dugu, aurtengo denboraldian, Lokerenen 8. postua, Uden Arden 11. postua lortuta, BH taldeko 20 urteko txirrindularia, hirukote hori izten, Mario Junkera 4. postu horretan, Unicaja Gijón taldeko 28 urteko ziklista Asturiarra, aurtengo denboraldian, 3 garaipen lortuta, Bilarrealen, Las Mestrasen eta Kornellun, hasieran izandako arazo horren ostean, atzetik aurrerako jardun bete-betean, aurreko 3rekin bat egin nahian, ez dakigu, iristeko modurik izango duen, baina 4. itzulia osatzen ari direnak, aurreko 3 dira, bi belgiarrak eta Gonzalo Inguanzo, Laster helmuga puntuan eta Junkera apurka gerturatzen ari da, Julen. Esan bezala aurreko itzulian 4 segundu gerturatu da Mario Junkera, 20 segundutara igaro da helmugatik, orain une batetik bestera izango ditugu hortxe oztopak igarotzen, berriro ere Gonzalo Inguanzo aurre hartu nahiean, BH-koa bizikleta gainean, eta orentxe helmugatik igarotzen direnean, nik esango nuke 15 segundura gutxi gora bera gerturatu dela Mario Junkera.
eta aurrekoak lokartuta jarritzen badute, adi azkeneko itzulietara. Nik uste dut oraindik ere martxa aldatuko dutela aurrean, Bai, kontua hori da ez, martxa aldatzen dutenerako, Junkerak gerturatzea lortzen baldin badu, beste aurkari gehiago izango dutela, ikusten dute, Junkerak gerturatzen ari zaiela, ze zirkuituan elkarri ikusten dute, orduan akaso, itzuli honetan, ez dute aurrekoetan egin duten geldialditxo hori, komatxo artean egingo helmugatik pasa ostean, eta akaso beste estutu bat eman, eta azkenerako Junkerare atzeratu nahiko duke, hori da kontua, aurkari bat gutxiago izatea, beti ere aukeran, hobea da. Oraintxe, helmuga puntua zeharkatzen, 4. itzulia osatzen, bi belgiarrak eta Inguanzo 27 minutu eta 47 segundoko denborarekin 4. itzulia osatuta, itzuli honen erdia egiten dutenean, lasterketa erdi egingo dute. Eta ez dira gelditu, esan bezala, ez dira gelditu. Badakite Mario Junkera, 12 segundotara besterik ez, bai egia esan, ez dute euren artean, baina jada ez dago gelditzerik hor. Ez, geldialdi batek esan nahi du Mario Junkera gainera etorriko zaizula orduan, bereien esku daukate. 5. Florian Gaillar, Frantziarra 20 segundora, Junkeraren gandik 8 segundora, beraz, helduleko hori ere badaukagu, eta Ismael Esteban zuk esan duzuna, 6. postuan, maila aparta ematen. Ángel Fernández ere ikusi dugu hortxe, 7. postuan 34 segundotara, harritzuko, Ismael Esteban oraindik ere Legazpi lortu zuen, hemendik kilometro gutxitara Espainiko txapeldunaren elastiko hori benetan egun lokaztu batean, eta oraindik ere bauka, beak esaten duen bezala brea hori. Ikusiko dugu, niko itzuli honetan ikusi nahi dute, Mario Junkerak aurrekoen gana gehiago gerturatzeko moduri baute duen edota, bi belgiarrak horretaz jabetuta, estutu bat ematen ote dioten taldeari, lehen da biziko igoera horretan ikusten ari gara, hirurak Horni aurrean jarrita, Inguanzo 2. postuan, eta Antoni Jamin 3. postu horretan, 12 segundora dator Mario Junkera, eta, hor Inguanzok ere esango du, zuek zarete bi, zuei dagokizue atzeti datorrena ez harrapatzeko erritmoa bizitzea, eta ni zuen gurpilan jarriko naiz, baina Belgikarrak oraingoz ez dirudik gehiegi estutu direnik, eta pixkanaka Junkera gerturatzen ari zaie, ez dakite, Julen, sensazioa daukat, itzuli honetan Belgikarrek ez badute erritmoa bizitzeko, erasoren bajotzeko auturik egiten, Junkera gainera etorri daitekeela. Orain da unean, ikuste, 28 minutu daramatzate 29 orantxe lasterketa hasi denetik, eta nik uste orain dela unean lasterketa bizitzeko, eta hortxe ikusten dugu Gonzalo Inguanzo hortxe buruan jarri dela. Bizikleta aldatu du, Belgikarretako batek eta hori baliatu du. Lehenago esan dugu akaso lokartu egin dela, orainez. Oraingoan, bere aukerari gonena hori da, belgiar batekin aurrera egin, beste atzean utzi, eta bin arteko lehia gauzatzea. Buruz-buruko lehia hori bilatu nahiko du Gonzalo Inguanzok, horari gara ikusten, bi belgikarretako batekin, uste dut Jamin dela berarekin doana, enago ziur, uste dut Horni izan dela berriz bizileta aldatu duena, eta Gonzalo Inguanzo estutzen ari da. Gonzalo Inguanzok aurrera egindu erasoa jodu, ea bi belgiarretako bat atzeratu dezakeen, eta Horni da atzeti datorrena, baina badirudi Jaminek ere bere taldekidearen zai geratzeko autu egin duela, edo bestela ezin du Inguanzoren erritmoa jarraitu. Nik uste dut erritmo aldaketa horri ezin diola utzi. Beti gurpilan ikusi dugu 23 urte zazpiko txirrindulari hau, Antoni Jamin, hori nik uste pixkat erritmo aldaketa hori faltazezkiola txirrindulari belgiarrari, baina alare bihurguneak eta emateko elegantzia horrekin mantentzen du, eta ikusteko dago alde batetik, Gonzalo Inguanzok aurrera egiten duen, eta Mario Junkera bat egiten duen Clement Hornirekin. Bertan dauka? Bai, begibizan dauka Mario Junkerak Clemente Horni, eta Gonzalo Inguanzok 34 segundoko tartetxoa zabaldu du bi belgikarretako lehenarekiko, Jaminekiko, eta Gonzalo Inguanzok orain egin behar duena hori da, ikusten baldin badu zuloa zabaldu duela, jarraitu, orain badirudi bi belgiarrek ere bat egingo dutela, horrek akaso taldelanerako aukera gehiago emango die, baina gaitasunez ere ikusi dugu Jamin Inguanzo baino gutxiago izan dela, akaso beraz belgikarrek ere erabaki beharko dute, bietako baten aldeko autua egin, edo zer egin dezaketen. Kontua kontu, Inguanzo lasterketa buruan jarraitzen du, eta zuloa pixkanaka zabaltzen ari da. Hemen ikusi daitekea, lasterketa hementxe lehiatzen den, itzuli honetan behintzat estutu dute, konturatu dira Mario Junkera atzetik aurrera zetorrela 12 segunduko aldea soilezekoan, gogoratu bi itzuli lehenago 24 segundukoa zela alde hori, beraz erdira jaistea lortu du Asturiarrak, eta orain BH-ko bi txirrindulariak talde lana osatu behar dute, baina ez aurre hartzeko, baizik eta
aurreko txirrindulari hori Gonzalo Inguanzo hain zuzen ere bere gain hartzeko. Hor ikusten ditugu, bi belgikarrak biziletatik jeitsi, bizileta bizkarrean hartu eta manlangora korrika, aurrera xogotik behar du Gonzalo Inguanzok, Supermercados Freud taldeko ziklista kantabriarrak zuloa zabaldu du lasterketa buru horretan horrari gara, ikusleen begiradarekin ikusi dugu, hortxe pasadela, beraien belgikarren aurretik, eta lasterre, helmuga puntutik pasatzen direnean, erreferentzia zehatza izango dugu, bien bitartean, erreferentzia bisualen bat hartzen ere saiatuko gara, diferentziari dagokionean, eta kantabriarra oraingoz behintzat, bere papera ezin hobeto hori da, egiten Julen. Ondo ibili da. Etzan erresa bi belgiarren artean hortxe, azpijoko hietan ez sartzen, bien artean beti aurretik, bigarren posturi, jakin behar dago ere noiz hirugarren jarri, eta jakindu ere noiz erasoa jo. Bizikleta aldatu duen unean, aurre hartu du, eta tinko gainera, geroz eta alde handiago dauka Gonzalo Inguanzok. Bai, nabarmen zabaldu tarte hori, ea, diferentziaren, erreferentziaren bat lortzeko moduan bagaren, baina, Helmugan, une batek bestela izango dugu, baina nik hor, jaminak ere nahiko arazo bihurgune horretan, baina 8 segundu hartu ditut gutxienez, ikusi dugu, Inguanzo oraintxe oztopoiek gainditzen ari dela, berriz ere bizikletatik jetxita gainditu ditu oztopoa, bizikleta gainean jarri eta aurrera egiten ari da, laster helmuga puntuan, jada, ibilbide erdia ere gainditu dugu, 4 itzuli terdian genuelako ibilbide erdia, 5. osatuko dute une batetik bestera, eta honen bestean, laster izango dugu helmugako erreferentzia zehatza, laster jakingo dugu, lasterketa buruan den Gonzalo Inguanzok zenbateko tarte ateratzen dien bere jazarpenean datozen bi ziklista belgikarrei. Eta bien tarte, oiuak entzuten ditugu hemen helmuga gunetik Jon Izagirre 21. postuan igaro da, lehenago ere Gorka Kordes ikusi du nola estutu emanez aurreneko postuan irten da, 31. igaro da, duela gutxi beraz, horrenik ere doblatuko dituzten. Ikusiko dugu, eta bien bitartean helmuga arrastoa zeharkatzera doana Gonzalo Inguanzo, 5. itzulia, osatuta, kantabriarra 34 minutu eta 30 segundoko denbora berarentzat, Unai de Miguel ere agertu da, kamaran, hortxe, bere kamararekin, beste kamara batek harrapatu du. 8 segundoko atzerapena 2. postuan Clemente Jornirentzat, 3. Antoine Jamin 10 segundora, eta bueno, ikusiko dugu Mario Junkeraren atzerapena zenbaterainokoa den, zenbateko atzerapenarekin pasatzen den Mario Junkera 4. postu horretan, 26 segundu. Mantendu egiten du, Jaminekin batera lehen 12 segunduko atzerapena zaukan, orain 16, bueno, ez da txarra. Horrenik ere baitu aukerak, ikusten da gainera belgiarrak euren artean ja bakarkaloko lana osatu behar dutela hemendik helmugar arte, ja ez dago talde lani, Florian Gaiard 5. postuan eta Ismael Esteban ere, gertu dauka. Top postu horretatik oso gertu Ismael Esteban, esan duguna, hemen postu hon asko lortutako ziklista, eta aurten ere, maila aparta ematen ari dena, eta maila aparta ematen ari dena Julen, Gonzalo Inguanzo, esan dugu, 24 urteko txirrindularia, aurten Karrantzan, Marinen eta Megalson garaipena lortuta, iazko denboraldian ere, garaipen desente lortu zituen, Kolindresen, Torrela Began, Puente Biesgon, Arenas de Iguñan eta Bilarkaion garaipena lortu zuen. Zuk esan duzu, azken denboraldietan, ziklokrosaren aldeko autua eginda dabilera, Supermercados Freud taldeko txirrindularia, 24 urteko ziklista, eta lehen aipatu duzu ez, amorru puntu hori ere, akaso iragan astean, telegintzuen telefonoaren keinu hori Karrantzan garaipena lortu zuenean, gaur testu ingurua jartze aldera, oraindik ere aipatu dugun arren, Europako txapelketak jokatzen ari dira Middelkerken, bertan egonaiko zuen akaso, ez da bertan lehiatzen ari, eta bere buru aldarrikatzeko modu hoberena gaur garaipena lortzea. Hala da, bai, bertan Felipe Orts eta Kevin Suarez ditugu, aurreko asteburuan Kevin Suarez izan zen garaia Murrion, 2. izan zen Gonzalo Inguanzo, eta Karrantzan aldiz, Gonzalo Inguanzo garaipena lortu zuen, Kevin Suarez etzen aurreneko postu hietan, betzan lehian etzen ibili, eta horren amorru nola ni Kevinen horretin nabil, eta bere atzetin nagoenean gertu nago ere. Hori da, bere burua aldarrikatzen gaurkoan ere Supermercados Freud taldeko ziklista kantabriarra, Santillana del Marreko txirrindularia Gonzalo Inguanzo, eta ikusten ari garena da, diferentzia atzetik behintzat murriztu ez diotela egin. Egiten ari den apurranik esango nuke,
gora egiten ari dela, tartea zabaltzen ari dela Gonzalo Inguanzo bi belgiarrekiko, eta irudi horretan, planoaren atzekaldean ez genuen belgikarrik ikusten, beraz horrek esan nahi du, diferentzia hori zabaltzen ari dela ziklista kantabriarra, eta, oraindik ere desente geratzen da, 5. itzulia osatu dugu, beraz, esan genezake, garaipena ondo bideratzen ari dela, nahiz eta oraindik ere asko geratzen den. Hortxe, gurutzatu egiten dira aurreneko txirrindulariak, eta nola, bihurgunetik irtetzelako unean, buru altxatu, ze tarte daukan begiratzen du, eta ondoren estutua eman, Ikusi nazal zuen, indarrez noala, eta gero akaso ikusten ez ditugunean, orruntxe deskantzatuko du. Hori da, hemen psikologiak ere asko balio du, eta horari gara ikusten, bi belgiarretako bat Horni aurrerago bestea baino, Jasmin baino aurrerago doala, izan ere, ikusi dugu, Jaminek ezin izan dio Inguanzoren martxari eutxi, eta une honetan, nik esango nuke ja dozena segundutik gorako atzerapena pilatuta doazela bi belgiarrak eta sendo ikusten dena, pedalkolpe biziarekin ikusten dena eta alegin bete-betean maldangora ikusten ari garena, Gonzalo Inguanzo Supermercados Freud taldeko txirrindularia, berarengandik gertuen dagoen Clemente Hornirekiko, hortxe, 12 segunduko tartearekin, une honetan lasterketa buruan, Ormaiztegiko ziklokrosaren 53. ekitaldian. Eta aurreko urteetan gune honetan izate ziren eraso gehienak gogoratu lehen gorkak aipetu du, ez? Lehenago hormigoietik goraino igotzen zen, eta hor ikusten genituen nola erasoak eta jotzen ziren gune horretan, aurtengoan berri zantolakuntzak aldaketa nabarmena egin du, zelaiera, Antoneneko zelai hortan sartzen dira, eta ez horiek berak, baizik eta lehen bizi ere, bizikleta bizkar gainera ego orentxe ikusten dugun bezala eta gorantz egin beharko duten. Ustez, asmatu dute. Bai, ikuskizunaren aldetik nik uste dut ere zurekin bat egiten dut, asmatu dutela, eta horari gara ikusten, Antoneneko jeitxiera hori egiten Gonzalo Inguanzo, eta tartea zabaltzen ari da, une honetan lasterrea referentziaren bat emateko moduan garen, hortxe, kontrol gune horretan Gonzalo Inguanzo, eta oraingoz aurkariek ezin dute, beraren gana hurbildu, belgiarrek ezin dute Inguanzorekin bat egin, eta kantabriarra sendo ari da ibilbidea osatzen, sendo ari da itzuliak osatzen, eta gaurkoan bere palmareserako beste garaipen bat batu dezake uzi mailako lasterketa honetan, Ormaiztegiko lasterketa honetan, garaipena lortzetik gertu ibiliteke Gonzalo Inguanzo, oraingoz behintzak gauzak ondo bideratuta dauzka, baina Julen, esan dugu, oraindik asko geratzen da, eta hemen faktore asko sartzen dira jokoan. Asko geratzen da bai, oraindik ere 20 minutuko lana falta zaie aurretik, baina hala ere 15 segundutik gorako utxunea zotea daukan, gu peitzat. Ni hortxe kontatzen nuen, eta etzen azaltzen oraindik ere Horni pantaietan, eta hor gaztetxoak ikusten genituen nola besoak atxatzen zituzen, ez dut uste unea denik. Eskoa jartzea librea da, gero ematen dizuten edo ez, hori beste kontua da. Oztopoetan Gonzalo Inguanzo beste itzuli bat osatzera, 6. itzulia osatuko du une batetik bestera, kantabriarrak, eta tartea zabaltzen jarraitzen du, esaten ari garen moduan, ja 15 segundutik gorako tartearekin lasterketa buruan, Supermercados Freud taldeko txirrindularia atzetik, bi belgiarrak, lasterketaren hasieran ikusi ditugu talde lanean, baina ez bat eta ez beste, Gonzalo Inguanzo oraingoz behintzat indartsuago ari da izaten, une batetik bestera, barrutitik atera, eta azken metroak izango ditu, azken bihurgune hori hartuko du ezkerrera, helmugako zuzengunera iristeko, eta horren Mario Junkera, oztopoiek gainditzen ikusten ari gara, gure kalkulun arabera behin-behinean. 4. postuan dago, oraintxe 6. itzulia osatzen Supermercados Freud taldeko Gonzalo Inguanzo 51 berarentzat. Eta 32 txirrindulari bakarrik osatu dute aurreko itzulia, beraz hasi dira txirrindulari horiek, itzulia galdutako txirrindulariak aurreratzen, eta gertu izango du Gorka Korres ere, une honetan ikusiko du. Hementxe, 2. postuan Belgiara Clement Horni 19 segundutara, aldea haundia dauka Gonzalo Inguanzok, eta garaipenaren bila tinko, eta nik uste oraindik ere aldea haunditu nahiko duela. Antoni Jamin ikusten dugu 29 segundutara, 23 urte zazpiko txirrindulari Belgiarra bera 3. postuan, eta Mario Junkera oraindik ere hortxe borrokan ikusten dugu Gigongo
txirrindularia Unicaja Gijon taldekoa 43 segundutara. 14 segundu, lehenko altzera. 14 segundu, kontua da, orain erronka da apustua da, Mario Junquerak lortuko aldu, Anton Jaminengana hurbiltzea 14 segundu asko dira, egia da, orain arte ahulguneren bat ikusi baldin badiogu, izan dela, Belgiarrari ikusi diogunen bat, baina ikusiko dugu, 14 segundu ere asko direlako. Bien bitartean, Florian Gallar, 5. postuan, minutu eta segundo batera, 6. Ismael Esteban, minutu eta 5 segundora, hor ere top 5 horretarako, Julen borroka polita, Ismael Estebanek eta Florian Gallardek kasik elkarren gandik oso gertu jarraitzen dute, ikusiko dugu, Estebanek top 5 hori lehiatu ote dezakeen. Eta garaipenera bidean sendo ikusten dena, oraingoz behintzat, horrari da, Gonzalo Inguanzo, Supermercados Freud taldeko txirrindularia, lasterketa buruan sendo, 19 segundu 2. sailkatuari, 29 3. Horentxe, aipatzen duten Joni Izagirre katea puskatu duela bizikletan, eta bueno, ari dela pixkanaka remontatzen, bera lastima, etxeko lasterketan, eta aukera betzat, lasterketan jarraitzen du momentuz. Hori da, ez da gutxi, horrelako matxuro bat izan da, lasterketan jarraitzeko moduan baldin bada, ez da gutxi, Jon Izagirrerentzat, eta bien bitartean berriz ere, lasterketa buruko irudiekin jarraitzen dugu, drone bidezko irudi hauek ikusten ari gara, Ormaiztegiko pilotalekuaren albotik igaro da lasterketa buruan den txirrindularia, eta pixkanaka, 7. itzulia osatzen horrek esan nahi du, helmugatik igarotzen denean, azken 2 itzuliak geratuko zaizkiola Gonzalo Inguanzori, oraingoz behintzat lasterketan jaun eta jabe izaten ari den Supermercados Freud taldeko txirrindulariari. Eta lehenengo lasterketan, hotza eta belainoa balibaren okan, eguzkia parez pare nire begietan. Joz, eta jada txamarra soberan publikoa ere ikusten dugu asko mangan motzetan direla, eta haze giroa gaurko honetan, Ormaiztegiko ziklo-krosonetaz gozatzeko. Horari gara ikusten, Gonzalo Inguanzok, bazulen epatu duzu, aurkaria begibistan dituzunean, gehiago estutzeko joera egiten duzula, orain egia da, maldanberako joera duen tarte batean zigoala, eta bazirudien hor ari zela pixka bat giharrak eta askatu ez daki, baina pixka bat erlaxatu, eta tarte horretan ari zela saiatzen, arnasa pixka bat arnas berritu, eta auspoa lasaitzeko. Ez dakit hor droneko imaginu horietan 2. sailkatu gote den edo itzulia galdutakoa, baina 2. baldin bada gerturatu gintzaio, Hori horrela da, horni baldin bada gerturatu gintzaio. Eta esango nuke baiatz, elastiko txuriarekin eta daraman abiadurarekin ezin da izan itzulia galdutako txirrindulari bat, beraz, peirudi Clement Horni berriro ere bere gorputzkera berreskuratzen ari dela 8 segundu. Eta 8 segundu galderekin, gertu dagoa, bera da bai. Hori da, ikusten ari ginenak Gonzalo Inguanzo eta Clemente Horni ziren, lehendabiziko 2 sailkatuak, helmugako erreferentziak, Julen, 19 segundu ematen zizkigun, eta orainik bisualki hartu dudanean, 8-9 besterik ez? Hor ikusteko dago, ea Gonzalo Inguanzok itzuli honetan akaso arnasa hartzeko aprobetxatu duen, edo jada ez daukan askoz gehiagorik emateko. Bai, hori... Eta bertan dauka gainera. Bai. Edo akaso Gonzalok... Ez da seinale hona, Edo matxuraren bat ote du? Akaso. Bizikletan. Gurpila zulatuta, ea ikusten dugun. Orain, saiatzen ez balin bada aldapa hori egutzen, akaso gurpila zulatuta duelako izan daiteke. Ea, imaginak aldatzen diren eta ikusten dugun bihurgunea eman da bere ala hartzen duen bizikleta gainera, edo saiatzen den gainean egiten, momentuz bizikleta gainean, Clement Horni lasterketa buruan, Gonzalo Inguanzo bizikleta gainean, beraz, hortxe jatxida, ez dakit, zalantza izango nuka. Indarra den, edo gurpila zulatu duen. Egia da indarra baldin bada, txakalaldi handi xamarra izan duela, ze denbora oso gutxian murriztu dio, ia 20 segundukoa zen diferentzia. Ikusiko dugu urrengo kontrolgunean, zer egiten duen Inguanzok, esan edut bizikleta aldatzen ote duen edo ez, baina, esan edut, gabezia fisiko izan baldin bada, kontrola bentzat bertan dauka, ikusiko dugu, bizikletaren arazoa balin bada, ez du denbora askori galduko. Kontua da, lasterketan gidoi aldaketa daukagula, Julen, Clement Horni da Belgiarra lasterketa buruan den txirrindularia, eta tartea oraintxe bertan, hortxe, 5 segundukoa Gonzalo Inguanzorekiko ikusiko dugu, zer egiten duen Kantabriarrak, ez dakit aldatu den, ez dakit, bihurgunea kanpotik eman du, baina... Ez dakit, bizikleta aldatu duen edo bera den. Lehen ere ipatu dugu, Julen, lasterketaren hasieran, lehen da biziko itzulia 6:43 egin dutenean,
Ikusiko genuela, ea fisikoki hainbesteko txakalaldia arraroa izaten da. Baina, arraroago agintzai dana da niri, hor behintzat iruditu zaidala ez duela bizikleta aldatzeko auturik egin, beraz, ez dakit zer gertatu zaion Gonzalo Inguanzori, kontua kontu, eta Gonzalo Inguanzori zer gertatu zaion jakingo ez dugunez, ziur aski horrengoz behintzat, ikusten ari gara da, Clement Horny, lasterketa buruan Belgikarra 24 urteko txirrindularia esan dugu, aste artean 25 urte beteko dituela. Aldatu delako nago, bizikleta hori garbiegi ikusten dut, eta oin gainean, begira, erritmo aldaketa hori nola estutu duen, postura aldatu du bizikleta gainean, esango nuke bizikleta aldatu duela bentsat. Ze Hornyrena begiratu gurpilak, gurpil inguru horiek, siginaren atzekaldean ere lokatz pixka bat badauka, nahiko garbi dozen bizikletak. Ikusiko dugu, 8-10 segunduko tartea badauka Clement Horny Gonzalo Inguanzorekiko. Esan dugu, helmugatik pasatzen direnean, azken bi itzulietan sartuko garela, 8. eta 9. itzuliak geratuko zaizkie, eta orain ikusi behar duguna da, Gonzalo Inguanzok matxuraren bat izan baldin badu, eta ben bizikleta aldatuta, ote duen gaitasunik, Clement Hornyrekin berriz ere batekin, laster helmugatik igaroko dira, eta ikusiko dugu, zenbaterainokoa den erreferentzia, beraz, azken bi itzuli horietarako, saltxa badauko Julen. Esan bezala, Clement Horny Belgikako txapelduna da elite 2 mailan, beraz, esan dezagu ziklorosista, goi mailako ziklorosista dela, behintzat, eta hortxe, bera lehen da bizikoa izan da, itzuli hau osatzen, Gonzalo Inguanzo ikusten dugu bigarren postuan 12 segunduko atzerapenarekin, beraz, 30 segundutik gorako denbora galdu du itzuli honetan. Eta hementxe batera, Mario Junkera ikusten dugu, jada, 3. postua, Mario Junkera, Gijondarra, Unicaja, Gijon taldeko txirrindulari, Antoni Jamin hortxe burua, makurtu, ezinean ikusten genuen, eta adi, Gonzalo Inguanzo eta Mario Junkeraren artean 14 segundo besterik ez. Txakalaldia balima da, bertan dagoa. Bai, ikusiko dugu, orain erreferentzia berri bat ere hartzen saiatuko gara, Clement Horny eta Gonzalo Inguanzoren artean, baina ikusten dugu, Belgikarrak aurrera jarraitzen duela, Gonzalo Inguanzo jazarpen lan horretan jarraitzen duela, bien bitartean, 5. postuan, Florian Gallard 52 segundora, eta Ismael Esteban eta Gallarren artean 3 segundo besterik ez, Julen, beraz, top 5 horren lehia ere, azken bitzuli hauetarako dotorea izango da, bien bitartean, horrari gara berriz ere, lasterketa buruko irudioiek ikusten, drone bidez, Clement Horny lasterketa buruan, lehendabiziko igoera hori osatuta, gogoratu, helmugan 12 segundoko atzerapena zuela Gonzalo Inguanzo Clement Hornyrekiko, eta ikusiko dugu, 9 itzuli hauetatik 8. egiten ari direnean, itzuli bat pasatxo geratzen denean lasterketa amaitzeko, ikusiko dugu, Inguanzok Hornyrekiko duen atzerapen hori murriztea lortzen ote duen. Argi dagoena, Inguanzok erritmoa moteldu duela bentsa, ze Hornyk ez du estutu, aurreko itzulia baino 7 segundu gehiago iraundu itzulenik, beraz ez da izan atzetik belgiarraren eraso bat, edo ez berak bere erritmoa mantendu du, eta Gonzalo Inguanzo izan da itzuli batean 30 segunduko alde hori galdu duena, eta ez dirudi, aurrera egiteri duenik. Nahiko alan ez dirudi behintzat gerturatzeko traza gehiegirik ez diogu hartzen, Hornyren gana gerturatzeko traza gehiegirik ez diogu hartzen, eta aipatu dugu, Hornyk, Belgikarrak, aste artean 25 urte beteko dituela, beraz, urtebetetze opari aurreratua ere izan dezake gaurkoan ormaiztegin, denboraldiko 5. garaipena izango luko, Suedian lortutako 4 erantziko bailieke, Euskal Herrian ormaiztegin lortuko luken garaipen hori, baina isilik egoteko hobea gaude, zelen ere aipatu dugu, Gonzalo Inguanzok ondo bideratuta izan zezakeela garaipena, eta guk esan orduko, Hornyk hartu du aurrea, beraz, ez dugu horrelako aurrikuspenik egingo, eta lasterketak ematen duena kontatzera mugatuko gara, eta hortxe jarretzen du Clement Hornyk lasterketa buruan 8. itzulian sendo. Hortxe beraz, esan duzu, aipatu duzu, 25 urte beteki dituela aurrengo astean txirrindulari honek, eta gaurkoan garaipena lortzen badu, aukera izango du Gabiriko ostatuan ere ospatzeko, babesleetako bat hau bada baizi lasterketa honetan. Ez da plantxarra. Eta, bien bitarte bera, bentsa, lasterketa buruan hortxe mantentzen du aurreneko postuetan, eta bigarrena ere, irudi aldaketa dagoela, ez? Elastiko hori txuria dirudi. Ez dakite, orain ikusiko dugu. Inguanzo bere iruditu zain iri, baina
han Junkera ikusten dugu, bai, Atzetik Inguanzo Junkera, izango bai, da, ze Inguanzo Junkera izan. Bai, hirugarren... Inguanzo da, bai. Bai. Goitik txuria ematen du, neza gorria izan. Euskiaren distirarekin. Eta atzetik laugarren posturako ikusten duguna da, Antoan Jaminek, jadamore eman duela Junkeraren aurrean, beraz, Mario Junkerak eta Erne, Julen, geratzen den tarte honetan, Junkera ez ote den Inguanzoren gana gerturatuko, bigarren postu horretara, ikusiko dugu. Mario Junkera daukan pedalkada hori bintzat indarrez, borrokan dabil, txerrindularia, gero, lasterketa bukatzen denean, jakingo dugu zer gertatu den lehenengo itzuli horretan, bien bitarte zen dugu jakinda, zuru nago, Jon Izagirre pasadela helmuga guretik. Oiu eta garrasik antzuten duru zalego guztia etxeko txirrindulariarekin. 14 segundora pasada Inguanzo eta Inguanzoren gandik, 7-8 segundora. Mario Junkera beraz, Inguanzok ere unionetan, bigarren postu hori ere uste dut, arriskoan izan dezakeela, lasterketa orain arte erakusten ari den bilakaeraren arabera. Izan ere, Mario Junkera atzetik aurrerako lanean ari da, eta bere jardun horretan sendo ikusten dugu, ez dakiguna da, Gonzalo Inguanzok lortuko ote duen, edo gaitasunik izango ote duen, bigarren postu hori lortzeko. Clemente Jorni, oraintxe, maldan bera, bizileta berriz ere, bizileta gainean jarrita, maldan bera, Antoneneako jeitxiera horretan, Belgikarra lenda biziko postuan sendo mantentzen da, esan dugu, 14 segundoko tartea duela, bigarren datorren Gonzalo Inguanzorekiko, eta Inguanzoren gana gero eta gehiago gerturatzen ari dena, Mario Junkera, Asturiarra, 3. postuan. Hortxe beraz, banan ditugu lasterketa buruan diren txirrindulariak 3 dorsalarekin, BH Mendibizileta taldeko txirrindularia Clement Jorni, gogoratzen dugu Belgikako txapelduna dela elite 2 mailan, zigorrosean, Gonzalo Inguanzo Supermercados Freud taldeko txirrindularia 2 dorsalarekin bigarren sailkatua, aurreneko postuetan ibilia txirrindularia baino ezakik matxuraren bat, edo akaso gorputzari buelta ezin emanik 30 segundu galdu ditu aurreko itzulian, eta orain betza mantentzen denbora hori. Bai, hor dabiltza, tarte horrekin dabiltza, orain ikusten dugu, Clemente Jorni bera, jada 8. itzulia osatzen ari dela pixkanaka, laster azken itzulian sartuko da Belgikarra, eta oraingoz behintzat esan dugun moduan, ondo bideratuta izan dezake, gaurkoan garaipena lortzeko aukera. Hortxe oztopoetan berriz ere biziletatik jaitsi gabe, gainditu ditu oztopoiek, eta laster helmugan izango dugu, bertan izango dugu Inguanzo eta Jorniren arteko erreferentzia berri hori. Hortxe beraz, ibilbideko azkeneko metroak egiten 2 kilometro eta 800 metroko ibilbidea Ormaiztegiko zigorrosonetan aurtengoan antolatu dutena aldaketaz jositako ibilbidea, aurreko urtetatik tartetxo bat, beste bat, eta moldaketa berriak ere egin dituzte, eta benetan ibilbide dotorea antolakuntza berri honek egin duena. Mailako txirrindulariak ere, gogoratzen dugu azkeneko urteetan Kofidis taldeko txirrindulariak izan direra, Jonathan Lastra, Jon Izagirre, Gorka Izagirre lehian, aurtengoan Belgiarrak ekarri dituzte, eta Belgiarrak hortxe lasterketa buruan. Clement Jorni orantxe azkeneko itzulian sartzen, 8. itzuli osatu du, 55 segundu eta 55 minutu eta 26 segundutan, eta ordubetetik gorako lasterketa izango dugu Ormaizein. Hori da, lehenez, eta hortxe, orantxe Gonzalo Inguanzo 2. postuan 13 segundora. Hortxe mantentzen du, berarentzako albiste txarra da, murriztu ez duela egiten. Hori da, mantendu bai, murriztu ez. Ikusiko duguna da, Mario Junkerak zenbaterainoko atzerapena duen, eta geratzen diren, lasterketari geratzen zaizkion 6 minutu pasatxo hauetan, lortuko ote duen Inguanzoren gana gerturatzea, baina nik uste dut, gertuago izan duela Junkerak Inguanzo, orain 20 segunduko, 21 segunduko atzerapena ematen ari dira, horrek akaso irakurketa bat dauka. Gonzalo Inguanzok lehen beteka da ondixo harrapatu duela, eta horrein apur bat gorputzari buelta eman diola, eta Jornirekiko tartean mantendu egiten duela, eta Junkerarekiko zabaldu egin duela. Nik uste matxura bat izan dela, azkenean 30 segundu itzuli batean galtzori eta gero urrengo itzulian mantendu egiten duela demora, betekara izango balitz, itzuli honetan ere beste segundu batzuk galduko zituen, eta kaso Mario Junkera gertuago izango zuen. Arritzekoa dena, Mario Junkera lehen frontoi inguru horretatik 10 segundutara ikusi dugu, orain aldiz tartea onditu da, hor ere ikusi bargoa, betekara edo helmugatik pasadenean bentsa esprinean ikusi dugu. Ez du amorerik ematen Gijondarrak.
Hor ari gara, Clement Horni ikusten, ibilbideko lehendabiziko iguera hori gainditu du, gogoratu, azken itzulian sartuta gaudela, eta Clement Horni, 24 urteko txirrindulariak, oraingoz behintzat, ondo bideratuta izan dezakeela, Ormaiztegiko ziklokrosaren 53. garren ekitaldi honetan garaipena lortzea, lehendabiziko kontrolgune horretan ez du bizikletarik aldatuko, eta aipatu duguna, jendea ere ikusten da, zirkuituaren puntu ezberdinetan, egia da, Antoneneko iguera eta jeitxire inguru horretan dagoela kaso jenderik gehien, helmuga puntu honetan ere giro polita daukagu, beraz, gaurkoan ere jendeak erantzun du, eta horari gara, Mario Junkera ikusten, honek ere lehendabiziko jeitxiera hori osatu du, eta aipatzen genuen, helmugako pasaera horretan, 21 segunduko atzerapena duela Mario Junkerak, 3. postuan doan Junkerak, Gonzalo Inguanzorekiko, eta pixkanaka, azken metroetara hurbiltzen ari dena Clement Horni, Belgikarra, lasterketa buruan azken itzulian sartuta. Eta 5. postuan Ismael Esteban, orantxe 42 urterekin, dagoeneko master 40 mailan ibiltzeko adina badauka, baina maila aldiz, eliteetan, aurreneko 5etan, uzi mailako lasterketa internazional batean, adi, ez da gauza gutxi. Eta asko ibili behar da maila hori izateko, eta Ismael Esteban ari da erakusten, gaurkoa meintzat, maila hori badaukala izan ere, zuk aipatu duzun moduan, lehendabiziko 5 artean sailkatuta izango genuke, azken itzulian sartuta, eta hemen txari gara ikusten, irudi hori, Clement Horni eta Gonzalo Inguanzo elkarra gurutzatu dira, baina Clement Hornik, hortxe, 12-13 segunduko tarte hori behintzat badauka, mantendu egiten du, nik uste mantentzen duela, eta jada ibilbideari etzaio asko gelitzen, tarte hori gerturatzeko. Lehen esan duguna, bestelako arazorik ez baldin badauka, berak ez badu hankari sartzen, garaipena ondo bideratuta dauka. Gero ikusiko dugu zerrek gertatzen den, eta Gonzalo Inguanzo ere hortxe, azken metroietan sartuta, eta Mario Junkerarekiko nahiko tarte badauka, 2. postu hori ziurtatzeko, beraz esan genezake, une honetan, Julen, podiumeko 3 postu horiek, kasik ere, ondo egonkortuta daudela. Hala bai, eta lasterketa polita ikusi duguna Ormaiztegiko nazioarteko ziklokrossenetan, aurreneko itzulian ikusi dugu nola bi belgiarra Antoni Jamin eta Clement Horni Gonzalo Inguanzorekin batera aurre hartzen zuten, erorikoren bat edo ikusi dugu ere lehenengo itzuli horretan non Mario Junkera atzeratuta gelditu den, eta lehenengo itzulian 20 segunduko aurrerapena zeukaten aurreneko 3 txirrindulariek. Gogoratzen dugu, Antoni Jamin, Clement Horni eta Gonzalo Inguanzo izan direla 20 segunduko aldearekin lehenengo itzuli horretan. Hortek aurrera, papela gutxinak aldatzen jarira, lehia bizian ikusi ditugu aurreneko txirrindulari hauek, eta alde batetik Hornik erasoa jotzen zuen, bi BH-ko bitxirrindulariak aurretik, Gonzalo Inguanzo tartean sartzen zen, aurre hartu, nahiko borroka psikologikoa eta politia ikusi dugu, atzetik aurrera ere Mario Junkera ikusi dugu bazetorrela. Hor bizikleta aldatu duenean Clement Hornik aprobetxatu du Gonzalo Inguanzo tartea irikitzeko Antoni Jamin gurpian zegoelari, Jaminek betekara galanta jaso du une horretan, eta bazirudienean Gonzalo Inguanzo lortuko zuela garaipena, atira, ez dakigu nola, 30 segundu galdu ditu itzuli batean, gautza guztiz aldatu dira Clement Horni lasterketa buruan, eta hortxe, 15 segunduko aldearekin gutxi gora bera, Gonzalo Inguanzo 2. postuan ikusten dugu. Atzetik ere, Mario Junkerak harrapatu du Antoni Jamin, atzean utzi du, eta podiumeko postuan ikusten dugu Unicaja Gijon taldeko txirrindularia. Eta hementxe, azkeneko metroetan ditugu jada lasterketa buruan. Eta hortxe, Clement Horni, ibilbideko azken metroiek osatzen, Belgikarra, 24 urteko ziklista, gaurkoan ondo bidean Ormaiztegin garaipena lortuko duena, azken bihurgune horiek hartzen, azken metroiek osatzen, gogoratu, behin oztopoak eta gaindituta, azken metroietan sartuko dela, eta parez-pare ezkerretara bihurgune hartutakoan, helmugako arrasto izango duela. Hortxe, azken aldiz, oztopoak gainditzen, orain honetan ere, azken itzuli honetan ere, biziletatik jetxi gabe, eta jada, okerra handia, matxura handiren bate beharko luke Clement Hornik, garaipena ez lortzeko, Ormaiztegiko ziklokrosaren nazioarteko izaera berreskuratuta 53. ekitaldi honetan, maila nagusian, gizonezkoen maila nagusian, proba nagusian, garaipena lortzetik, gertu une batetik bestera
azken zuzengunean izango da eta bigarren posturako Gonzalo Inguanzo izango dugu eta hirugarren posturako ondobidean Mario Junkera, hortxe azken metroak Clement Hornirentzat. Hortxe daukagu Belgiarra, BH taldeko txirrindularia Clement Horni 24 urteko aste honetan beteko ditu 25 urte, 4 garaipen segedian eta besoak atxatuz, hortxe azkeneko metroak osatzen Clement Horni Ormaizteiko nazioarteko 53. zigorosaren garaiea. Hortxe txaloak berarentzat, bostekoak ere banatu ditu, esietan zegoen jendearentzat Gonzalo Inguanzo bigarren posturako oraintxe helmugan, Horniren denbora ordubete 2 minutu eta 18 segundo, Gonzalo Inguanzo 14 segundo gehiago behar izan ditu eta ondobidean laster irudietan agertu beharko lukeena Mario Junkera izango da hirugarren posturako, podiumeko hirugarren koska horretarako. Horari gara ikusten, Florien Gallar ere azken oztopoiek gainditzen. Eta une batetik bestera, Mario Junkera hirugarren posturako, Unicaja Gijón taldeko txirrindularia jendearen txaloak eskertuz, 50 segundora. Laugarren postuan ere, Antoni Jamin, 23 urte zazpikoen artean, lehenengo sailkatua bera, 56 segundu behar izan ditu, eta hemen veteranoa, Ismael Esteban Legazpin, Espainiko txapeldun geratu zen, elite mailan 2019an gaurkoan, oraindik ere 52 urterekin, brea banatzen, berak esaten duen bezala, non nahi gainera, minutu bat eta 4 segunduko atzerapenarekin 5. postuan, Ismael Esteban. Horari gara ikusten, helmuga zeharkatuta, lasterketako irakabazlea, bentxe leiotik perez pare ikusten dugu, Clemente Horni bera, hortxe bizikleta ikusten dugu, lokatz puntuarekin, bere taldekide Antoine Jaminekin hizketan ikusten ari gara, baina hortxe, lehen da biziko 6 postuetan, Florian Gallar 6. minutu eta 26 segundora, Hornik irabazi du, 2. Gonzalo Inguanzo, 3. Mario Junkera, Antoine Jamin 4. Ismael Esteban 5. eta Florian Gallar 6. postuan minutu eta 26 segundora. Bueno, Julen esan genezake, azken lasterketa honetan, espero genuela, Belgikatik etorritako ziklista hauek aurrean ibiltzea, eta azkenerako, nolabait ere gidoia bete dela esan genezake. Bai, gidoia bete da, baina hala ere lasterketa polita ikusi dugu, hor nola aurreneko itzulietan hirukote hori lehenengo itzulietik aurreratu den, 20 segunduko alde horrekin, bazirudien atzetik bazetorrela Mario Junkera, baina, bueno, tira, gero ez da erresa, betekara suertatzea eta betekara hori eskibatzea ez da erresa, eta, bueno, azken, minutu batera iritsi da Asturiara, hortxe, Unas Lombraina gozatuz, bera, Garribai zaldeko txirrindularea 9. postuan gurpil baten gainean, eta zalegoa pozik ikusten dugu hemen Ormaiztegin, Txalo asko entzuten ari gara, eta esan genezake jendea ere batu dela, helmuga puntu inguru horretara, eta jendeak gustora ari da. Ziklisten jardunari erantzuten, ziklistak animatzen, ziklistei txaloak jotzen, eta hortxe top 10 osatuko duen txirrindularia oraintxe helmuga zeharkatzen, Aitor Hernandez, beste veterano bat, Ormaiztegin maila aparta ematea zer den badakien ziklista. Bueno, Julen, Ismael Esteban, Aitor Hernandez, esan dugu, hauek Master 40 aritzeko lizentzia edo izien dezaketela nahi badute, baina ikusten da oraindik ere, goi mailan, egurren aritzeko daudela, ze bat 5. eta beste 10. Ormaiztegin. Niri gustatuko leitzaiake masterretan dabiltzen horiek elitetan ikustea. Hori da. Eta horren seinale hor, Erlantz Uriarte master 30 dabil, iazkoan kronometratu izan nuen lasterketa batean, eta Aitor Hernandezen denboratan ibiltzen da, Erlantz Uriarte oraindik ere, Iñaki Karrok ere... Bai, Iñaki Karrok aurkoan Kristo Maiauka, eta ziur lagu hemen aurrean ibiltzeko kapaza badirela, eta... Hala ere, lastima, ez du ikusiko, beraz, gozatu beharko dugu, David Zobin ere beste veterano bat 38 urterekin, 4. sailkatu zen Espainiko txapelketan iaz, ibilbide oso lokaztoan, eta tira, veteranoak hemen badabiltza. Ari gara, pixkanaka, elite mailako gizonezkoen lasterketa honetako sailkapena osatzen, Beñat Fernandez, 13. postuan, 4 minutu eta 7 segundora, ikusiko dugu azkenerako zenbat ziklista diren lasterketa
osatzen dutenak Unai Kueba 14 4 minutu eta 27 segundora. Eta hortxe, beraz. Eta nik uste, une batetik bestera, Urrena espada segituan, etxeko txirrindularia behar dugula helmugan. Hortxe, 16-15 postuan, esan bezala Jon Izaguirre katea puskatu du lehen lasterketan, hortxe 20 postutik atzera ikusi dugu. Esango nuke, une batean txaloak ikusten dira, jende harritu. Eta hortxe, Kofidis taldeko txirrindularia Jon Izaguirre, 15 postuan azkenegoz, 3. sailkatu zen hementxe Ormaiztegin. Oraintxe atxeden aldi denboran dabilen txirrindularia. Berriro ere bizikleta hartu eta tira. Irripare Zabalarekin helmugaratu da, gaurkoan ere, bueno, hauek urtea gogorra izaten dute eta gaurkoan etxean, beste modalitate batean zuk esan duzuna, gurpilak aldatuta, beste modu batera, beste ez dugu esango, patxararekin, zauek dortxaloa jartzen duten bakoitzean egurrean aritzen dira, baina beste pausa bat egin, eta ikusi dugu, aurpegi lasaiarekin, Irriparre Zabalarekin helmugaratu dela Jon Izaguirre, 15. postu horretan, Oian Aleman 16. postuan, jada 5 minutu eta 43 segundu lehendabizikoak helmugaratu direnetik horrek esan nahi du, pixkanaka lasterre kontrolare itxiko dutela eta askoz gehiago akaso ez direla izango helmuga zeharkatuko dutenak. Hala, ez dira asko faltako ez helmugan sartzen eta esaten zenuen ez, Jon Izaguirrek uste gozatuz eta batez ere zalegoa eri gozaraziz. Nola, hemendik helmugatik pasatzen zen bakoitzean, aurreneko baino oiu gehiago egite zieten eta tira hori eskertzekoa da profesional mailako txirrindulari hauek, errepideko txirrindulari hauek, esfortzu hori egitea, bizikleta galatu, atxeen horretari girten eta zilorosean aritzea, horrek ere erakartzen baitu jendea. Zalantzari gabe, Arkaitz Suso helmugan, Aitor Garmendi ere oraintxe helmugan, Unai de Miguel ere urbildu, Unai oso ondo zera zara telebistan, oso dotore, agertu zara irudietan, zure kamararekin. Uste kamara bila ibili dela, juiz osoan. Ziur aski, ziurrenik hala izango da. Ormaiztegiko irudiak, drone bidez hartutako irudiak, helmuga puntuan ere hortxeia da, 19 eta 20 ziklista ere egoitzoia sorentxe helmugan, Geixan Albizuk ere osatu ditu lanak, eta tira Julen, gaurkoari ere pixkanaka errematea jartzen joan beharko dugu. Goiz pasa polita egin dugu, lasterketa polita ikusi ditugu, maila ezberdinak, masterrekin hasi gara, ikusi dugu, nolabait ere, goizeko lehendabiziko ordu haietan, belainoa, zirkuitua ere zeago, zuk aipatu duzu, lokatz gehiagorekin, gero, zirkuitua lehortzen joan da, eta ikusi dugu, azken lasterketetan kasik ere bizikleta aldaketa gutxiago ikusi ditugula, oro har, lasterketa polita ikusi ditugu. Benetan lasterketa dotoreak ikusi ditugu gaurko honetan Ormaiztegin, ibilbidea ere nola joan den aldatzen lasterketa, orentxe bitu, Joseba Leon beste veterano bat ere itzulia galdu gabe 23. postuan mugaratzen, hau ere zenbat urtetan, hementxe zilorosean lehiatzen. Eta bueno, esan bezala hori, zeran belainoa, hotza, ibilbide labenkorra izan dute masterrak, hortxe lau kategoria izan ditugu master 30, 40, 50, 60koak lehiatzen, Iñaki Karru izan da atzetik aurrera lehenengoa helmugaratzen berarekin batera Miguel Santamaria hortxe eskutik helduta ikusi ditugu helmugan, benetan irudi politiak izan dira master hauek emandakoak. Gero kadeten lasterketan ere, nahiko lasterketa txukune ikusi dugu. Alejandro Diez gizonezkoetan, Alejandro Diego gizonezkoetan irabazle, Laura Solares emakumezkoetan irabazle, hortxe, Aimar Irizar eta Aitor Belokiren azken bihurguneko erorketa hori. Erorketa hori, baina alare, beste xarma bat eman dio lasterketan hor pike batean ikusten genuen, Irizarrek sekulako lasterketa egin du, lastima azkenean ezin izan duela garaipen hori lortu eta lastima ere azkeneko eroriko hori, espero dugu minik hartu ez izan behintzat. Gero ere Benjamin Ovalen proba hori favorito nagusi bezala ikusten genuen, baina bueno, izan du hortxe Raul Lópezek estu hartu. Lópezekin batera lehia bizian, ikusten gozatu dugula, gozatu guztiok. Emakumezkoetan ere Eaneiz Morixonen ibilkera ikaragarria, ze bizikleta gainean, ze postura, ze ibilkera zeugan, lehenengo unetik aurreneko postua lehiatu du, aurreneko postuan jarri da, eta berak egin du lasterketa guztia, Sara Cueto eta atzetik ere lehian ikusi ditugu.
Eta azkeneko proba hau, zer esan, ja, eguzki irten zaigu urmaiztegin, eta benetan lasterketa polita ikusi ahal izango. Anaiz Morixon bizikleta gainen ikusita ziklokrosak erraza ematen du. Horrelako ematen du bate aleginik egin gabe ari dela, bate esfortzurik gabe, baina bai, erakustaldi haundia eman du, eta azken lasterketa honetan aipatu duguna, hasiera batean aurreikusitako gidoi horretan ageri ziren, gero protagonista izan diren Clement Jorni, Gonzalo Inguanzo bera, Antoni Jamin. Gidoia bete da, lasterketa entretenitua izan da, polita izan da, alternatiba ezberdinak izan ditu, egoera ezberdinak izan ditu, eta azkenerako, Belgikarrek berretsi dute, ziklokrosaren goi mailan daudela, eta Euskal Herrian ere garaipenak lortzeko moduan direla. Hala da, eta ez Euskal Herrian bakarrik, baizik eta gogoratu, estatu mailako lasterketa izan dela gaurkoan, Gonzalo Iguanzo Espaini mailan, hor Felipe hor, eta Kevin Suarezekin batera ibiltzen den txirrindulari bat dela Mario Junkerarekin batera, esan dezakegu lau horiek oso goran daudela beste guztiekin alderatuta, eta hala ere, bi belgiar etorri, badakigu Belgikako txapelduna dela, baina elite bi mailan, bigarren maila batera bezala sailkatzen ditugu Clement Jorniren kasuan, eta hala ere, kapaza direla estatu mailako lasterketa bat hementxe irabazteko. Hortxe, Ormaiztegiko irudiekin ari gara, eta, eskertu, gaurkoan emankizun honetan zehar, gurekin YouTube bidez Akon Mediaren irudiei esker, gurekin bat egin duzuen, urero batean edo bestean bat egin duzuen guztioi, eskerrik asko, zuen iruzkinen gatik. Julen, plazer bat izan da? Berdin, goizpasa ederra egin dugu, eta hemendik aurrera, sari banaketako irudiekin utziko zaituztegu. Esan dakoa, goizpasa ederra egin dugu, Ormaiztegiko ziklokros honetan, 53. ekitaldian, aurtengoan lehen aldiz streaming bidezko emankizun honekin, datozen urteetako ekitaldietan elkarren berri izaten baldin badugu, seinale hona izango da. Julen, eskerrik asko? Mi esker bai, gogoratu Zilurroz gogoz geldituenak ere aukera gehiago izango dituela urrengo astean Zamudion, aurrerago Lezaman, Amezagan, Berlizen, Amoribetan, Gorlizen, Ataunen eta seguran lehiatuko direla Euskadiko txapelketak hementxe gertu abenduaren 28an, abenduaren 20an Ataunen lehiatuko da Zilurroza, beraz, espero zaituztego, etxean egon zaudetena pixka txamarra hori jantzi, botak eta Zilurroza benetan bertan gozatzeaz. Eskerrik asko, Akon Mediako lagunei ere eskerrik asko, gaurko emankizun zoragarri honengatik, eta esan dakoa Julenek esan duen moduan, jarraitu ziklokrosa, bada horretarako aukera eta. Arratsaldeon? Arratsaldeon guztioi. Oso gustoa, egiten. Oso gustoa. Joder, esto es que Beti dago zentzua ematen digun zerbait. Egiten dugunari zentzua ematen diona. Egin behar delako egiten duzu. Ala horretan sinesten duzulako. Hor dago alde. Sinesten duzu jasotakoa baino mundu hobea utzi behar dela. Sinesten dugun hori zegara. Sinesten dut elkartasuna, bakartasuna baino hobea dela. Elkarlana aurrera egiteko modurik onena dela.
partekatzeak aberaztu egiten gaituela. Badute etorkizunik nire herriak, zure negozioak eta gure lanak horietan sinesten ez badugu? Sinesten dut gure diruak gauzak aldatzeko ahalmena duela. Irabaziak berriro inbertitu behar direla gure gizartea hobetzeko. Badu zentsurek inplikatzeak horretan irmoki sinesten ez baduzu? Sinesten dut egunero dugula hori erakusteko aukera. 1.200.000 pertsonako taldea gara, eta sinesten dugu badela banka egiteko beste modu bat. Eta zuk, zertan sinesten duzu? Amor evita. El equipo del Papa y McDonald's pagaba. Porque está haciendo tocaravanas. Batez ere Arlando. Oidek. Eta aurrera? Jende asko aukeratu dezake. Baina corredore baten aukera balima o pasas a pro o te dedicas a la fábrica, si no te da igual Israel. Ni esatea. Hori keda segun zein esatea, baina Astea beste daukien aukera hori. Gure fabrikatan ibiltzea bat eta beste duaz den batak. Miratzei, zo martxa? Eskatu dutzen. Ni hau ikasoin eta martxan. Bai, berdin? Maiatzen batean seguro. Por la nik ez duzuten duko. Hola, Ronco. ¿Izango da? Agenda apuntado, ¿no? No, la verdad. Ahora... Hostia, podría pasar... Sí, quedando rápido. Vale, entrenado bien a mí. Por si vos han dicho a mí a la milla de caramba. En el Cristo Pérezela, donde ahí estuvimos tú y yo también. ¿Y tenés ningún taller donde estaba? ¿La misma misión? Donde Cristo Pérezela Fargata. Yo le necesito una nota, ya está, un niño más. Cambiaré. Podionera, Andoni Media, Patxizia eta Iñaki Carro mesedez, nire ondora, aldugun azkaren. Mikel Santamaria gaia. Master 40 kategorian hirugarren Andoni Media, garaikura laboral kutxako Carmele Segura emango dio. Mesedez, Andoni Media, Patxizia, Iñaki Carro, gerturatu podionera. Andoni Media, Patxizia eta Iñaki Carro, mesedez podionera. Aldugun azkarren, sariak emateko. Bigarren Patxizia, Irizarreko Aritz Elorzak emango dio garaikura. Bigarren postuan, Patxizia. Igual tiene poca batería, si falla nos avisáis y... Eta garaia Iñaki Carro, ormaizte balkatea Jonemik emango dio garaikurra. Master 50 kategorian hirugarren Iban López. Irizarreko Aritz Elorza lehendakariak emango dio garaikurra. Bigarren José Luis Rebollo,
Gipuzkoako Federazioko Abraham Oladok emango dio garaikura. Onzen, Abrahamekin korrito mentzon. Eta garaia, Andoni Jimenez eta Laboral Kutxako Karnele Segurak emango dio garaikura. Master 60 kategorian, hirugarren Roberto Camiluaga. Roberto Camiluari Ormaiztegiko Jonelik alkateak emango dio garaikura. Bigarren, Rafael Jurebaso bigarren, Laboral Kutxako Karnele Segurak emango dio garaikura. Eta garaia, Aitor Zabaleta, Txipi, Abraham Oladok, Gipuzkoako Federazioko ordezkaritzak emango dio garaikura. Kadete neskan kategorian, hirugarren Jone Delteso eta garaikura Laboral Kutxako Karmele Segurak eskainiko dio. Jone Delteso mesedez, podinera. Bigarren postuan Naiara Saez de Jauregi eta garaikura Ormaiztegiko alkatea Jone Enrikek emango dio. Eta garaia, Laura Solares, Gipuzkoako Federazioko Abraham Oladok, emango dio garaikura. Garaikura eta odolkiak, odolkiak, Ormaiztegiko odolkiak, ematen ari gara. Ormaiztegiko argintzeri eskerak. Kadete mutilien kategorian. Hirugarren, Aimar Irizar. Oñatiara, Irizar. Etxeko Aditz Elorra, Nikodio Garaika. Karnele Segura Laboral Kutxako emango dio. Bigarren, Aitor Beloki. Eta Irizarreko Aditz Elorra, Nikodio Garaika. Eta garaia, Alejandro Diego, Gipuzkoako Federazioko Abraham Oladok, Nikodio Garaika eta odolkiak. Junior. Nesken kategoria, hirugarren Maiz Saizan. Ormaiztegiko alkatea Jone Enrikek emango dio garaikura. Maiz Saizan mesedez. Bigarren, Maria Gutierrez, Laboral Kutxako Karnele Segurak emango dio garaikura. Eta garaia, Noemi Jurado. Irizarreko Aditz Elorrak emango dio garaikura. Mutilien kategorian, juvenil mailan, hirugarren Clement Boixu. Gipuzkoako Federazioko Abraham Oladok emango dio garaikura. Bigarren, Raúl López. Ormaiztegiko alkateak emango dio garaikura. Jone Enrikek. Eta Junior eta garaia, Benjamin Nobal.
Erakustaldian Irizarreko Aritz Elorza emango dio garaikura. Eta soilik ez mailan esetan, hirugarren Lea Ester. Gipuzkoako Federazioako Gargano, Montorio Garaikura, odolkian, Lea Ester. Lea Ester. Bigarren Sara Cueto. Sara Cuetori eta garaia Anaiz Morison laborantzako karraile segurak emango dugu garaikura lezo zalta txapela Anaiz Morisoni oso aztekera politik egin du eta txapela garaikura lezo zalta eta horiak animako ditu gaurko garetenetik. Sara Etxeberriarentzat. Eta elite mailan, hirugarren Mari Junquera. Gipuzkoako Federazioko Gargano Montorio Garaikura eta odolkiak Mari Junquerari. Mari Junquera, por favor, al podium. Mari Junquera. Por favor, Mari Junquera, al podium. Mario Junquera, por favor, al podium. Gonzalo Eduardo, por favor, al podium. Irizarreko Aritz Elorza emango dio garaikura. Eta odolkiak. Eta garaia Clement Jordi. Horreizteiko aipatxarea egingo dio txapela lezosa eta garaikura. Mario Junquera, por favor, al podium, Mario Junquera. Mario Junquera, por favor, al podium, Mario Junquera. Para la foto. Eta badugu beste sasibidez zirezioak urtiazkoa Manolo Ibeak antolatzen zaituen Angel Mari Elortzari Unai Garagaga antolatzen zaituen Unai Garagaga mesedez. Mario Junquera, badator, Mario. Angel Mari Elorza, berroi egiten dut antolatzen zaituen antolatzen zaituen
sari bezala jasoko du, eta bere Maria Babila ere antolakuntza osoa eta emango diogu, urtez bezez, horretik kontuko zainan ari direnaren eskera emanez. Nahi gara, antolakuntzaren etxean, Nerezentako txaboa mesez, angeletan, urtetemez, lanean, urtetemez, ikotosazioan aire egin dituen, Natalia Antonio. Bueno, urte asko olako lehenetagean zerreko bakarra da. Herriari, txerrendula dizi, eta bereziki zigorrotzaren maitatzea. Eskerrak egin diot, urte guztietan nirekin ankizantzaren antolakuntza. Baita ere, belaunaldi berriari. Gorka, Unai, eta Inguratuen gazte taldea. Gaurko ikusita, beraien etorkizuna. Eta azkenik, eskertza berezia egin nahi du. Eta horren esan zuen bera ulertuta. En 1985 entró en nuestro club una chica joven que rompió todos los moldes porque era la primera mujer que trabajaba en la junta directiva de los México que lo plantea, organizaba entonces de Ciclocross. Y estuvo 5 años trabajando como secretaria y en aquel tiempo se hicieron pruebas tan importantes como Ciclocross internacional con los mejores ciclistas del mundo, todos los campeones del mundo. Y también al año siguiente se hizo la Vuelta Ciclista de Guipúzcoa, un recorrido por Guipúzcoa y 700 participantes. Además de dedicarse al balonmano, a la montaña, a la pelota, al cicloturismo y por supuesto al ciclocross. Y para ella, un ramo de flores. Etorri zaizaren guztioi, eskerrak emanez,